Bueno, egunon, hemen gaude. Hau denantzako berria izango dan teiruteko streamingeko pro honetan. Nire eskuditara bosolari bezala, Iker Karrera, hemen zerretan korritxa zertan badakina, eta nire ezkerretara Jon Azpiroz, beste ultra korrikalari bat. Zer gozate, ondo? Oso gotxu, dena prest hasteko eta aber dena ondo joatean. Bueno, Iker, egunon? Egunon denoi. Zer mozue? Ondo. Bikaine dau, hemen itzalpen gaude oaingoz, ondo. Gaur beste alden? Gaur beste alden, bai. Dena probatu gara omen da eta gaur beste aldekoa. Hemen lasai ego? Hemen lasai. Vale. Bueno, hau astera doa. Nire erlojuan 6 minuturen faltan, korrikalariak sarreran daudeia. Aurtengoa gehien bat berritasuna izango da. 60ko kajoiak moldatuta, jendea prest. Oraingoz, temperatura bikaina, 20 gradu, baina hemendik gutxira badirudi temperatura igotzen joango dela eta horrasiko direla komeriak. Bueno, biei galdetzi zuet, Iker, Jon, nola ikuste zuen gaurko eguraldia hasteko? Oraingoz badirudi nahiko ondo dagoela, baina... Bueno, nik uste lehenengo partea freskurak initeko ondo ikusiko dela. Eguerdi aldea berotuko, baina, bueno, beste faktore bat, lasterketako, hasi que nik uste politien gola. Iker? Hau da, eune, daonak inen beharra dau. Orduan, daonak inen ondo itxeren asmatzen duenak, arek eramango, ez dau beste sekretek, ez? Baldintzak irakurtzen jakinin berdie eta horren arabera karrera egiten. Eta ez dau besteik, denantzako baldintza berdinek die. Atzea xo datozen antzako igual beroak gehiago sufrituko be, azkar datozenak lehenago sartuko hemen itzalpe hontan. Baina hoi dau, denantzako joku arau berdinek die eta hobeton asmatzen duenak, arrek eramango. Bueno, 3 minutu, gutxi gorera ateratzeko lau 5 minutu. Hemen favoritokin izan behar dugu, Iker, aurtengoan, bueno, hau irabaztea zerdan bi korrikalari, zerdan dakiten bi korrikalari, Hasan eta Ismail Razga. Jon, ondo ezautzen ditu, unagu bintzat hemen Tolosalden daula, nola ikuste juzu ebilak? Aurten ikuste zabat izango deula, handicap bat, zetik lasterketa gutxina dator jendea, eta orduan ez dakidu ze puntu, ze formatan iritsiko jen. Nik uste bi besten gainetik ikuste jeula, bai Hasan eta bai Razga. Eta atzetik hor kajoi bat 10-15 postu bilarteko oso joku polite eta ikuskizun polite ikusi dezakeon korrikalaren arten. Neskan arten, lehenengo postutan nik uste lehia oso gorra hongoala eta ber zenek kudeatzen hobetona lasterketa eta oso polite, nik uste. Bueno, Iker, zuak izu zer dan, Ismaelekin da Hasanekin lehian ibiltzea, 2016 da 18 ibiltzeko, zein ikustezu gaur, goran ibiliko ja, bila goran ibiliko ja, baina, bueno, prebizio txiki bat imarko banu, gero porra txiki bat ingo deu, iruek, nola ikustezu gaurkoa pixkat? Bueno, nik uste jonek esan duen berdine, ez dakit, bakoitzen nola datorren, ze puntutan datorren, eta gaur nola jungo zaien, eune. Bai, printzipioz, bi zenoik hola besten gainetiken azpimarratzekoak izan litezke, baina bueno, bakarren batek eman dezake sorpresa, edo eune hobea tele zaioke. Bueno, ikusin beharko dugu, ez? Hortako gaude, ikusteko, dena esalduta ongo balitzeke, alperrik eundeke hemen eta egin dezatela. Bueno, gaur eguraldia izango da zea, beste koska nagusia hemen ez, oraingoz, 20 gradu irteran, badiru 30 gradure harrapatuko itxula eguraldiak, 2017 hemen antzeko zerbait pasazan ja, orduan ere 30 gradutik gora, aldetak itxezkioz, orduko denborakin pixka gutxi gora bera atera ditu hemen, denbora batzuk, eta, bueno, urte hartako denborak, Ismail Razgak 18, irabazle izan da, Carlos Garziak 22, beste urtekin aldera duta, ordula ordeneko aldea gutxi gora bera, eguraldiak markatu zuen urte hartakoa. Gaurre antzeko ikuste zue? Bai, nik uste baiet. Lasterketa kudeatzen pixka zailegoa da, azkenen maratoi bat gradu eta temperatura gradu eta erritmoa desente gestea, eta nik uste gaina aurten jende
bildurra gehiago eukikola, lasterketa gutxi korrituta dago, nik hori rekalkatuko nuke zatek, aurten jendek dudakin ategoa. Baina nik uste daun lehiakin eta daun nivelakin behaien artean gehiago estutuko dela eta nik uste labordu territiken bera nire apustu izango litzeke bost bat jetxiko dela gaur. Iker, berdintxu? Bai, iruditzen zait baietz. Hor aurrenekoa ikusi beharko da, baina laurden aurren azpitik nik uste sartuko diela, ez? Oain bintzak horrik etxeko ondo daukea eta gero bukaerako ondo gestionatuta. Eta lauterdi jonek esaten zuna, bai, hor ibili ditzezkela iruditzen zait, bai. Bueno, gizonezko gaipatu ditu, emakumeek ezin ditu baztu, gaur 2 urte hilakeldik egon da gero, Aitzi Berribarria berriz, irtera baten ikusiko dugu. Badaki zer dan hemen ja, podium egitea, 2 aldiz ere bigarren indakoa da, aurreneko 2 urtetan, 2015an, 2016an, baina beste izen Tolosalden izenen ezagunetako bat, ez Laian Arrospide, ura izango du pixkat aurkari nagusi, neskatan nola ikustezu? Nik uste 2 neska gaipatutakoik ibiliko dela, okiko ginukela pelean, ez? Egi da 2 esperientzi haundekin datoztela, nik uste Aitziberrek esperientzi zerbait gehiago giletzake, baina gutxi kompetitu esan ez zela, azken 2 urtetan ez duelako dorsali jarri, eta alde hortatik bentaja txiki bat Laianek eukiko luke, zatik azken hilabeten lasterketa batzuk ditu, oso emaitza honakin, eta alde txiki bentaja eukiko luke, baina 20-25 kilometrotatik maratoi batea gauza asko aldatzea. Orduan, ea nola kudeatze den, behaien artean ea ze pike sortzen zaien, eta suerte bi. Bueno, goizta nahiko muitu izango dugu gaur guk hemen, 6 bat ordu jongo zaizkigu, 6 ordu tardi gutxi berara, baina Aitor helduaien esatariare ja martxan jarrita dago, korrikalariak aurkezten, behai paso batzuk emango dizkago, noiz hemen elkarrizketa batzuk sartzeko moduan izango gara, eta pixkat irterako irudi hauekin, ez? Hemen ikusten ditugu Hasan, Ismael Rasga, Aitzi Berribarria, Laian Arrospide, eta aurreneko gaixoia gutxi gara osatuta, 60 korrikalari inguru, hauek denak zenbakien arabera aterako dira, beste guztiak ja kaixoietan gutxi gara iritsi ala sartzen joango dira, dena musukoa jarrita, protokoloa zorrotz betez, eta irtera emateko prest. Oraintxe atzerako kontaketa Aitor. Oraintxe izan du sarrera irtera lasterketak, jendea bixi, korreo kaleti bera ja, Aitorri pasako dugu hitza. Ze edarra izatea momentu hau, Aste guztiko tensioak, aste guztiko gogo libratu ezin hoi, eta lehenengo minutu hau, ze liberaz izatean korrikalari bat entzego. Hau beti politia zera, Ion, Bai, momentu hau da azkenen entrenamentu asko, ordu asko zaiotegan momentu, eta adrenalina puntu hoi sensazio hoi ezin da eskribitu. Bueno, Iker, zuk azkeneko irtera orain dela ja 3 urte, ze kartze desati zu irudi hau berriro hemen egoteak edo bertati bizitzeak edo? Bueno, politie da, desberdine da, oso desberdine, horre barrunen, ez dakit, bakoitze dakarki zehoze, ez dakit zer, baina zehoze badakarki, bildurre, esperantza, dana dalagoa eta dena eman nahi du, ez? Hemen beste alde honetan oso lasai gaude, ez? Gozatu nahi dugu, politie juten da, lehia politie egoten dan, ikusleak goi nahi izaten du, ez? Eta hor barrunen dauna berriz, aldan tarteik haundinak egon, aldan lasaien ibilia izatea bilatzen du, baina... Hemen denak espeatza kondena duta, ez Iker? Bai, ez da bestek. Baina, bueno, ateratzeko momentu hoi, nik askotan bitxatu dut, ez? San Ferminetako zezenak, ez? Aurruneko aldapan gora, adarkada, galde batea bestea, hemen orduntxe izaten geha freskonak, eta hemen ukabilak batzutan atea behar izaten dira, eta... Bueno, aurteko beste berrikuntzetako bat, 2 minuturo kaixoia ja prest ditugula, beraz, San Francisco kaletikan behin ja Ernioko igora hartzen duten bitartean batzuk, beste batzuk irteran puntuatik oraintxe ateratzen ari dira, 2 minutoko irterak izango dira, eta oraingoz, dena prest, jendea zintzo,
dena musukoa jarrita, beraz, hau da, beste berrikuntzetako bat, Iker? Denatzako arraroa da, pixkat musukoarekin irtenan egotea, baino ezinbestekoa bihurtu dana, ez? Arraroa da, baina, bueno, hau da, gestionatu beharra daukeuna, txukun dijoa, oso txukun, jendea ikusten da, korrikalarik errespetatzen, eta honekin egin beharra dago, eta, bueno, ez da txarra, ez dakit, norbait pentsatu ezake, han atzen daunak desbentajakin ateatzen da, bueno, antolaketak saiatzen da gauzak txukun iten, eta, bueno, ez dut uste horra atzen dauna irabazteko baldintzatan balin badau, irabaziko du. Bai, hemen tarteak, 5-4 minutuko tarteekin ez da izua zinua, ez? Baina, Jon, imiri asko pasatzen galtzegon. Bai, bueno, imirie lagun asko ikuste horrekin ilusioa, lagun asko, ezagun asko, baina imirie, bueno, ez. Behaiek disfrutatzen zela, guk hemen behaiek ikusi disfrutatuko dugu, eta dena ondo joan dehila. Eta lehen zuek aipatutakoa, hau berriek denantzako, bai lasterkari, bai antolatzaile, bai denantzako. Eta nik gai azpimarratuko nuke, lasterkari eukitzen nahi den jarrera, laguntzaileei, antolatzaileei esku bat eman da denak bere lekun jartzen. Bueno, aurten Jon, ezberdina izan dua, lan asko itxatokatu zaigu, protokolo asko, bilera asko, ez dena ezjakintasun baten ondo daude bai, ez? Bai irudidena pixka normaltasuna bueltatzen nahi dela, zerbait ez? Irudide garraroak itxezezkigu guk ere, oke? Ba, azken aste hilabete nahiko gogorrak izan dira, zatik ikusitan nundik gato zen, dena egia esan, oin dela 2 hilabete dena egiten zeon, baina honek orain momentu hau bizitzek ikusi dago pena emez izan dula, eta gogotxu. Poz, emateu gaina ez, azkeneko urte ondan bat, irudiok jaztu intzezkidu pixkat ez, denai, eta, bueno, 3. kasoia atera da, 4. bidean, jendea zintzo Iker, Bai, bueno, gogoa dauke, jendeak gogoa dauke, eta alde hortatik ez da gaurkoa bakarrik. Uste jendeak ardura zokatzen nahi da, karrera gehiago egoten nahi bali madie, ondo in behar da, ez? Zerbait geizkiten bali da, horrek ero izpidea sortzen du, eta bar, ez? Eta adibideak pila dauzkeu, ez? Orduan, jendea txukun egiteko gogoak indau, hoi dalako modu bakarra karrera gehiago egoteko, eta egin nahi dezun hortan, seitu alizateko, ez? Orduan, nik uste jendea arduratxua da jokatzen, eta hoi da seinale onena. Bai, zalantzeko, ez? Bueno, 4. kasoia ere martxan ja, Aitorrek dena irtere eman die, azkenekoa ja. Azkeneko. Beno, 4. ez, 5. bialdu gehiago, beraz denak irtera eman da izan dute ja. Bueno, hemen busti beharra do, Jon, pixkat porra txiki bat inberko du, ez? Bueno, nik uste lehen hau nahiko busti gala, nik uste ni nire aldetiken bai ikuste ditut Razga eta Hasan. Nik uste biein arten baldintza bat ikustetela kontutan, Ernioa biein arten pikatze balima, Ernioko metabolanteko premioa asko estutzen bai biein arten, o beste norbait sartzen mazaie, gero igual norbaitek ordaindu letzake. Baina ni bustiko nitzeke Razgan alde, Hasan, eta ze esan, 4. Nizuk esango guai, Xabo bat, Zarauzti datorrena. Igor Arantzamendi ere bai, lehen hori podiuna izan dagoa Igor Arantzamendi ere bai. Igorre baita, ez dakigu ze puntutan iristea, baina beti hemen lasterketa honak egin dituna. Eta nesketan lehen aipatutako Aitziber eta Laiane, eta gero daude hor beste 2-3 oso maila berdintxukok, ez nizekena guztiko igual. Bueno, Iker, hemen aurreneko denbora kontrola, Ernioko tontorra izango da. Errekorra Hasane dauka, 2016ko, bueno, urte hartan egin zian lasterketako errekorgu egienak ez. Hasanek aipatu bezala, ordu bete, minutu bat eta 46 segundo intzitun. Gaur nola ikustezu Iker? Hor txibiliko ja, egoraldik baldintzatuko, oraingoz nahiko errespetatzen aria, baino... Oaingoz baldintza hona daude, eta batez ez zoruen baldintzak iruditzen zait bikainek egongo diela.
nik gogoan dut hortiken gora erristaka iotzea, eta denak eman da erristaka jun, ez da bat erosoa, ez? Gaur alde hortatik ez du problemaik izango, emandako guztia aprobetxatu ingo gue aldapan gora, eta nik uste horrekin azkarri joko diela, ordu beten buelta hortan, ez dakit, ez? Hor distantzi hortan minutu bate askotan asko itxendu, eta horri biliko Hasan, Razga, oain, izena ez datorkit, bilabonakoa behakin... Ugaitz hartola. Ugaitz, bai, Ugaitz azkarri joko da, horrek emango dio, beheraka pixka penalizatzen dio, baina iotzen azkarri biliko da, horri biliko da, esango nuke beste egin saiatuko dela horre ibiltzen. Bukaerarako, bueno, ez da, iruditzen zait, Razgak agian puntxu bat gehiago euki dezakela, ez dakit, baina igual goze puntxu bat gehiago euki dezakela. Hasan, Iban... Txiongo da ez? Oin hartzen ez? Bai, horri biliritekela iruditzen zait. Bueno, Iker, zu 2016 da 18 komentatu dugu, lehen hemen ateatako zehala, zenbaten aiatu zinen zu hernioa, guatzen? Ez naiz gogoratzen, datotan bidatu beharko nuke, baino, bueno, esan detena, ez, gogoratzen... Bueno, bitan bigarren nintzen nuen, beraz, nahiko aurren sartuko zinen pentsatzen, ez? Bai, nahiko aurren, baino nik bukaerako aurreatzen nun. Gogoratzen naiz hernioa 2016 laugarren hola izan itzela, gero aurreatu nituen, ez? Baina gogonde baita ere 2016 hartan lehen esan detena, ez? Erristaka jo nitzela, gaina aukeratu nituen zapatilak etzien egokinak izan egoera hartarako, enun uste hainbeste busti ongo zanik, eta, baina, bueno, herniokoa, bueno, karamelo bat da, eta karamelo bat bezala hartu behar du, baina eune bukatzeko karamelo bat baino gehiago behar izaten du, eta bukaeraino iritsi behar du. Nik uste hor joku ezberdina ematen dula hernioko horrek, agian lasterketa irabaztea ez joan lasterkarin batek presioa sortu lehike beste lasterkarikiko premioa esan bezala nahiko karameletxu da eta hor asko estutzedunak gero amaieran bai asko ordaindu dezake, zatik hor indar xautze handia dago, azkenen igoera ordu beteko igoera bat hasita seitun 4-5 orduko lasterketa baten asko kondizionatu lezake gauz bat. Bueno, guk hemen estrenadia montatu dugu, 6-7 bat orduako, 6-7 orduotan jende asko pasako hemendikan, tartean Iñaki Ratibel, oraintxe sartuko duguna, gaurko pixka prebizioa, jendea, Iñakik badaki zer dan lasterketa hau, bertatik ere bizi izan zuen, tartea joango dira Xabier Orbego Zarria, lehengo astean hemen Tolosaldeko 3 tontorretan erronka bikaina osatu zuen aizkolaria, eta besteak beste, Iñakiri emango dugu paso. Egunon, Iñaki? Bueno, inbiri pasalde bateo. Bueno, zuak izurran Iñaki hemen egotea lasterketa honetan, ez dakit zenbat urte zian ja. Etxoin, arazo bat hemen dako, Iñaki, zeakin, mikrofonekin. Orain, sartzen dugun. Orain bai, bueno, arazo txikite bat eukimen dugu, hemen dena zuzeneko aizatea Iñaki eta ez da erresa asmatzen. Bai. Hau gurtzako denantzako berria da eta aipatzen genuen, bueno, beste urtean ere ontzea demen Iñaki, urte baten proba bat egin genuen, pixuarekin, gutxi gara bera. Gauzak asko aldatu aldia, pandemiako garai honetan lasterkete begira du. Bai, nik uste bai ez. Alde batetik, ez dakit jendeak zenbaterainoko prestakuntza ikuste du. Nik uste jendeak gehiago prestatuta daula guen garai hartan baino. Nik uste berrikuntza bazala, orduan aste zala, nik uste jendea orokorrean hobeto daola prestatuta. Pandemiarekin segertatu da, nik uste jende batzuk entrenatzeko aukerak eta momentu batzutan gutxi izan dula, baina, pentsatzen dut azkeneko 3-4 hilabetetan eta bakarrik edo 2 taldetan jendeak entrenatu. Orduan alde hortatik ez dik beldur gehiagik ematen. Orokorrean, Iñaki, pandemiak kirola gelditu indu pixka bat, jende asko eri entzun diot aldiro, entrenatzeko eta balio izan diola, ez? Asko ere bai, denbora probestu dula hortarako, ez? Bueno, gauzak ondo inda, nik uste garai baten bai egia da gelditu intzula, ez zintzalako etxetik atea,
Baina bai egin zuna zen, nolabait beste entrenamentu mota bat igual pixkat astuta zegoena, ez? Korea, indar ariketa batzuk, norberaren gorputzarekin edo pesa batzukin egindako lan hori, indar lan hori, eta hori gero balio izan du, atera danen jendea, alde hortatik hobeto egotea. Eta gero, nik uste ja, ateratzen, nik uste ja eskudatikola, naiz, ez izan garai baten egiten ziren entrenamentu motak, nik uste jendeak entrenatzeko aukera bakarka eta olako kiroletan izan dula. Nik uste taldekako kirolek arazo gehiago izan dituztela individualak dianak baino. Bueno, aste honetari korrikalari batzuk egin ondo naiz, Iñaki, asko gaipatu diate, atxeden tartea, urte hontako atxedenak, ondo egin diela. Asko deskansatzeko aprobetxatu du, ez? Hainbeste lasterketa egin beharrian, hobeto entrenatu lasaiago, ez? Eta helburuak hobeto finkatuta, askosaz, helburu gutxigo daude, eta nik uste, egia dela, jendeak ez du ondo ulertzen, entrenamentuaren zati bat atxedena dela. Eta deitzen den entrenamentu invisible hori, eta hori, baino zaila da, nik ulertzen dut, eta jentzat gogorra izaten da, ohituta zaudenen astero, egunero entrenatzen daula, egun bat edo bi atxeden hartzia emateu, gorputzak ez dakit. Denbora galtze bat bezala ematen du, ez? Eta ez zaudela ezer egiten, edo suabe entrenatzea. Askotan harinago eta entrenamentu gogorrak egin gabe entrenatzea dela, eta nik askotan, nire probetan da esate, soazte beti maila batetik gora ohituta zaudetelako, gorputza, astoan bezala makillara aurtu itela, eta hor sartuta, gertatzen dena da, gero, entrenamentu orokor batean, denetatik entrenatu behar da. Eta basea ondo landu behar da, gero ondo jasatzeko, ondo rekuperatzeko. Eta holako egoerak, igual pixat bai balio izan du. Jendeak, igual behartuta. Jakin gabe askotan zer egiten nahi dian, baino, eta gero ulertzea, ematen okerrago egongo nitzala, eta ondo nahon. Eta hola gertatu zaitzen, baina askotan gertatzea, Bueno, mendilasterketan gaina, Iñaki, badao beti tendentzi bat egon duak, kirol berria dalako igualez, geroz da gehiago entrenatu, geroz da hobeto, baina ez hemen daula, ez? Bai, eta do beste mentalidad gogorra dela, aldapagora eta izatean, eta orduan hoi da entrenatu behar detena. Eta ez da ulertzen askotan basea eta fase batzutan, eta orduan hori bai planifikatuta, eta noiz egiten den, eta hoi dana kontuan hartuta, base hori landu behar dela, entrenamentu harinak, lau handiarenak, gaina kontuan hartu behar da, gero izatea la fase batzuk, ibilbidearen zati batzuk lauak direnak, eta hori ere entrenatu behar dela, eta emateu sensazioa da, beti goraka eta beti gogorra entrenatu behar dela. Eta askotan, ez dut hobetzen da, sentitzen, baina guen pasa behar goituzu, 2 hilabete, entrenatu lau egiten, nola, eta hori, buruantzako gogorra izaten da, ohitutan zaudenean, fuerte gogor entrenatzen, gero esatian, ez, guen harina eta oso entrenamentu, zure eguneko 60 entrenatu behar duzu. Hoi buruantzat ere gogorra izatea hori. Bueno, semea atera da, Iñaki, aterako da bainez, tebite lasterketan, eskualoen ibilitako aurte askotan, nola zasi da bain mendian korrikata? Bueno, biziklaketa bat dintzun, eskubaloian, gurutzatu hausizon, gero berriz bueltatu zen jokatzea, baina lan kontuangatik eta, zaruta juntzen, orduan eskubaloia ja egutzintzun, eta, komentatu nena, Tolosan ez bazu jokatzen, hemen ingurun lan inda, eta, hola, ez arautzen jokatuko, eta, hola. Eta, behak etzakoan gogo askoi, eta bere lagun mina, beti bizikletan ibilitakoa eta korrika, eta bola hasi izan, doaiak beti izan ditu korrikaiteko, eta bere garaian txikitan ere iraupeneko probetan beti aurrean eutezan, eta hola zia. Eta ite dituna da, kombinatu ite ditu bizikleta, eta lasterketak. Oso modan jarrian bat. Bai. Eta, baino ite ditu separatu bezala, ez? Alde batzutan lagun batzukin bizikletan ibiltzia, eta gero, nik uste horrekin, da hasieran ja apuntatu zatzen pandemien aurretik ateatzeko, ondo zeon, oso ondo prestatu da, eta erronka horrekin, ondo, nik uste ondo ingula, bururekin korriko gula, eta bere helburua da, 2 ordu terri, 2 ordu laurde. Horri jadaia, Bai, hori biliko ala. Gusta dago, eta nire gomendiok eta entrenamentu nire jarriziok, eta izo zein gau. Bueno, Iker, Iñaki Erratibel, hemen, aspaldiko ezaguna gurea, Iñaki Erratibel, aipatu du, bizikleta eta korrika uztartuz da bilela jendeare bai, ez, azken aldin, zu ere probatutako, zehola, azkeneko urtetan ustet, ez? Pixka bat. Azkeneko urtetan ja bizikleta batez, baina, urte batzutan bai. Baina bizikletakin baino gehiago nik onartu behar dut, hobeto nahiten zitena zen negun eski fondo eiteak, horrek ematen zitela oinarri oso ona, gero urte guztin hobeto aguantatzeko. Bizikleta karreteran ibiltzea
batez ere ez nitzekelako lasai ibiliko eta nahiko dute korrika eta batzutan oinez ibiltzeare oso Iñaki gaikatu, naz? Deskanso aktibo esaten dana, ez? Bai, a ber, distantzi motxetan, eta komila artean jarriko, distantzia hauetan ibiltzeko, igual oinez ibiltzea ez da entrenamentu berez egokina izan litekela pentsatu litekena ez, baina gure distantzitarako igande bat hartu eta goizen atea eta egun pasa bat, ordu mordoska bat, oinez lasai ibilita, bikaine da. Orduan, bueno, tamaina hartu behar, ez, dene bezala? Bai, buruei, gorputzei ez, buruei hartu behar zaio tamaina. Bizka komentatu zutena, ointzat eta beti intensidade altutan entrenatzen denen, gero lasai eta entrenamentu suabe egitea, askotan buruantzako da okerrena, jendea ez da hola mentalizatuta, hori ere entrenatu behar dela. Eta bezaten izan bezala gila da, ente beste kiroletan hartu da, base hori lantzeko, gero espezifikoki mendiko lasterketak entrenatzeko, baina basea ez bali maukazu, gero goraka jote zeanen, momentu batzutan emate gondo osoa zela, baina gero denboraldia eta hilabeteak aurrean ikusten errekuperazio ez daukazula basea gero ondo errekuperatzeko. Eta jendeak ez du lertzen, basea behar dela, ez proban zehar hori ingozulako, baizik eta denetako gorputza moldatu inberdalako. Daude moldaketa fisiologiko batzuk bakarrik oinarritzat hartzen diana, basetik hasi eta gero pixka landu behar diana. Eta gero, eta etxeare ikitzea 3. pisutiko gora, basearea behar da, eta oit berdina da. Nik behimenetan esan izan dut, nire aurreneko urtetan emaitza onak hartu nitula fresko, eta bateze baserriko lanetik gorputzek izugarrizko basea zeuken eta handik tiraka ibili nitzela, ez? Lan espezifikoik gorputzeko gimnasia eta lan espezifiko asko ezinagatiken gorputzek base oso on bat zeuken, gorputz guztie lantzen zana, indarra, kargak eta gauzek, eta aurreneko urtetan igual freskotasun horrekin oso ondo ibili nitzen, baina gero ez nulako behar bezala landu gimnasia eta base hoi, igual pixkat lesio batzuk azaltzen hasi ziren, ez? Eta hoi uste okerra hoi askotan egiten deula, oinarri hoi behar bezala ez lantzea. Gustatzen zaigu korrika ibiltzea eta menin ibiltzea, baina emaitzak nahi bali maitezu. Ondo ibiltzea eta gusto ibiltzea balima da zure helburue, bueno, bale, kitxo, ez? Berdin dizu 30garren o 150garren. Baina burrukan ibili bilatzen denean, hor ja beste zerbait da. Bai, eta alare, eta gustoko eta nahi bali batzu emaitzaik gehiegi bigiratu gabe, lesioak eta saiesteko baita ere base hori behar da. Nik ikuste ditu noiz benka lesio batzuk eta asko esatezu, zuk base bezala ze prestatu zu esan dezuna gimnasio batzuk, indara, claro, zuk base ekartzen zen duen. Ni guain, pensatzen nahi nintzen, esaten nahi zen, arrun munduan gertatzen zaiguna. Garai baten, baserritik eta etortzen ziena, ja indarra zertarako landu behartzen. Ja indarra, ja bazaken zemakiten. Arazoa dagoen, ikasleek, ingenieroak, eta holako ditugu. Eta hoi, base falta. Eta orduan, beste profil baia, askotan faltan hoi botatzen dugu. Espezifikoki landu behar ditugula, eta ordua pasa behar dela, hoiten gero bestetan arazok ez ukitzeko. Gerriko minak, eta mediko lasterketan, belauneko minak, eta holako gauzak, da muskulatura ez talako espezifikoki ondo lantzen hortarako. Zuk esan du bezala, baserritik etortzen zeanen, ja hoi landuta dago, orduan base hori hor dago. Egia da. Base hona gaina, hoi, Gizartean hori da aldatuana. Bai. Hola da. Bueno, Iñaki, hemen urte baten ingenun ikerketa txiki bat, pisuarekin daula. Gaurre bai, badirudi jendek, kilo batzuk galduko txula, gehien bat lasterketa luzean, 43ko lasterketa luzean. Eta izerrian gatik eta bakarrik izaten bale da, kilo galtzea, hoi da gutxiengoa. Bai, gaur beldura emateit, jendeak berokin da nola pasako. Nik uste jendea egia da, bakoitzan gehiago dakila, baina baita ere mentalidade asko dago, askoean behar dela, gauza asko hartu behar diala, gelak diala, ez dakiz diala, eta hori ere buru askokin egin behar da. Askotan ez gehiago hartzeagatik gorputzak ez du asimilatzen. Eta nik, prestatzen hona ez da semekin da esan dena, ezean asko, ean behar dana, jan behar desunean, eta ez da egarria, momentuetan egarria sartzen denean, eta sartuko dela, kontu zeuki behar da zer egaten den. Askotan gehiegi konzentratzen dira, baita ere, eta hemen bota behar dut, produktua saltzen duten enpresek hola saltzen dute, gehiago saltzen dutelago. Eta hoi, alemanirik ez den ditzanen, ja orduan eztabaida bat izan gendun horrekin.
Eta, karo, gertatzen da, zu edariak gehiegi konzentratzen bari bazu, ura ez da gero behar bezala xurgatzen. Oso, neaten naizea, baina benetan ez dizaizu korputzeratzen. Eta hor dago arazoa. Eta gaur kontu zeuki beharko dugu, eta nik uste izango ditugula, suston baten bat izango dugula. Bueno, Iñaki, gaur sekuestratu intzaitugu, ordu tegien gatikan, hor nabil guen. Gipuzkoako txapelketa, trainirurana gaur, ez? Bueno, hoi beste aldea da zurea ere bai, ez? Nola dago, traineren mundu ere bai? Bueno, nik uste aurten, ikusiko du, nik uste gauzak asko aldatzen da diala. Nik ez dut uste gizonesko munduan gehiegi aldatuko nik, bai ikustetena, aber nola evoluzionatzen duen nesken mundua. Eta Tolosaldeko trainerua nahiko egonkorra da, jende gaztea, ja urte bete gehiago daukate, eta pensatzen den mentalidaden aldetik, uendikan egiteke daudela, baina, izango bela. Eta ikusi beharko da nola dauden, ez? Horre ere gertatzen nahi dana asko jendea azkarregi hurbildu dela. Ez dut uste daukagunik 13, 14 nesken traineroak eukitzeko arraunlariainak. Jendea hurbiltzen da, batzuk beste kirol batzuetatik eta egin nahiko ondo daude, baina jende asko berri bezala, ez daukadu maila, ikusiko dugu evoluzioa. Eta mutiletan betikoa, talde berdinak ingoi aurren, lan aurre egiten delako, interesgarri iruditzen zait, batez ere berdintasun gehiago ikustetelako goiko mailan, eta ikusi beharko dugu, baina zaila izango, ez? Lehenengo postutik 6garrenea edo norgira ez dezake, trainerun estropadan bat, eta ikusi behar evoluzioa. Bueno, Iñaki, eskerrik asko, atzu itzen genuen, eta oandik ez dugu aztertzen, streamila bukatzeako berriro ere beste paso txiki bat egitea. Ni pensatzen bai, ez hori biliko naiz, bukaerarako berriro ikusteko, eta orduan abez ondoriak izan dian, eskerrik asko, Iñaki, beste behin. Bueno, Iker, hemen ja beste astera doa, jendea ja pilatzen ari hemen Tebit lasterketarako berriro ere bai, eta Jon Azpitoz berriro ere hemen esiriko zaigu ondoan. Bueno, Iker, Tebit, anai txikia deitzen dugu guk hemen bertakoa, baina honek ere badu bere zailtasuna, ez? Bai, politia da, ez dut inoiz zein, baina, ernioez eukitzeak, bere zea badu, baina lasterketa politia da, instantzi ona du, eta lehiatzeko neikoa bada. Neikoa maten du. Guk txiki deitzen joia Iker baino, hau txikitik. Bai, txiki handie da, bai. Neikoa bada, lehia politia ikusteko distantzie da, atera eta uzturreko joera baia jartze zaitu, eta ber, ez, oier daugeu, koetea nola ateratzen zaigun. Oraindik ez dugu aipatu, baina gaurko ikuskizun handina nik uste izango dela Oier Ariznabarretak egiten saiatzen egin nahi duna, ez? Errekorra aipatu behar dugu, hemen, hainbeste paper baitu hemen gaur, baina 2 ordu eta 8 minututan dauka Iñaki Olano 2018an osatu zuena, baina gaur Oier Ariznabarreta Durangarrak 2 ordutik jaisten saiatuko da lasterketan. Atzo aipatutakoan arabera, uste aukerik ez du hemen Iker, esprintatzen ate beharra da hemen, ez? Esprintatzen aterako da, ezagutzen deu, eta nik uste ala aterako dala, baino, lehen esan dut, zoruek lagunduko dio. Eta alde hortatik, nik uste, buelta hortan ibiliko dala, buelta hortan. Bueno, porra txiki bat ingo alde, Iker, bai edo ez? Bai. Jon, bota, bai edo ez? Nire, baiezkoa nago. Bea ikusi du aste guztin zehar, ze gogokin daun, eta baki ze klase hauken. Ze urtea markin, bera nintzun esibizioa Matxanlekon aurka, asfalton entrenatzen ze denbotan da bilen, eta sobraki erakutsi du ze kategoria hauken. Inok geistekin 2 ordutatiken, nik uste bea dela adekatuna. Bai, nik ere uste toi, ez? Bate Euskal Herrin balin bado geisteko 2 ordutikan hemen, Iker, beste mateola ikusiko zenuke Oierretaz gain? Distantzia hontan, momentu hontan ez. Ez zait iruditzen. Atzara, 2 ordutik geisteu, ez? Bai, baina, ikusi ditu, ez? Beste hainbat lekutan latzak iruditzen ziren markak hobetzen ari da jendea, eta baldintzak ematen balima die, eta iruditzen zait gaur distantzia hontan,
bero, hasita bukatu, bero. Bueno, ez dugu aztu behar, Jon, oierren bertan mendian bakarrik ez, errepidean ere, maratoian 2 ordu eta 19 minutu indakoa dela, zerbait badala, ez? Eta Espainiko triatloi txapleketan bigarren egina baitare, eta nik uste oierren maila, bai asfaltoa kontatuta, baina mendiz batez ere, mundu mailan distantzia hontan, lehenengo 10etan jarriko nukela momentu hontan, ez? Gaur nik uste faltako lukela norbait zerbait gehiago estuduko lukena denbora hobego aiteko. Baina dena ezin da eskatu. Ja, ospatu inberdego oier hemen eukitzea, disfrutatu eta gozatu. Bueno, izugarri izango zen, ez? Jon, 2 ordutik jetxiko alu. Izugarria, nik uste lasterketa uindunak eta ibilbidea ezautzeunak baloratzeko izugarria gala, ez? Kontutan eman, aigala aurreko errekorrai ia 10 minutu kentzea itzitea. Hoi asko da, distantzia hondan. Eta kontutan eman da aurreko errekorra Iñaki batek daukela inda, ez? Ez dala edozin. Orduan, nik uste hori baloratzeko gala. Ea dena ondo batatzen. Bueno, hemen ikusten dugu, irtera polita, tartean beste sorpresetako bat gaur, Iker, hor ikusten dut, irteraren eskubialdea Leire Agirrezabala. 7 urte mendia, Iker, Euskal Herrin lasterketa bat itxestula. Bueno, ongi etorri, berriz. A ber, bueno, gozatzen du. Zerbait ezatzeguna bakigu Leire zertako kapaz danez. Bai, Leire bakigu zer eman dezaken eta oierri buruz hitzein diteunak, Leireri buruz hitzein ditezkela esango nuke, kalidadei dagokionez behintzat. Baina, bueno, Leire baita ere ezagutzen deu eta gozatu dezala, ondoa pasa dezala, eman dezala daukan guztie, eta batez ondo pasatzen bali madu, bueno, urtetako Leire euki dezakegu, ez? Bueno, a ber, gaur eune txukune ateratzen zaion eta gozatzen duen. Maila sobra dauke, maila ateratzeko, a ber, pixka lasoixan barko horritzen duen. Bueno, hemen ikustea bakarrean ja poz emateu, ez? Hainbeste urte eta gero, ez? Lasterketatik pixkat, bueno, zirkontatik pixkat alden dute bilita gero, berriz, irtera baten ikustea, Jon? Nik uste bea asko alaituela, baina batez ere antolatzaile eta Tolosaldeko jendea asko poztu gehala, Leire berri torsalakin eta nun eta gure karreran ikustea, ez? Bakiu ze pasadun, eta 7 urte eta gero gure lasterketan berriz hemen eukitzea, izugarria gutzat. Bueno, segundu gutxi falta dira, irtera emateko, eta Aitor heldueien esatareren eskutan utziko dugu hemendik aurrerako irteraldi hau. Bueno, Iker, aipatutakoa, oier, ziztu bizinatea dala. Arkua pasatzeako, ia, ez dakit, 5 metro baino gehiago tartea bigarren ateratzen zion, oierrek, bueno, Nik tarte txikia aprobetxatuz, bai, aipamen berezi bat ingo nuke gustora, hainaiz fijatzen, lasterkari askon zapatillatan, eta desente hainaiz ikusten, asfaltoko zapatillakin, jendek esperantza doke lehorra gango dala, eta dato kurioso iruditzen zai, aipatzekoa. Bueno, guk hemen antolakuntza talden meteorologo bat daukagu, eta oraintxe sartu zaigu hemen estanea, esanez, 26 gradu oraintxe bertan. Ez du prebisiok asko fallatu. Ez, baina harritzen naiz, ze denbora gutxin 5 graduko koska jodun. Atera teirutekoak atera dien garaien 20 gradu hortxe justu zebilen. Ordu erdin 6 gradu jo. 6 gradu jo ditu, ordu erdin golpetik, eta salto handie da. Hola seitzen balin badue guardiako men behotu hartuko du. Eta goraka doa hau, oraintxe bertan 26,2 gradu eta 160ko ezetasuna, Iker. Bai, bueno, alde hortatik ezetasunak bera indu. Abitu dien garaien teirutekoak 180 bueltan zebilen, 160 azpitik ikusten du momentu enten, bueno, ezetasuna bera iteak, mesede alde hortatik ez, eramangarrigo ingo du beroa. Baina, bueno, askotxo, ez? Aukeran ez, Asko da.
Bueno, Jon, 26,4 gradu, hau ez da gelditzen. Kilometro kaina. Gomendio batzuk eman erkoitu, ez? Gaur ze gomeni da hemen. Bueno, nik uste jendea lasterketa irtera bate iritsi balima, hoi edenak pentsatu eta irten eta pentsatu bakarra ez, entrenatu eta aterako zala ez. Orduko hidratazioa, orduka, igual bikoitza izan litzeke, gradu kontutan emandan norbera hotxuta honatiken, eta oso garrantzitsue eta jende desentei gainetik pasatzen duna da aurreko egunetako hidratazioa. Aurreko 2-3 egunetan hidratazioa asko oso ona izan balima da, gaur asko notatu nolike lasterketan zehar. Bueno, hemen 3. irtera prest, jendea irriparrez dunak, Jon, gogoa bat zehola, karrera egiteko, lasterketak ospatzeko edo. Bai, normala da, denantzako liberazio bat nik uste dela, ez? Eta antolatzaile bezala ze postasuna jendei irrifarro ikustea, ez? Nik uste denan logro bat izan dela hau, eta zoragarria. Bueno, Aitorrek 3. sarrera ere bota du, hemen. Eta Tolosaldeko korrikalari asko, Jon, ezagun asko, gure inguruko jende asko dagoelako. Bueno, Iker, gomendio batzu bat eberko banitu, tebiterako, ze botako nuka, aurko eguna pixka kontutan hartuta, Bueno, Jonek esan duna, ez? Distantzia hau, bueno, aurretikako lanak asko baldintzatuko du. Eunen bertan guain egiten duena eta guain gestionatzen dihoazena oso garrantzitsu izango da, baina distantzia hontan aurretik daukezun hidratazioa eta aurretik daukezun energia edo janan araberakoa da neurri handi baten, ez? Hemen bertan gaur egiten duena da, egin beharko duena da pixate eutxi, daukean horri eustea, baina hidratazioa, bai, aurreko egunetakoa, batez atzo, gaur gauekoa, gauen lo gaudela ez dugu hidratatzen, baina, bueno, gaur gauekoa garrantzitsu da, goizeko aurreneko ordutakoa, eta atzoko janak, batez atzoko janeanak, esango nuke, eta gaurkoa da, horri eustea, eutxi eta horri punta ateatzea, baina aurretik gaizkin bali maituzte gaur ez du ezer konponduko. Gaur alperrik ditu ez, hemengo ahalegin guztik. Egin behar duena, aurretik ondo egin bali maitue, saiatu ez ondo hidratatzen. Gehiegi pasatu gabe, ze askotan egiten dana, ez, izugarrizko ehanka gein, sartu tripa plo, eta... Epo, bete bazpare? Bai, eta mesedeik ez du egiten. Orduan, jatekoak, ez du gauza eustea, pixka bat eustea, gaurko jatekoana, eatekoa garrantzitsua izangoa. Nik baita ere aipatuko nuke, gomendio bezala aige hidratazioa rekalkatzen, oso garrantzitsua dela, eta baita ere temperatura altuokin norberak burun objektibo bezala edukidun denbora eta iristea oso zaila dela. Orduan, beti eduki behar da beste plan bat, bai ondo regulatzeko lasterketa, zetik bai hor arriskua handia oleike gaizki pasatzeko, eta nik uste hori baita rekalkatzeko dela. Ikerrek askotan aipatzen du zulotik ateratzeko nahi hori edo behar hori, Iker, gaur asko hori burutik pasako zaie, ez? Nik ze kristo iten dut hemen erretiratzea, lanketa horiek askotan aipatu izan dituzu, gaurretik egin behar izaten diala, ez? Bai, gaur asko bilatuko behen buru eta behen gorputze zulon sartuta. Gure gehiago estutzen bali mazu, hoendik enda zulogon sartuko zea, ez? Eta arnasa hartu eta uste eta ez deula gehiegitan hori egiten, ez? Minutu bat hartu arnasa. Hemen irteran 26 gradu markatzen zitula, 7 minutu Iker, uste pasadiela. Termometro hemen daukau. Bai, baina termometroik kendu hortioken euskitan dauka. Agian, euskitan daukagulako, ez dakizati, baina honek 31 gradu ere errapatu ditu Jon. Bai, nik bai beste bat azpimarratuko nukena, orain dela 2017 bero handi izan zanen, beste arazo bat ikusteztan ahontzan. Izugarrizko humidadea lehenengo bi ordutan. Gaur gutxiago da. Eta hoi konturatzen nahi naiz, eguneko 45 markatzei du hemen, ordu nik uste hoi lasterkaren aldeko faktore bat izan lehikela beroaz gain. Orduan, oain bi urte ikusi genuen lehenengo ordueten jendea deshidratatuta galditu zela,
eta alde hortatik bintzat zerbait puntu positibo bat alde badauko alde hortatiken. Bueno, 38 minutu egia, teirute lasterketa abiatu denetikan, lehen ere aipatu dugu, Hasanek daukala errekorra, izturrez, Ernioko igoeran, Nire kalkuluen arabera, mendikuten ia lasterkari lehenengoak pasata, hombre. Pasata behar dute, ez? Irudien zeik edituko dira bainoz, baino bestela, urte hau, Iker, pandemiak eragindako urte hau, lasterketek badirudi berriro ere pixkat, arranke pixka bat, edo, hartu dutela, zer emango diote, eta zer kenduko diote lasterkete, nola ikusi duzu? Ez da egit, nik onartu erret ez detela gehiagiz eitu arrankada hontan egon dien lasterketen bilakaera. Neurri handi baten lasterketak asteak esan nahi du ja beste goera baten gaudela, gauzek bideratzen nahi dia eman, tristea da, baina poliki berreskuratzen nahi geha eta horrekin geldituko geha. Bueno, Jon, azkeneko urteo zurtzagore, orkatil horre nahiko lan eman dizule uste, ez? Orain dela gutxi ebakuntza egin berri, nola zoe gaur egun? Ondo, ez? Aurrera pausok ematen, eta alde hortatik oso pozik, ea errekuperatzen denera eta lehen mailen bueltatzeko, baina alde hortatik oso pozik. Dena ondo joan danez, oso guztua. Luze? Bai, luze orkatiakin, ia 2 urte dira, Txamonixen okertu nula orkatia eta nire kalbario hasi zala, da ezin disfrutatu mendin, ezin desahogatu, guk mendia askotan hortako ibiltze dulago daita, baina aurrera pausoko ondo dihoazte, así que gogotxu. Esperantza kondena dut ordu, ez? Bai, ze gutxiago ez, 40 urtekin bizitza aurrera digoa, eta beti erronka berrin bila, así que nire urrungo erronka bueltatzea. Asko esateu, maratoietik gorako distantzietan ibiltzeko 40 urte inguruko urte diela honak, Kilian azaldu zen arte, ara ja, denak txikitu zitu, baino ez dira urte txarrak ez, Jon? Gui nik uste 40 urtetik gora itea baino errexako izango da bere itea, lehenkoa mantentzea, berreskuratzea, nik uste nahikoa izango denukela, baina importantea ondo errekuperatu eta lasterketa eta bueltatzea. Bueno, biak, 2016 koinziditu zen hemen, lasterketa hontan, Ikerrek aurreneko urtea zuen hemen, Tolosako 3 tontorretan, bigarren amaitu zuen. Eskatuko izuet, egun hortako oroitzapen bat, Iker. Bakarra. Zuretzako arraroa, zeratik urte askotan lasterketa luzeak egin da, ez? Maratoi distantzia zenbat urte zian, zenula gorritzen, Iker, maratoi distantzia? Asko, maratoi distantzie, igual izango zen 2006. Osa, 10 urte egin zenun. Bai, uste baietz, 2006 ezkeoztiken ez dut uste ez dugu maratoi distantzia egin nunik. Bueno, bat bakarrakin gelditu beharko nuke, bukaeran, zubitik honeako metroak, metarako metroak oso politiak izan ziren jendez beteta, eta, egun hon baten bukaera izan zen, ez? Metan sartzen, nik genuen espero bigarren postu bat eiteko modun izango nitzenik, baina, ondo atera zitzaiten, ez? Jendea esan detena lehen laugarren demora gehien laugarren junitzen, baina, urterekin hori azaldu zeuna, Javi Dominguez-ere baimentzen, Jon Azpiroze baimentarten ez, lasterketa raro izan zen, zatik denak oso bizi atera ziala aipatu izan duzu urte askotan, barrutik nola bizi izan zen duzugu? Atera ziren hiru Ismail, Hasan eta izena esan duzu, izena hirugarrena bestea. Benjamet, bai. Hiruak ez dezala ino geizki hartu ez, nire esaten nuen, Afrikarrak badi joaz, tiroa bezala, eta gu gainontzeko guztik atzetio gen, ez? Ala intzuen, Ernio. Bertan uste, ugaitz ere, tarten zala, Iker? Ez. Ugaitz 2018 bai, 2017 ez dakit, baina urte hartan etzan. Hori, 2018an, oiarren atzirik abiatu zena. Bai, 2016en etzan, eta gero, lasterketa batzuri luzea egin zitzaien, Hasan okerrez palimanago gainea aurreko asten lasterketa bat egin da zetorren. Hasanena gauza kuriosa izan zen Ikerren hortan, zatik
urte hartan egintzun hemen Ernioko errekorra, ordu bete minutu eta 46 segundu, baina gero izugarrizko txakalaldiarekin 46. Postuan sartu zen. Bai. Hoxe, esan detena, aurreko asten okerrezpano beste lasterketa bat inda zetorren, eta Ernioko karameloan bila atera zan argi eta garbi, ez? Bai, nik aurreratu nion heldu haindik errozpeko joera hortan, biei, behai eta Benjamete, biei hortxe aurreratu nien, joera hortan. Zuek ultrerok, atzetik aurrera egindako lasterketa. Atzetiken aurrea, nik ikusten nun, ez, esaten zitean, eroitzen aidea, eta helduaingo abitoiamentua pasa, eta begi biztan nitxun, ez, hauek ja aldapa gora hortan hortxe jangoitut, ez? Eta ala izan zan, jasan, izugarri sufritzen izan aldapa gora hartan. Erniotik, helduaindiken pentsa, helduaindik erroizpeko joera hortan 3. zen, eta berrogei postutik gora. Neiko aintzun, eta horrek erakusten du baita ere jasanen maila nolakoa denez, ez kirol maila bakarrik buruz, neiko aintzun, metaraino iristeko, eta, berrogei garren, baina metaraino iritsi. Ez zala gutxi, Ez zala gutxi, ez? Txakalaldie izugarrie, baina, bukatzeko gai izan zen. Eta nik, oroitzapen hor ikusi izan, ez? Aserako txispa horri eusteko gai ez nitzen izan, baina, kilometro gaurrea zijoazen einen, hoi da, guk pixkat eutxi geixo eiken diegu, ez? Eta hoi da gurea, bakoitza berea, mantentzea. Bueno, Jon, zure hemen zinean, 2016-en, Iker Nantzea, pentsatzet, ez? Atzetik aurreako lasterketa, zure ultreroa izan daia orduako gutxi gara, ez? Zuk oso barruti bizitzen duen, Jon, lasterketa hau, antolakuntzako parte ere bai, urtero izaten genuen oitura, baten bat ateratzeko urte hartan zure ditokatu bizitzaizun, zu nola bizitzen duen, urte bai, Jon? Netzako berezia izan zen, bai puntu ezberdin asko batiken, ez? 15 honen hau, Katalunian ultra bat iroaz eta netorren, eta bildurra hundikin, errekuperatu nuen, ez? Azteko baita ere antolatzaile bezala, lasterketa puntun irteran dorsalakin notea, izugarri ezan, eta ze esan... Dorsalakin notea akarrik ez, goizeko 6tako hemen zinean, bastante libratu nintzen honetan. Eta beste Iker ordun mundu mailan ultratan, hiru lehenengo benetan zehon. Eta bere ondoan irtera bat eneotea gutzako zen izugarri, Eta lasterketa, lehen esan bezala, gainea, azpimarratuko nahikoe, gainea ontzan, Euskal Selezioko ultra talde guztia, baita urte hartan hemen izan genuen. Eta Ikerrek esan dunez, bezala, Ernion gora nik, rekuerdoa dauket, Ernio Zabala iristen. Beak esan duna lehenengo hiruak separatuta, Iker atzetik. Bi lasterketa ziruditen, ez? Eta irudi badauket geldituta grabatuta, Javi Dominguezen atzetik, Euskal Selezio eta beste gaientzeko favorito guztik, denak nola aterazien Ernion lasterketa bukatuko gaitu zela. Eta Ikerrei pasazitzen bezala, lasterketa gaina ondo ezautzen nun, eta azken igoeran, 6 o 7 lasterkari pasa ahal izan nuen, eta arazotxo bat dauket, hain ondo pasa nun, jenden babesa hain gertuti sentitu nun, lasterketako puntu batzuk, ez da, ez naiz gogoratu egiten. Zuk hemen helmugan ere epatu zenun, etzen nula bukatzeri nahi, Jon? Eske dauket, anekdota bat, Ibarrea iristear, 5 eta 6 postua uste eta eginela jokoan Mikel Etxeberria eta biok, eta ostegunen alkarrekin entrenatuta gentozen, eta estutea tiratzezian nire garuneko alderri batek, baina beste batek esatezian, hain ondo lasterketa, hain ondo pasata. Azken kilometroa, estutu eta gaizki rekuerdo txarrakin bukatea baino, nahiago nun gustora bukatu, disfrutatu, eta helmugako irudioi izugarri ezan. Ikerrek epatu bezala ez, hemen azkeneko metrok ez, etxeko zingura duta. Eske azkenen etxeko lasterketa da, barrutik ordu asko lan asko indakoa, eta ibilbide guztia etxeko jendez inguratuta, okezu? Izugarria, jende txirrindularikin konparaketa bat inez, turmaleten euskal afizioakin eta asko azpimarratzena, berdina sentitu arazte dizu karrera lasterketa honetan, ez? Baita Segamagin konparatzea, volumeno askoz gutxigon, baino izugarria da.
Bueno, ba hemen 50 minutu. Ernio Zabalezia pasatu izango dira. Eta azpimarratu baita ere, urte hartan jendek intzitun denbok. Etzan gaur hainako beroa izan, bai bero zan urte hartan baita, baina zeo nivela eta eontzan lasterkari kopurua lehenengo hogeietan eontzan peleangatik, jendek izugarrizko denbok intzitun. Ba, 40 barrun, ez dakit ondo denez ondo goratzen, datu behatu erko nitxeko, baina igual sartu ginen 10-15. Eta horrek erakusteu, lasterketa hontan, urte guztietan zehar, ez urte hortan megara, eukideun lasterkari nivela, bai mutil eta bai neska. Bueno, 2016a, aipatzen nahi gara. Gogoratzen dut, lehen ez dut aipatu, baina hor aurrek alden 2016en Zebrian. Miguel Ángel Zebrian. Askotan itzen duna, beata zeikan. Ni gogoratzen dut Zebrian. Bueno, 2015en, Jon igual gu batzen naiz hemen antolakuntzan, gemiltzala, Alicantetik zatorrela bat, eta jo, zein izango gotea, eta bere izena pasatzen denei, hola, eta gero, elmugan bigarren egin zuen, jasanen atzetikan, baina aspaldiko ezauna da, Miguel Ángel Zebrian. Zebrianekin nik lehiatu dut, 2005en, 2006en, Espainiko Kopan, Zegaman, eta horietan, pentsa noizkoa dan, noizti dabilen, hortxe, maila ematen, eta beti maila ematen. Hendik ere jarraitzen duena, gaina? Bai, eta gogoan dut, hoxe, lehen ez da aipatu, eta ikusten da ez, memoria pixka bat utxuneak azaltzen hasten dela, baina Ernioko joeran, bera antzan, bera nere aurretik iritsi izan. Aurretik antzan, bai, ordu. justu nere aurretiken iritsi izan, jetxierak penalizatu zion. Jesten Ernioko jetxieran, une batzu zakarra baitu, eta aurreneko puska behintzat, eta nian botan itzen, eta atzea gelditu zen, ez? Eta antxe tartea atera nion, baina Ernioko joeran Zebrian antzan, bai. Urte hartan, beste aipamen bat aldea, urte hartan lasterketa barrutik segitze deunak, partzialak nahiko buruz daudazkiu, edizio guztitako lasterkari guztietan, bat bakarra izan dua, eldoienetiken elmuga, ordu eta zazpitik iritsian lasterkari bakarra. Hoi izan da Javi Dominguez. 2016an, zergatik podiuma konpetitzena izan, eta azkeneko metrotan pasazio, eta lasterketa egin deunok, badakiu eldoien diken, elmugara ordu beten azpitik iristeko, azkar korrika egin da. Javi, amigez, ultratan ibiltzen da korrikalari da gaina. Horrexe gati baitare ez, neurri baten. Hor ikusten da ez, egikarre askotan aipatutako. Javi Dominguez gaina bada ez, aseratiken berotze eztan horietako bat da, eta distantzia gaurra joazen einen, bere maila oso ondo mantentzen duna da. Eta bukaeran, gero dauken ateratzen du, ez? Eta hemen... Eta asko dauka, gaina. Izugarri dauka, eta nik iritsi eta atzetiken Javi Dominguez, postu initzan, izugarri postu initzan, baino horrek usten du, ez? Deskuidatzen bazea, kask, belarrondokoa joko izu atzek alden, eta esango izu, epa, hemen gaudela. Adibidez, bai aipamen berezia, urte guztitako podiumak begiratzen hasiko bagina, nik uste azken tramoetan ultra lasterketatik gatozen jendeak aurrera jendea pasatzeko eta dauken gaitasunangatiken eman dizkiela emaitza honak bai mutil da bai neska. Bueno, errekorren urtea izan zen, 2016koa, komentatu dugu, Ismael Razga dauka, teiru lasterketako errekorra, 4 ordu 4 minuta 43 segundu, baina urte berean, Oianak Hortazarrek ere, 4 ordu, 50 minutu eta 6 segundu egin zituen. 17. sartu zen Oianak Hortazar sailkapen orokorrean. Eske gaina Oiana urte horietan mundu mailan beste lasterkari bezala oso nivel altuntzen baina kontutan eman behar da baita Aitziber 8 minututa bakarrik sartu zala. Orduan, maila izugarri. Bai, urte hura latza izan zen, ez? Bueno, Iker, aurki izango jaia, Ernioko azkeneko metrotan, ze aipatuko dugu Ernio hori buruz? Igoera, gero jetxera lehen aipatu dugu, arriskutsu xamarra horreneko metroak gaur lehorra izango delako. Zer aipatu dezakegu Ernio hori buruz? Bueno, gaur seguru nahunen batzutan lokatza egongo da,
jetxiera hartan Alkizaldea sartzen dien garaien hor unen batzutan lokatza izango gue, berezkoa da, han leku batzutan ude... Leku ospela. Bai, leku ospela eta ude ernioak ematen duen, ude pilatzen den lekuk die, leku batzutan lokatza izango gue, baina, bueno, esango nuke tramo txikin batzuk izango dituzte eta zapatilak zigintzeko aina, ez? Erniotik egin ibili diela esateko ere. Hanka pizka freskatzeko ere. Gaur justifikatu, inberko gaina, lokatza. Ez da, inoiz ez da justifikatu berrik. Ez, bueno, Ernio, 1000 metro. Zagari gutxi, 10 kilometrotan, 1000 metro. 1000 metro jotzen die, eta 1000 metroko ioera, ja bada, ioera, eta konstante ez, emanin behar dezu Ernio jotzeko. Hemen askotan entrenatu deunak gozatzeko iloera bate bada, gozatzen uzten dune iloera bate bada, ez? Bai zoazen ingurunean gatioken eta leku ebeak euste izulako, ez? Gozatzekoa da, Ernio. Egoera tentea, Iker, deskantzurik gabekoa. Bai, bueno, 10 kilometro, 1000 metro, ez dakit, Ernio asko eskatzen duna da, eta Ernion gehiegi betetzen danak, gero erroizpen nahiko lan izango hu. Nik aipamena nire iritziz, Erniok lasterkari perfila bediatu ezkeo, Erniotik irura, perfila, dagoizu dena bereuntza. Kontutan eman 10 kilometro diela. Baina oso engainosoa da, zergatik korrika lasterketa asko inbezu, zergatik oso gora beratxua da, eta asko nekatzen duena da, eta hankak fresko dauzkezu, jendeak azpimarratzea ditu maratoi baten, adibidez guren igoera gogorrenak, baina nik uste maratoi hontan azpimarratuko nukena da, Ernioko jetxiera 10 kilometroik, Luz egiten dianak, eta ez badazu ondo kontrolatzen, regulatzen tramoi, gero bigarren partea, ibilbideko bigarren partean, asko ordaindu dezakezu bai. Handikan, irurako zulon, gogorrenan esten dela ez, beste urtean izan dira, lasterketa bertan bera utzitako askok bertan uzten dutenak ez, imaginatze utxarekin oraindikan uzturra aurretikan gelditzen dela, beste ordubeteko igoera askorentzako, baina handikan beste berriz ere helduenea jetxi, berriz ere bai erroizpera igo, oraindikan asko gelditzen den ibilbidea dela ez. Bai, dauzke, adibidez, bigarren partean, uzturreko igoera 10 kilometro jetxiera egin ondoren, hankak nahiko ustuta jetxiera ondoren paret bat oso enpinatua, eta gero baita ere azpimarratu, helduengo jetxiera baita ere oso indar asko xahutzen dituna da. Orduan, ia 30 kilometro arrimatzen naizea, eta nik gehien bat ingurukoi azpimarratzei, eta jetxierak ondo kontrolatu, gero igoeratan asko ordaindu dezakeen gastatze indar xautzea gertatu lezaiokelako. Epatu dugu Iker, iruran nik bintzat lasterkari gehien entzundakoa da ez, iruran hasten dela lasterketa benetan teirutekoa ez. Irtera hemen izaten da Tolosa, baina lasterketan bigarren zati erditik gorakoa bintzat ez. Lasterketa Tolosan hasten da, lehia igual hasikoa iruran. Lehia esango nuke postuen bile dijoazenen lasterketa igual bai, ez? Han pixkat lehenengo kilometroik entresaka bat egin due, zein ez daun ja ikusten da. Bakoitza beren lekun jarri da ja, gutxi gora bera. Bai, eta ja badakizu zeinen kontra. Hemen irteeran asko dauzkezu, ez dakizu, zeinekin tokatuko zaizun, iruratiken aurrea ja, bai, hasten da, ez? Aurreneko mozketa, ez? Aurreneko entresaka inda. Eta ja badakizu, gutxi gora bera nun zauden, podiunerako lehian zauden, ez zauden, zeinekin, azkeneko kilometrotan, zeinekin muturka ibiltzea tokatuko zaizun, bai, lasterketa hemen hasten da, Tolosan hasten da, baina lehiara atera dienantzako, bai, han hasten dira ja gauzek bere leku hartzen eta handiken aurrea gestionatzeare igual gehiago tokatzen da. Lehen aipatu da ez, Erniokoa, jetxierak eta tramposoa da Ernioko jetxiera, hoi. Ze horre, Alkizan horre transizio bat da,
Bai, anuetan eba da, olako transizio txo bat, alkizatiken anuetako jetxiera hoi, bueno, ez da jetxiera bat. Ez da jetxiera bat, beti... Eta 10 kilometro, dia. Bai, eta beti esaten duena, ez, eta inoiz itzaita aztuko, eta uste mundu mailan ezagune dela, ez, Andraitzeko gainen, denei esaten diena, ya está, ya lo tienes, hasta meta todo... Baina ordu bete bandik elitzen da niko gutxineko, ez? Han gertatzen da, berdine gertatzen da hemen, ez, Erniotiken irurara gora bera batzuk badaude, eta indarrasko behar dan, eta indarrasko eskatzen duen tramoak daude. Eta batzutan erabat iloera dan baten edo erabat jaitsieera dan baten hartzen duzu ritmoa eta hortzoaz. Baina transizioetan ritmoa puskatze dizu eta... Mantentze hutsa ez da gutxi, ez? Ez da gutxi, eta ritmo hoik atera egiten zaizu, egiten zaitu, ez? Zure ritmo baten zoaz, jaitsieera baten, eta ritmo hortan pron bazoaz, baina bapaten ioeratxo batek puskatu indizu, ritmoa puskatu izu, eta igual bete intzaitu momentu hortan, edo... Eta burruka internoa norbera bere buruakin, ez? Oaindik logika pixkatekin indarrak badauzkezu, baina xagutzeko bildurra ere bai. Orduan da, hoi kudeatzeko burruka interno hoi baita ere askotan, oso politizetea, ez? Bueno, teirute aipatu dugu, baina tebitekoak oierre behintzat bi ordutik jetxenera lehen badu, atzo denbora batzuk eta imaginatzen hasi ginen, Jon, aipatzen genuen, ordu erdien goian behar lukela, Iker? Bai, hue ja usturre pasadu eta hue ja... Uste zu, ja pasaula? Bai, nik esango nuke baiet. Atzoko kalkuloa egiteko mintzatez, demora mugak pasatzeko hortan, ordu erdin pasata beharko lukela, ez? Ni iruditzen zai baiet, pasadula, eta ja aurrea dijoa, ez? Oain jungo da, oier ezaututa, usturretiken Belabietako gain hortan, bikaine lekue, gozatzeko behantzako aparta gaina, korrikalari, bikaine, han emateko. Eta iruditzen zait, han jungo dala, ez? Haize freskoa hartuz, pentsatzen dut goien hemen pixka eta haize movimentu badaukeu eta goien eukiko duela, eta han jungo dala iruditzen zait, bete-beten. Imaginatzen, hasi harko du, Jon? Zenbaten ordu erdin pasatzea usturre latza da. Nik, oier azpimarratzen nahi geha, irudiak ikusten nahi geha Erniokok, lehenengo iristea daude, baina lehengora segita, oierra aipatzen nahi geha. Jonek aipatu irudiak iristen ari zaizkigu, baina irudi seinale ez dela denauk espero genuena. Bitartean guk. Usturre gainean, oier, eta nik uste atzetik datorren taldea, baitare da jendea asfalton oso demora ona egin dauzkena. Bai, Aitor Regiaga, David, Jon Altuna, Gotzon, eta hauek ikusteko izangoaz goiko zelaietan ze erritmota lasterketa emango duen, ez? Bueno, oierren kalkulon arabera, goien ere 3 eta segundo gutxitara joateko asmoarekin zan. Mendian margen gutxi hau. Pentsa ezina dena, ez? Ba, pentsa lasterketa barruti bizi izan duenak guretzako pentsa ezina. Kilometro bat itea, denboitaia guretzako logro bada, así que... Bueno, irudien zain geldituko ega, aipatu bezala, ordu bete eta 3 minutu iraia, teirute lasterketa hasi zenetikan, usturre Ernio gainen hortxe behar luketeia, azkeneko metrotan iritsi ez baira, irudiak, seinalerekin arazo txiki batzu baitugula, denak moldatzen saiatuko gara bitartean. Bueno, tebite, Iker, aipatu dugu, oier beste mundu batetik datorrela ez, baina jende gehientxun arabera, 2 ordu terdi, 3 ordu terdin ibiltzeko tartea badaon lasterketa da bada. Zerbait aipatu beharko bainu, zer aipatuko genuke? Tebiten... Neusakeat eta bizkerrien... Tebiten kasun, hoxe ez, usturretik... Usturretik Belabietako gainoietan korrika egiteko asko dau, eta baita ere, tebiten kasun, erroizpetiken beherako jetxiera hoire, kilometro batzuk gelditzen dira, eta zerbait gelditzen bali mazaizu barrunen, eta nik uste, beharko zenuke, asko maliteken tramo bat da, ez? Eta, a ber,
Tebite distantzi hortan, bueno, erritmo altutan entrenatzen ohituta daun jendea izanik, bueno, jeitsiera hoik ondo gestionatu beharko lituzkete. Bueno, badirudi, Iker, irudi batzuk baitugula hemen, Ernioko igoerakoak dira, eta Ismail Razga. Ismail Razga. Ez dakiguna aurretik beste lasterkari Bueno, pasano, ez da ez? sorpresa guretzako ere, ez? Ez, gioian barrunda lasterkaria da, ez? Nik uste sorpresa handik ez dela. Bueno, ordu bete eta 4 minutu inguru azaldu da, Ernion barrena, esperotakoa, gerrez? Bai, bueno, ikusi deun irudia Ismail zan, Ernio pasatzen, ez dakiguna da bea izan da lehenengoa, momentuz datua ez daukagu, bea izan da lehenengoa, edo besteren bat, edo batzuk aurretiken zituen, baina, bueno, bera izan balima da ez da harritzekoa ere, ez da sorpresa, ez da gutxigoik ez, bueno, bat ordu bete eta 4 minutu, bueno, Korri, in behar da, Bai, korri in behar da, baina, bueno, ordu bete eta 4 minutu, igual ja horrek ematen nahi digu pista bat gestionatzen nahi diala. Ez diela bete-beten atera gestionatzen nahi diala distantzia. Nik detaile bat aipatuko nuke, orain dela urte asko, Tolosan itxezan lasterketa bat, Tolosatik Ernioa igo eta jetxi, eta aipatuko nuke lehenengo lasterkarik gutxi gora bera ordu hortan ibitze zela, denbora hortan. Ikusi horrek adierazten digu ze evoluzio da markin, bai lasterketa mundu, bai korrikalari, bai prestakuntzak, ez? Bai, igual azpimarratzeko gauz bai, izango lehek? Lasterketaren errekorra, urte askotan Fernando Etxegaraik, egizun, aipatzen zen, ez nago data zehatzik ere ez dago, baina 24 minututan jeiste mentzan. Erniotik aniker. Fernando, bikaina zen. Fernandokin lehiatzeko suerte auki deunak, Fernandoren bielak martxan jartzen ziren garaien, etzan berriketa, ez? Fernando zeuken maila izugarri zan, eta gesten gaitasuna, bai, bueno, denborak hor daude, ez? Bueno, irudiekin arazo txiki batzu baitugu, baina jendea gerturatzen ari da hemen, set honetara, eta badirudi Ernioko gainetikan Jasan, Aitxau, Bilaunatarra, eta Ismail Razga batera pasa direla, denbora hemendik gutxira izango dugu, baina, bueno, lehia hasi da. Guretzako ez, berentzako ordena jakitea garrantzitsua da. Premio polita daulago. Bai, Otxabio enpresak, Tolosako Otxabio enpresak, 3 euroko gainsari ematen du, asko horretan ateratzen direnak bai, badira, Jon, baina ez da, ere izte bakarrikan, gero, lasterketa amaitu ere egin behar da. Beste aipamen bat itxeko, 200 euroko saria dau, eta 100 euro errekorra hausten badu. Aurreko urteko 100 eurok rekorra etzan ez hautsi, zakua pilatzen dihoa, errekorra hautsiko balu, 400 euro emango lituke. Bueno, aurten ez dira izango, badiru ez dela izango ja, errekorra, baina, bueno, irudien zain gelditzen gara, badiru arazo txiki batzuk ere baditugula, baina, bueno, sailkapena eta iaber iristen zaigun, hemen ditugu, kronoakeko lagunak, haber, lehen sailkapena bintzat, ematen dizkiguten. Bueno, eguraldia, termometra barrura sartu dugu berriro, Iker, pixkat estabilizatu da, gelditu ere egin da, oraintxe bertan 24 gradu markatzen ditu, uneko 74ko ezetasunarekin. Ze kondizio di hauek, Jon, mendirako? Momentuz gozatzekoa. Nik uste lasterkari momentuz temperatura ideala dela, eta ikuspegi eta ibilbide hortan gozatzekoa. Gerora ikusiko da, baina nik uste oraingoz, igual ohitura faltakin norbaitek ordaindu dezake orain, baina nik uste orain dibintzat gozatzekoa. Bueno, bien luzatuko izue galdera, baina askotan korri ginen dezu olako beroarekin, Iker? Olakoakin eta ondigokin desentetan. Bai, bueno, hemen Euskal Herrien mailan ez, baina hemendiken kanpora bai, desentetan tokatu zaigu hau eta ondigokin korrika itea.
Baina, bueno, lehen esan deuna, ez, baldintzak goik die eta baldintzak gestionatzea tokatzen da. Eta batzutan hobeto asmatzen da, eta beste batzutan gorrik pasatzen dira. Eta beste erremiek ez dauten, lehen esan dugu, zulotiken ateatzea. Bai, bueno, nik, beroakin igual gehien sufritutako egunetako bat, gondez 2006en Alicanten Espainiko txapelketako maratoia izu inpernu bat izan zen, Filipinetan, Reunion Irlan, eta bueno, zerrenda luze xamarra dauket hortiken, ez, baina bai, batzuk bai ditut, eta hau baino desentez bero handigokoak, bai. Jon? Bai, berdin, gaina ultra lasterketatan ibiltzeganak askotan tokatu izan du zaigu eguerdiko orduetan lasterka egitea, ez? Ordun, nik bai asko entrenatzeet beroan asunto hoi, zatik nik uste ohitu gabe daun jendekiko alderaketa atera daikela hor denboratan, eta bero handiko egunetan bai intentatzeet asko entrenatzea, o fuerte entrenatzea, gero egun baten tokatu balaike olako eguraldiega, Egun bat tokatzeko, ez? Hoi da. Eta ni gogoan du lasterketa, Einmona lasterketa irabazteko 10 kilometro faltan uri gabe gatu nintzen, eguardiko ordu bitan, eta gogoan dut pistan txarko bat ikusi, bere aurren gelditu, eta pentsatu, eo busti, eo zerbait hidratatu, jakini, gero igual, tripak, kaltea handia etorri leikela, eta momentu txarrak eta zaiak. Baina, bueno, denatatik zerbait ikastea eta... Bueno, hemen irudiak gutxinaka iristen ari da, Hernioko gainekok, jendea pilatu da, espero zana zain, Jon, haure gai. Bai, eguraldi honekin hernioa gaina jendea ohitura handia du, bai ikuste iruditan distantziak eta ondo mantentzen ari diela, nik uste azpimarratzeko baita ere, eta inbiri sanoa. Bokaio bat eskutan hartuta, Inbiri sardo sanoa. trago batean ez. Bueno, eskaleta markatzen digu oraintxe bertan, Hernioko denborak, Jasan aurrena, itxure ona, bueno, aurreko errekorrari berea zen, eta atzetikan, Odei Lujanbio, bigarren Ismael Razga eta hirugarren Odei Lujanbio Goizutarra. Kan baseko Goizutarra. Beno, gaur, lehen ere aipatu dugu, gonbidatu berezi batzu baitugu, gehienetan berezienetako bat, bueno, esaten digute hemen, Aitor Heldoen lankideak, Uzturreko denborak ere baitugu. Bueno, gure prebizio fallatu egin dute pixkatikar, Oierrek, 33 minutu eta 12 segundo. Baina, bigarrengoak, 3 minutu ateratzen dizkioa Txiki Garziari. Latza dago, Iker. Bai, azteko, esaten genuna, ordu erdikoa ez, gure prebizioak ez die bete, igual, ez dakit, bukaerako gordetzen nahiko da. Igual bukaerako albiste hona izan leike beretzako batez ere. Bai, igual bukaerako minutu horiek behar ditu. 33 minutu. Gu aiga esaten ordu erdin azpidi ez duela sartu, baina 33 minutu naber zein dan, ez? Eiteko gai dana. Hoi azpimarratu nahi nun. Uzturrea igoera gu bezalako lasterkari batek 50 minutu, 55 minutu buelta hortan ibiltze gala. Jendea jakin dezan, ze referentzi, ze nivel mailan itziten egan. Bueno, nik zuen baimenakin, hemen beste aulkitxo bat ere jarrikoet, oraingo gonbidatu berezi hau jasotzeko, beraz, Aitorrek aulkitxo bat ekarriko dugu, gerturatuko digunea, eta gure, denbora zehatzak baditugu, hemen Hernioko kontrolgunean, 8 kilometro osatzen duena, eta Jasan Aitxau aurrena, Ismael Razga bigarren, eta Odei Lujanbio Goizutarra hirugarren. Atzetik, lehen 5 bakarrik sartu dira, Hernioko gaina 5 korrikalari bakarrik gara dute, eta 4. postuan Josu Galvez eta 5. Inigo Arantzamendi Bizkaitarra. Beno, gonbidatuari beste aulkitxo bat gu tarte pixkatengo du hemen, Iker. Eta lehen ere aipatu dugu, zein hemen jende bitxia pasako zaigula gaurkoan hemendikan, Iker, baina hemen daukagu, zain daukago ja,
Bueno, ez da jozte urruitira joan, zuek zerbait galdetu izango dizueta, Bueno, aipatu dugu. Nik bai azpimarratuko nuke, bai Oierren 33 minutuko denbora hori, eta bigarrengoak 3 minutu kendizkio, baina eske bigarrengoak baita indun denbora, ez? Hankamotza ez da, Txiki Garcia. Ikusita berak orain gainean hartu dezaken abiadura, nik uste bere denbora bai izugarri ala. Bueno, Denera aipatu dugu, baina gaur gonbidatu bereziz osatuko dugu, streaming hau, 6 ordu terdiko streaming luze hau. Hemen txetorri zaigu gizon puskau, gutxio gotu dana, azkeneko astean pixka jetxiana, Bueno, mikrofona pasatzen da joango gera, baina gurekin dago hemen Xabier Orbegozo, Arria bosgarrenak. Denera aipatu dugu, baina orain dela astebete, ordu hontan, Xabier ere hemen zabilen, Ernion Barrena, hemen ibiliko zen, aipatuko dugu, egin osatu nahi zuen erronka bintzat, Ibarrako plazan 10 kiloko barrizarrari 10 jasoaldi, teiruteko ibilbide oso osatu, eta amaitzeko 10 kanerdiko. Horiena 6 orduan azpitik, Xabier, egun hona urruna. Nola zaude gaur egun? Bueno, aurreko hastia baina hobeto nago hor, oain hain ez ikusten, goizien egitegoen jarriet, zuen zea eta bai, horre, bueno, beste ritmo batzu baina Ernioko subida hori gogorraitea, eta bueno, hor jungoiek eginagoain eta rekorrido gogorra, nahi gogorra intzeten mitzat, eta horrek aparte kilometrok pila die baita, eta gu bezalako batentzako, oso gogorra bai. Bueno, Xabi, guri dagokionez, lasterketa, hor aldaketa txiki bat izan zen duzuk, lehenko astera egingo aldera duta, hemen aldezarreko kilometro hau, luzez pasazenun, baina denbora 5 ordu eta 22 minutu izan ote zian, ofizialak ez dakit dira, baina gaur zenbate jaitsiko dute, 5:22-tikan. Ba, jaitsiko dute, neria, baina dezentegi ibiltzeina gertengo ziren gaur, baina, bueno, nire mailan, nire kualidade ikusitza eta nire zea ikusitza, bueno, denboa politien genula irutizat, aurreneko harri horrek mejora hondik ez du ditzen, horrek ez da ezerre baino horrek asan diteu, eta bai, hoxi burun boi da gazu baita, da, bueno, horrek mejora hondik ez, eta gero buruna azkeneko 10 eurrik ebazkatzu, baina, bueno, nik pentsautako denboa gutxura bera ibili ginen, bai. Bueno, zailena, Xabi, guk lasterketa jarraitzeko aukera izan genuen, Alkizan egon ginen, gero irurara jetxe ginen, gaur markatzen du uneko 75 ezetasuna, nik uste lehenko igandean desente gehiago gare bazala, ze izan zanetan zailena? Zailena, bueno, Ernio ondo jo ginen, ordu eta 5 minutu nortxe jo ginen, kontrolatuz pixkat, ean ez, oso humedade asko zion, lainu zion, baina gorputzak eskau ite zuen eharila, da ean ez ginen, gero esan berrago, asa-aseratik bi mendin asko biltzen jendiak ibili naiz, da hoi pixkat gehiatzen zen, ni oso nobatua naiz hemen, mendi buelta batzuk eta bai, baina ez, ritmo duetan zaguetan ez, da hoiek gehiatzen ziren, da eateko, eta bueno, hor junginean pixkatean ez, gero Alkiza, ez du ematen, baina Ernio puntatik Alkiza irurako zulo eta luze ite da hori. Orain txepatu erre du, Xabi, jetxera luzea dela, 10 kilometroka. Bai, hori bukatzeztana da, gero gozatzeko lekuik ez da bate, dana harri suelto, zera beti pauso txarra, beti txorkatia belauna behartuta, eta hori luze itea, baina, bueno, irura bastante ondo jaun nintzen, ondo, nire sensazio honak da jaun nintzen, da gero zubinean gora, ibaitzen zen gora, korta nahiak esatezien, ostia, korrik egihu eta sinale honak, eta ondo, bastante, zera, oain, gero angora habituta eguan, Uzturreko aldapa hori da, kriminala hori, hor 2 kilometro daude, leku gutxitiako bezalako, oso gogorra ite pinuriko zuzen zehaua, oso gogorra intzeten da, han ez esateatik korta pixkat errimo bajatzeko, behartu inditzen, segita, bastante azkarri jo genuen, baina gehiagi behartuta, eta gainea bastante izurrauta jau nintzen bai, bastante izurrauta, da buelta emango nion dudakin. Baina,
Bueno, gero aipatu zenuen Xabizuk momentuiko okerrena pasatzen ula, ez? Bai, usture gaina jau ginean, han oso behartu da jau nintzen, da oandik kilometro pile falta, da. Gero, bi nahietako batek esan zian, ean inberranekala, ja desideratuta nintzela, eta ean da, ez zian asko eskatzen gorputza, baina saiatu nintzen goz kontrare jaten da, handik ja, gaina harrapatu ninean, bastante vuelta eman nion horre zelaio egiten da bastante eman nion vuelta, eta bueno, gero ja, heldu egina, bastante oso jau ginen. Gero handik gora haitu ginean, inoiz ez zautzen dituen muskulok eta danak gora asizizia ziren, da horko meri izin ziren, eta masajeatu zea egin, da ioera gogorra itzegun, bai. Nik oso gertutik jarraitu nuen, Xabi, nahiko, izurra dut aliatu zinean bera, baina gilditxure zinean, goraino? Ez, alta bezala gogun ginen gora, pausoro, abertze hilo gozaten oain pentsatzen, baina, bueno, hilo ginen nola bala, barruk bastante ondo nezkan, da muskularmente ja oso gaztigautan, baina, pentsatzen duen gora jatzen baitzen gero bera nola goala jaitsiko ginela, eta hoxe, gora jau ginen, da handi gero ja bera, bastante, hortxe gozatuko ginen bizkat, haintxe bera, bai. Bueno, hemen beste bi gonbidature baitu, guk Xabier, Jon Azpiroz da Iker Karrera. Oke zehoze galdetzeko izango beba, A ber, Jon, zer hori botatzen? Ni aurreneko zorion du. Apustu erronka botazunen, nik oso urruti ikusten nun denboietan sartzea, baina ikusten nun azken aldia gizona nola zebilen eta esaten nun, ostras, ea iristean, nik apustu txiki batzuk ine banitun, eta izugarria induna, ez da lasterketa ja, aurretik egintzuna, baina nik uste mentalkiri baita oso garrantzitsu dela, lasterketa ondoren, aizkoran beste ordu erdi bateko saio gogorra, okezula, hoi kudeatzen, fizikoki baizik, bestelare, nahiko zai, Nik aldetoko niogena, gaur kondizio ezberdina die, baina hidratazio asuntua aurretik planeatuta zehon zerbait, ez, gelatatik asko tirazun, zergaitik korrikako eta muskulatura, eta aizkoran behar duen muskulatura oso ezberdina da. Eta lanketa hori aurretik aztertuta zoken, o? Bai, proba asko egin esan berba, baina arazoi gaundina prepazio honetan, esan berba hau esan duenean, lau eta malau kilo lan itzala, pentatoria pasa ondoren da bastante haundian egon, orduan, da ofizio diferente jaiege eta pentsatzen duen pixu galdu berra zegoela derri hor oiteko, da hasi ginen, dieta txiki bat iken, da mendia asko biltzen, noski. 80 kilometro hor egin iruta mar, hastian zehar, karreteran asko, pixka kilo galtzeko, da hor gero... Asko da, ez? Asko. Aldaketa hondi, Bai, kristona, aldaketia. Da, lehen doi bilikan, honik horrika eta pixkat, baina, bueno, 20 kilometro, zea plazan eginean egon, baina, holako, hau diferentia da, muskularki eta, hau, enun uste horten gorra zanik, maratoi bat mendian. Da, esan desunen galdera, proba asko egin, tripatatik egitu arazo egon dinak, ez zian gel batzuk... Azkeneko astetan aldatu nio, bai. Hiru aste falta ziela mediku batena jointzan esan nion, nola ez zian gorputzak hartzen, gelik eta bar da beste eta hor problema latzan detekala, da glutenak kentzeko esan zian, da glutenak kendu eta bastante asentau ziren barruak eta hobeto, bai. Eta aseran jute ginen geltsua be batzuk hartzen, azpare, aber nola, ernioa bitarten, gero erniotik bera alkizaino behintzat, hidratazio eta geltsua bek. Gero bukaeran, ja, non ikuste manitzen, gelak asimilatzeko tripa gondo nezkoela, ja, sartzen ginen kafeinanak eta bar, da orduko ez dakiz zemate hidrato, eta horri bilizan bat kalkulatzen zemate bernuan, zemate ean bernuan, da hori dana papelian eskeru jauntzen. Gero egun bertan danak hor... Ez da genik, ze bete genuen zer ez genuen. Bai, azpimarratu ze garrantzitsu edan, nutrizio asuntoa, holako erronka bateako, edo gaur bezalako maratoi bateako, ez? Bai. Entrenamentutan faio eman genuen entrenamentu bakarrak tripatatik izin ziren. Eta alimentazioan arabera. Guk alkizan bat... Bai. Alkizan behin gehatu nintzen, tripatatik diarreak eta zeak eta hortxe nuzte sufritu duela egina. Alkizak 5-6 orduko esfuerzo baten
hidratatu berrao, jan berrao, eta hor gorputza asimilatze guano ez, hor oso importantia doi, baina azkenago behintzat nola bala aiatu ginean, gorputza gel horiek asimilatzea eta horri eskerrak bestela ez genuen ningo. Bai? Bueno, Iker, nik astartzen Ikerri bialdu nion bezu bat eta berze iruditzeion Xabier egintzun denbora eta naiz batzen oso ondo esan zuen, baina kriston denbora iruzia izun Ikerri, zuri bai, eta gehien bat bere kirola eztan kirol baten intzun denboran gatikan, ez, Iker? Bai, bueno, hasteko eta behin zorionak, ze okerrez palemana jartze unairi erantzuten niona izan, ez? Denbora ona, txarra, bueno, horren ingurun iritzi eskatzen ziten eta nik esan niona izan zen, ni ez naizela gai 100 kiloko harri altxa eta gero aizkoak azo horiek emateko, ez? Eta orduan bakoitzak bere lanen jarritako garaien ematen du honena, ez? Eta handiken ateatako garaien nahiko lan izaten dugu, eta ni ez naiz gai harri puska hori jaso edo enborroik mozteko, orduan denbora hori izugarri iruditzen zaiz, gorputze hain lan diferentetarako prestatzea eta rendimentu on bat ematea denetan oso zaila da. Gero dena ondo ateatzea ere, bai? Eta bueno, gero ondo prestatzea zaile, eta gero egun etorri eta denetan ondo ateatzea gauzek hoi kasik ezinezkoa da, beti nunbaite koska bat aterako zaizula, pentsatu errezu, gutxina esperozun lekun aterako zaizu koska, ez? Baina, orduan, balorea ematen diot horri, hiru lan desberdinetan, eta denbora hoi, distantziontan denbora hoi ateratzea, pixkat ibili ganak badakigu, eta bueno, korri inin behar da, eta ibili behar da, hoi ateratzeko, ez? Orduan, bueno, nik bintzat merituik ondina horri ematen diote, ni ez naiz gai, hoi egiteko. Bostorduan azpetik enkorri gaingo, ez? Baina beste lan hoi egiteko gai ez naiz, orduan, jendeak igual ez dauke probatu, hiruetako ezer probatu ez du nahi, igual hiruetako zaio, ez dakit, ez? Ezer ez. Baina hiruetako edozein probatu duenak usteet gai izan behar. Plaza jarri behar dela, ez? Bai. Bueno, Iker, atzo Xabier, atzo korrikalari batzukin da aipatzen unik hemen, ez? Dortxala banaketan da hoi. Aber ze denbora inbertzuen da, nik botatzen nien, ez? Karo, oan ja 5:20 baino gutxiko itxeunak, ez? Eta gehienak esaten zuen, oan lan eharra jarri juzula, Xabi, ez? Bueno, izu horre, bagoitza bere meta inetorriko honea, eta bostetik jaitsiko eginak mordu izango eta lauta erditik gane bai, eta bueno, hau bagoitzak aldu nahi inbertitzeu hemen, da bost da hauei Iker esan du bezala, segundundik hartzen den izenleke marka ona, o marka normala, ez? Nik, laro eta 5 kilo egin 43 kilometro iteko, ni uste guztiak egatu nintzen, nire lana egin, horti bera ibiltzeko ja harindu berra, da gehiago hendikan, da... Zuk harintzeko asko etzen du, Xabier, Bueno, hondikan gerritik gora oso handia, no? Da harriak jasotzeko berdu baita, eta komeri izan ditu baita harriak jasotzeko, nahondeke 100 kiloko harrik eskatze bai du bere zaparraia, eta horre izan ditu problema. Baita 80 kiloa jaitxik ebili nintzen, harino ebili nintzen mendin, oain baino gero harrik jaso ezin nuen, da hor pixe gero 3 kilo hartu ginen, da badu bere, bai, 1 kiloko harri ez da ezerre, baina bada, harri gasutzaile hor dabila matetzako ez da ezerre, baina inoiz harri heldu ez du dantzako, bere karga bada, eta... Bueno, Xabi, hemen beste ronkaia izangoa, karreran ateatzea? Datorren urten no, hemen dorsala gordeta izango, deu, zutzako? Oain nik segitzeko, bezke motxo egiten da hoi, kilometro, bueno, askoz harino ematen da, baina luze hoi hor ikera gare sufri borra, aurretik, gehiena, hor zapatu jaiero 50-40 kilometro iteko, hor asko sufri borra, eta nik dakaten motxila hau ematen mendizarroietan ondik eta karga astu nagoa, eta ez ikusiko dugu, motxo hortan agaso, Bueno, Xabi, aipatu zenun, lasterketa gauta gero, zure erronka gauta gero, ez? 5 kilo terdire galdu gotezen ditun, bueno, 6 orduko lanen. Gaur 5 kilo terdiez, baina 3 gora galdutako asko izango hemen, ez? Bai, gaur joan beruekin da, ez da reala izeten pixu galdera hoi, baina
nik 85ekin agertzen nintzen, da kapritxo hoxo egite pixatzeko eta gero 39ekin torri nintzen etxea, eta kilo asko galduta, bai, eta azkenian aizkoran ez nuen izerdik atera egin, ja hortain hor sekautan egon, ez nuen izerdik atera egin, baina gaur galduko jo bai kilo batzuk, bai, seguro. Bueno, Xabi, a ber, Ikerrek zerbait galdetu nahi bali, bueno, a ber. Galdera, nire esperientzitioak egin galdetuko dio kuriosidadez. Handi 200 eta bisatu zinen? Astelena, aste artea? Bai. Egunero pixatzen dago, izizega, eta nire pixu normaletik beheran itxok, bai. Ezin jartu kiloikoan, eizete gorre, guan laro eta 2 kilo gaur egoizian, da janda hain hauiten, baina gorputza guan dikan etzeak, hartzen kiloikan. Gero igual hartzen hasen zinean mordo bat hartuko, baina guan behintzat estangatu hain bai. Nik pixua zema galdu nun galdetzen zitean garaien, egunen bertakoa baina 200 eta. Lagoa ez, beti ez. 200 eta pixkat gorputze bere honea torritako garaien, aber nun gelditu zan, Pare bat kilo behintzate, bai, hortxe, pare bat kilo. Bueno, ustetik erronek iganden geho bertan kroketa mordoa janda eta ibili zala eta orduan gaueako paren bat igual rekuperatuta Xabier, Bai, orduan ez da izaten gozea hondigola egun hortan bertan, baina ja, aste honetan berdin dizki, bai. Hortan ez dibasko fallatzen, Xabier? Ez, baian jarrizkeo, hortzega fallo ikan. Bueno, eta erretiroa ja nola geha, Xabi, udara nola dator pixkat, esibizion batzu baldi atarteko? Bai, esibiziok ongo txu, baina pixkat gorputzak eta buruak pixkat deskanso eskatzezeak eta pixkat aurtengo behintzat pixkat deskansotik ahongo nauk. Esibizio egiteko hor gazte pilazetu atzetik eta hori egingo izkie, Bueno, Xabi, bani uste lekun berriaz bazala, ez? Ez zure sekuestratu zaitu hemen, ordula orden bateako, baina zertaz baz? Lekun berrin gaur horre, gaiz, saio bat, errekilo saio bat, eta bai, horre, ikusteko asmoen dinauk, bai. Mendiko ere ikusiko nien guztua, baina hori tokodek eta igual handi bueltan bukaeran dize gutxuk eta hortxe. Handik ez dugu asmatu bilekutan leku berdin, momentu berdin, naute mintzat, Ez gu, handi egin gaina hortako eta nabarmenak, Bueno, Xabier, a ber, zuei mikrofonetik eta gaztueik, Lekun berria segun nondik egin juten dan, erintzen, helduaineko pasaera hortan, tebitekoak ikusteko, aukera hori oaindik egin igual izango du, bakarra bat agurtzeko. Bueno, Jon, zerbait bukatzeko ja? Bai, nik aipatu Lekunberriko evento hori zuzenen jarraitu izan dut aurreko eliminatarioetakoa, eta azpimarratu, hemendik aurra Harria plazan ikustu den gazteoik, gaur lehiatuko jen gazteoik, imandun esibiziokin beste aurpegi batekin behatuko gila ez, eta referentea bezala hartu dezaketela, ea norbait animatzean, beha jarri duen erronka eta denbo gauzteko ez, nik uste gazte on eta fuerte, kirolari fuerte datuztela, eta gu zai gelditzeka, norbait gehiago animatzean. Bai, politia izan guke, nila honduko nintxoke, sinale hona izan guke, gure deporte txiki hauetan animako balitzolako bat ikia. Bai, eta horre indadazkaten markatxo horiek, etorriko balit, ni preste honduko launtzeko, zai izan guek, horre asko sufuri baratzeok. Lan handi diala, Xabi ez? Lan handi dugu, bai, ikeragarrik. Gaina gu, esan den da, prepatzen egin mendi buelta bat eta bai, usturra buelta bat ez da, baina diferentiatek. Ni abarruna korta nahi egin hasi nintzanean, eman etxon, mendira jotze egin da... Haze bi erbi aukeratu joena, Bai, muti honak, bai. Da, gora hi betze egin da, gu oitxura honda, 5 minutu egon da, zea eta, zertan? Ez zela eskantzuik, Oitxu, da, dana, benga eta, ostia, mendi buelta diferentetu goiek, beti benga, da, zelai txiki baldima, han korrika eta, han beho zea eta, hemen korrika hongo aituk eta, dana behartuta. Gu bezala petxu pixka dikia jote ginen mendira diferente jote ginen, pixka jo bai, baina, gero deskansa hori bai, eta zea eta hoi ritmo diferente juk, kompetiziko ritmo hori. Bai, alaik. Bueno, Xabier, eskerrik asko, guri hemen harrera pixka ditxatik eta ordulera eta guan deskansatu pixka ordun, Ez du deskartatzen, berriz hemen ikustea o plazetan ikustea eta. Bai, ikusiko jo, gorputzaz eskatze guan da buruak ze haintze egiten da ikusiko jo, hankai sartu gabe bintzat, da ikusiko jo, horre demori izango testigo, Oso ondo, bueno, hemen txeia Xabier agurtuko dugu, eta hernioko irudik, irudi pixkat hobeago ja iristen egiela, irudi hobeagoak, eta hemen jarraitzen dugu, korrikaria bat atoz,
hau Ernioko gaina hortan, bueno, Orantxe ordu bete eta 34 minutu, barne ja. linea batetiken, esan diate, oin dela 4 minutu, oier, bueno, oin dela 5-6 minutu, pasala ja, Belabeto kruzetik, ia ikusi ere ez duela egin. Xabi, hoi, beste hemen ez, bat ateek hemen gaur, 2 ordutik jistea, teibiten, korrin beharra zeholatze, 2 ordutik jisteko. Hor bildurgarri, 2 ordutik egiteko ordu bete 12 minutu, 12 kilometro emizkik eta ostia, hoi, ja, karreteran, postaikek eta esanik ez, horre, azkar junberratzeu, 2 ordu miteko, 3 ordu nezte txarrata, Asko firmatuko genukena, Bueno, hemen txirudi batzu ikusten, Odei Lujambio Goizuetarra, badala, Alkizako bidean, Alkizara iristen, bai badela hori dela, Bueno, eta hemen txagurtuko du, Xabier, utziko dugu, sekuestratzetik handa, Bueno, eskerrik asko, Xabier. Bueno, hemen Alkizako irudik, Iker. Bai. Alkizako plazara iristen, oraintxe bertan Odei Lujambio Goizuetarra. Suposatzen dugu. Ilora horrek pikatu egiten du goraka, berak azatoz, eta baten txontxorro hortara ere ioin behar da, hormigoia gainea zatoz mendiko, bueno, lurreko tramo batetioken, geho golpetiken hormigoia zapaltzea hankai etzaile bate gustatzen, baina, bueno, politxe da, Ernioko oidena pasa, Alkiza, zerbait hartu, bizkate freskatu, eta aurre egiteko. Bueno, Iker, irudiek ez pau asko engainatzen, 3. postuan zijoan, Odei Lujambio, aurretikan izango ditu Hasana Itxau eta Ismael Razgare bai. Hemen dauzkagu denborak, bueno, 3. Odeien denbora erik ez daukagu. Eta inigo. Baina... Bale, hemen pasa izkigu Aitor Hildoienek denborak. Eta lehen aipatutako Odei Lujambio hemen doa, ja, 3. bidean, eta gailurrean, ordu bete, 6 minutu eta 58 segundo markatu ditu Odei Lujanbiok. Hasanen gandik 2 minutu terdira, eta Ismael Razgaren gandik 2 minutu terdira ere bai. Bueno, erritmo honean dijoa Iker, ez? Bai, korriteko leku bikaine, gozatzeko, inguruek laguntzen dio, bistak laguntzen du, ritmo politian dijoa, oso ritmo honen dijoa. Bueno, oandiken ondo, gorputza ematen nahi da, eskatzen zaiona ematen nahi da, eta ondo. Bueno, txukun ari da horten, Odei. Iker, zuk pixkat zautzaldezu? Ez gehiegi jarraitu, baina, bueno, bai, txukun ikusten da, txukun dabil. Bueno, gaur maila hortan eoteko, aurretik ondo bileta egon bardu, nahi eta nahi ez, hemen berriz goraka, tatxuelatxo horiek, erritmoa hauste dizuen horietakoak. Odeien bai azpimarratu azken 2 hilabetetan, 25 kilometro bitarteko lasterketan eman du maila, gaur ea nola aguantatze duen maratoi bateko distantzian, ez? Iruditzait oso azkarratea dira, ingurun ez dakit norbait dauken, ez? Baina igual presio horrekin ea aguantatze duen. Eta, baditugu, emakumeen denborak ere bai, Uzturreko gainean, Aitziber Ibarbia, lehen postuan, izugarrizko egoera eginda, gainera, jontzegu, ordu bete eta 25 minututan sartu zaigu, Aitziber Ibarbia, eta 2. postuan lehen aipatu dugun, Laiane Arrospide, ordu bete eta 28 minutuan. Beraz, ez dira, denbora txarrak ez, Jon? Denbora oso onak, eta ni ustek ioian barrun sartze dien 2 lasterkarik lehenengo postutan, ez? Ea atzetiken norbaitek istutzeko gai dian, eta a ber. Zer ditu Iker, demorak? Demorak oso onak, eta bien artean lehia dau. Lehia bete-betea, ez? Tarte handirik ez dau, bien artean, eta lasterketa dau, ez? Kontutan hartzeko lehia izango da, ez? Gertu-gertutik seitzekoa eta ikustekoa. Ezin dute atzekoak ezin du etxi, aurrekoak ezin du relajatu, bete-beten daukate. Bueno, Aitziber Ibarbian eri sorpresa pixka sortu dit, lehen postuan. 2 urte geldik egon da gero. Bueno, ez, bai, sasoia rekuperatzen ari dela? Aitziber Ibarbiak nik uste dauken gauza bat azpimarratzekoa, esperientzie eta bere lasterketak kudeatzeko gaitasune, ez? Urte askotan erakutsi diu
gutxitan faiatze dula, eman behar dunen gutxitan faiatze dula, eta gaurko situazio honekin berdina erakuste du, ez? Bai izan... Bueno, Iker, hementxe ditugu, Ernioko gaineko denborak, ofizialak, hasiera baten, jasan nahi txau, ordu bete 4 minutu 29 segundu, jarraian, urrenez urren Ismael Razga, ordu bete 4 minutu eta 30 segundu, eta handikan 2 minutu eta erdira, Odeilu Janbio, goizuetarra aipatu bezala ez, ordu bete 6 minutu eta 58 segundu. Zesatin dizu, Iker, denbora hauek? Bueno, denborak onak die, denborak oso onak die, ez esango deu, denborak izugarrizkoak die, ez, A ber, mendiken aurrea nola egiten dute, baina, bueno, jetxiera gaur baldintza onak egongo ziren, eta jetxiera pixkate relajatu almadio, lasai komila tarten, lasaiago egiteko modu izango zuen, ez ziren erristaka, harri gainetan erristaka ibiltzeko bildurrik eta gabe, eta oire asko da, ez? Eta, bueno, hor da, ez? Bueno, biek... Jasan eta Razga, bueno, hortxe dau, ez? Bien artean hasieran esan deuna. Aurre ikusitakoa betetzen nahi da, ez? Bai, neurri handi baten bai, hor daude, bien artean dau burruka nagusina, ea inork ez du, bien artean ez du inorke pintxatzen eta bukaera arte lehia mantentzen dan, ez? Eta atzekoak, esango nuke atzekoak egon litezkela, bueno, eutxi, mantendu, eta bakarran batek aurreko bietako batek nork utxe egingo? Atzeri sartzeko izango da, utxe egiten duen eta podiunen hortxe postu hon bat lortu alizateko, ez? Oain dioken esango nuke dauden denborakin 6-7 dauden horieke ezin dutela podiuna deskartatu. Horiek 6-7 postu horiek dauden minutu dauden tarte horiek ezin duela oain diken pentsatu karrera podiunan lehia hori bota, ez? Hemen egozin txakalaldi, 5 minutu galtzeko ez du ezer behar, ez du ezer behar, heldu eginetik erroizpeko joera hortan 5 minutu... 5 baino galdutako izango jago, imaginat. Ez gehiago galduko ditu jendeak, ez? Joera hortan bertan, orduan, lasterketa podiuna oain diken oso irikita dau, lehenengo postue, besan liteke, bideen artean ibili litekela burruka, baino podiunerako hautagai asko daude oain dik. Bueno, Jon, hemen kuriose bat ikusi 5. posten Ponferradako bat. Ibilbide ez du asko zautuko, bixi balatako zan, da gero nunbatxe patu beharri batukatuko zkai, baino hortxe. Eta gutzakoro gai sorpresa politia ez dut eztan lasterkari bat kanpotik etortzeko esfortzu egin, eta horren ikustea, guretzakoro baita oso baliogarri, Bueno, hemen ikusten ditugu. Ponferradakoak pentsatzen dut atzotik etorri eta izango dela, gaur goizen egin balin badu bintzat kotxez, ez da korrikako hankak ez ditu izango. Nahiko neke pilau da etorriko zan ja ez, Bueno, aipatu ditugu lehen 3. postu, baina 4. postuan Aser Alonso Berriztarra, 5. Jaime Romo Ponferradarra, Ernioko gainetik ari gara, 6. Josu Galvez Eskoriatzarra, eta 7. postuan lasterketa honetan podium nahi egin izan duen Iñigo Arantzamendi. Iker, uste zu atera zinen lasterketa haietako batean, 2018an izan zala, Ikerren atzetik sartu zana, haure atzetik aurrerako lasterketa egiten Bai, horratik, ez? Hoi denak hor daude eta honek bukaera arte eman ningo du. Estutuko du, ez? Bueno, hautagai asko daude eta Iñigo da hoitako bat, horratik, ez? Baina hor daun burruka boendiken helduaineako pixka gauzak argituko die, pentsatzen dut, baina hor urrungo kilometrotan iruran nola ematen diguten, ez? Ze aldaketa dauden, irurako tramo hortan, ikuste ez detena da, eta igual pixka eta harritzen hauna da, ugaitz ez edula ikusten Ernion lehenengo postutan, eta horrek bai pixka eta harritzen nauna, Ernioko joeran bai pentsatzen nune ugaitze aurrerago ibiliko zala, ez? Agian izan lehike estrategia aldatu dula, ez? Oain dela 2 urte ikusita oierren atzetik atea eta 3 gelditu behar izan duzula, lasterketa ondo ezautzen duen mutilua da, eta ikusirik oain 2 urte pasaio, 3 urte pasaditzaiona, estrategia aldaketa izan lehike 2. partea behi da, ez? Bueno, hemen,
ikusten ditugu, lehenengo 25 bosten izenak ere iritsi zaizkigu, tartean Iban Agirrezabala, eta Zumaia eta Zarautzegi etorrian Gijarro anaiak ere bai, tartean baita Erlantz Aldunbide Ultrero ere bai, hemetxe azaldu zaigu. Erlantz aipatu behar da, orain dela astebete, noziton maratoi bat irabazita datorrela. Ondo errekuperatu du, bigarren partean kontutan hartzeko mutil bat izan izango ez. Bueno, tartean bai Mikel Etxeberria, hemen lasterketa hontan ezaguna dena, eta Igor Amanti ere bai, Iker. Bai, bueno, Igorre ezaguna deu, leia korra oso, eta, bueno, aber nola di joan, ez? Pentsatze dut, honeke, azkeneko kilometrotarako aurrea ingo dula, honeke postuak aurreratuko ditula iruditzen zait. Uga itzartola ez, Iker, baino anai hemen dago, eta zenbaren postuen, 18. postuan pasada, Unai Artola. Bueno, a ber, izen asko daude eta bai, oain postu horiek, hor dago, ez? Alkarren gainen daude asko eta pila-pilan batak bestea ikusi zungo dira oaindik, gero begibistako distantziak begibistan ikustei uzten dan garein izaten die zeak, ez? Problemak, ez? Referentziaik ez daukezu, begibistan ez duzu ikusten eta ja aldein ote dizun edo atzetik hor datorkit, ez datorkit, hor juten geha, ez? Denbora guztin. Aurretiogen noiz ikusiko zuen edo atzeak abei da, aber gainean noiz sartuko ote zaiten. Oain dena pila-pilan dijoaz, elkarri ikusiz jungo dia eta elkarri ikusiz zoazelare, igual erresagoa iten da lasterketa eitea, bai aurreko harrapatzea edo atzekoakiko lehia hortan jutea. Hemen ikusten ari geha, erritmo bikainen dijoa jendea. Bai, hemen irudiak noiz behinka iristen dira, irudi arazo txiki batzu baino gehiago izaten ari gara, irudiekin, gailurretako irudiekin gehien bat. Lehen bi emakumeak ere igaro dira, Uzturretikan, lehen aipatu dugu, Aitzi Berribarria, eta Laien Arrospide, tartean, lasterkari ezagun asko ere bai. Basoan sartu dira, berak batoz. Bai, bera geisten. Hau ja, pentsatzen dut, hau ja, irura alderako tramon bat, okerrez paliman hau. Lakatxe errematen horrek horreko Iker, itzalen hor, korri gaiteko, beheraka gozatzeko tramo bikaina daukate. Bai. Zorua oso ondo iruditzen da behintzat, hemendik nola ikusita. Bai. Korrikarako aproposa behintzat, zorua, Iker, Bai, hau ja izango da, Anoeta aldea jeisten, Alkizatiken Anoeta aldeako jetxiera. Bueno. Bai, irudio ikusita, azpimarratu, baita ere, bolondresak bidek eta garbitzen induen lana, ez? Lasterkarik asko eskertzen den detailea, eta hoi baita ere azpimarratu, ez? Irudi zoragarriak oraintxe, Hernioko gainetikan zelatun aldera botatzen dizkigutenak. Bertan korriteko gogoa ematen du, lehen gaude, baina, bai. Irudi pikainak, Jonek esan duna, ez? Izugarri eskertzen da, antolaketa batek aurretiken ibilbidea prestatu, ez da marka jartzea bakarrik, ibilbidea prestatu, txukundu, horrek asko erresten du, asko laguntzeu eunen zehar, ez? Eta eskertzekoa da, ez? Jende askok belaun gaineta botata, Iker, irudi oiko izaten da hori goeratan. Iloera gorra dan seinalea, eskuke hankan gaineen, eta bai. Eta konparatzaldea, hor aukera eukideu bai oier eta bai razga ikusteko, eta konparatzealdea, lasterkari bagoitzek ze estilo ezberdin dauzkan repetxok eta bere erako errimok mantentzeko, ez? Ikusi dugu razga eta hauek korrika lasterka txikin komilan arten errez ikusi ditu, baina ja hauek nahiago du pixkat pulsazio hain altuten ez igotzearen oinez io eta gero ja errimoa berriz azkartu, ez? Hemen txikusten ditugu denborak, lehen aipatutako denbora dira, Ismail Razmakak, Jasan Aitxauk, ordu bete 4 minutu 29 segundu, Hernioko gainetikan, atzetik Ismail Razga, Odei Lujanbio, Aser Alonso,
Jaime Rojo, Josu Galvez, Iñigo Arantzamendi, Aitor Zuntzunegi, Jon Vallejo eta Iban Agirre Zabala Nik ditugu. hor, bai aipatu nahi nuke sailkapen hau ikusita, okerrez banago, lehenengo 10etan sartuan, 9. sartuan Jon Vallejo, okerrez banago, 2. burbujan atea. Ez da lehenengo burbujan atea, eta meritua bereare baita, lasterkari agian inguruan ez bali badauzka hain azkarrak, lasterketa ondo ezautzeko mutilua da, baina bai azpimarratu bere denbora. Bai, lehen komentatu dugu, aurreneko bloken atera, 2. bloken atera, gaia balin badaukazu, hemengo tarte hoi bela jaten dezu eta ernioko hilera hartan ikusi da, berak errekuperatu du, hemen atera dean segundu tarte hoi berreskuratu du eta hortxe jaten. Bai, zergatik gaur pasaleike, sailkapenan orokorren ikusten nahigean denborak tarte norbait sartzea, baino lasterkari hoi lehenengo postutatiken hori da. Horreko aldi izango Jon, bigarren kajoian eta komatek irabazte ere, ez? Lehengo urten lasterketa baten pasazan, eta horrek lasterkari baitare beste presio bat gehitze dio, ez? Jakinik bere postua zein dan, lehenengo postutan dihozenak, baina segurtasunik ez dio ematen horrek, helmugan bere postu hori mantendu dezakenik, ez? Eta alde hortatik, deskansurik gabeko lasterketa helmuga iritsi arte, denontzat. Hementxe eginean Ikerdabiok, WhatsAppez bidali duzkiguten arrexi batzuk ikusten, eta hori Ariz Navarreta, heldu eginengo iristen. Ez du barkatzen hori. Ez zuen denbora asko pasako heldu hainen. Honek, esan dako bete ito Iker, Saiatzen nahi da, behintzat, esan dagoa betetzen, bukaera nola, baina bai, hortara atera da, oiz du bere gaurko lana eta hortan nahi da. Bai, bueno, ez ditugu aipatu, baina streaminga osatzeko, bidean 3 dronere bote ditugu, 3 tontorretan, 8 kamera ere bai, bizikletaz arrisku pixka bat hartuko dutena gaur gehien bat, ez da oire harra izango Iker, Bueno, dabiltzenak, badakite, hainbestaino eta bai, gaur haientzako ere bai, lanen haidien horientzako egoaldi bai dronak altxatzeko, kamarakin jarraitzen haidienentzako, gaurko irudik eguraldi txarreko egun baten ezinezkoak izango lieke eta ez genuen ez da erdirik gozatu, lasterketaz. Behin antolatzen dezun garaien, holako irudia gine lasterketa jendeai eskaini ahal izatea, suerte bada, denak doble gozatzen deu. Antolatzen haidienak irudiek emateko, kamarakin eta dabiltzen horientzako, noski, bizikleta eman behar dezu, kamaran atentzio eki behar dezu, hortzak bertan... Bai, hortzak bertan zuztea ere importante izatea, eta denak ginez, haientzako ere erosogoa, nola lana gaur txukun ateral izatea eta denantzako beste emaitza bat ikusi ahal izango deu, ikusten aigea, mentxe guantxe bertan bezala. Bueno, badoa, lasterketa horrera, irudik... Informazio iristen nahi gaitzaigu, oier, eldoien diken, egan pasadala. Egan pasada. Beraz, hemendik aurrerakoa, ikustekoa, Jon hori izango da. Helduen dikan, helmugara zenba denbora sartzen dan. Ea Laister bere irudik ikusi eta denok gozatzeko aukera deun. Beno hemen ikusten dituzue, Ernio gaineko irudiak, bikainak. Bai, nik komentatu hortiken zehar pixkat ibiltzeko suertea izan deunok, ze suertea daukeun hemen etxen dauzkeun ingurunekin, bidekin, tontorrakin, ze gertu dauzkagun ikusi ahal izateko, lasterketak jarraitu ahal izateko, eta ze gertu eta ze eskura dauzkagun bertan olako bidek, guri egunero gabiltzenak ohituta gaude eta igual ez ditu gehiagia apreziatzen, baina gero kanpotiken etorritako garaien hemen ikusten nahigean bide horiek, baserri bide horiek, eta benetan beste maila batean junda, baina alpetara juten zait, nire oroitzapenak alpetara juten dira, hemengoakin konparatuz gerturatu liteken ingurunea ua dalako, ze suertea daukeu, olako bideetan
korrika ibili eta gozatu ahal izateko aukera daukeulako. Askotan aipatzen dugu Ikerre, urrutia ez dela joan behar, lekuarren jaiotako egala, bizitzeko eta... Bai, leku honen jaiotako gea. Ez da onena, nolabait onena azkenen bakoitza bere egiten dugu ez, baina zer daukagun apreziatzeko ere pixkat kanpo ateatzea ona izaten da, eta nahi bintza beti hoi etortzen zaitez. Kanpotiken ibili, etxea etorri, eta esatezu, ez gaude geizki, ez, hemen daukeuna ez da gutxigo eta gozatzeko ze suerte daukeuna. Beno, esan dakoa, Oier Ariz Navarreta bere betetzen ari da, ziztu bizin hemen dator, eta hortxe izango da, Jon, bi ordutako langa hori. Bai, helduaingo referentzia eman digutena zehatza balin bada, nik uste desente jetxi dezakela denbora. Bueno, apostu beharko genu bain, bai ez, handik mantentzea aldeu, Jon. 1,55. Gora etorri zaigu, Jon Azpiroz. Ni hain zehatza ez eman gaino. 1,59 beretzen txarra izango da. Lehenkoa mantendingo dut, lehen bi ordu nazpitik esan dut eta lehenkoa mantendingo dut. Horko segundoak nik uste gaina beretzako ere erronka hoi da. Bi ordu nazpitiken, segundu baten sartzen bali madure balegoa izango zaiola. Lehen aipatu dugu, teirute lasterketan, lasterkari bat izan dela bakarra helduaien diken helmuga ordu betez azpitik jetxiana, T-bite lasterketa motxagoa izan da, esan genezake, aukera gehiago eukiko luzekela, eta guri eman dizuten referentzik zehatza balin baia, ordu beten azpitik iritsi helduaienera, orduan horrek bideratzen hau, esan bota deten denboa botatzeko ez? Bueno, hemen T-biteko denborak ere gustura hartuko genituzke, baina ez dako gaur uneko teknologia berriek ere noiza hemen utxe egiten dutela eta... Dauzkagun imaginak ikusten nahi gara, jasan anuetara egizten nahi da, 10 kilometroko jeitxiera, aipatutako jeitxiera hori ia bukatzen nahi da, Uzturreko pareta zarradai heldu aurretik. Hemen transizioko tramo bat esango genuke, hemen zelaia, ritmo pixka bat mantentzeko, hirurako ibaia gurutzatu, hirurako tramoa, hirurako abitoiamentura iristeko, ezer gutxi falta zaio, beko hemen igual oain basopetiken eta ateratzen din garen igual hau izan liteke lehenengo momentutako bat beroa nabaritzen hasi litezkenak, hor erreka ondo hortan, hirurako beko tramo hortan, beroaren kontzientzia igual lehenengo aldiz hartzen, igual horra hasi litezke ez, haizeare igual gutxiko ibili litzekelako beko zulo horietan eta beroa nabaritzen berrize Uzturrera biden basopetan sartu arte. Bueno, hemen, iruditan ikusten ez zuen bezala, hirura herrira ere iristen ari daia, Ikerrek aipatu bezala, erreka ondoko pasaiz hortan ja sartuta, korrikalariak ikusi beharko du, hirurako 21 kilometro terdia, eta oraintxe hemen eskubitara ikusten dituzue, Uzturreko irudiak ere bai, politia dago, Uzturre? Bai, politia beti da politia. Baina bai, gaur gehiago luzitzen du eguraldi honekin, bai, hortik behera, Uzturretiken pasa eta bakarmat igual tentazio emango dio, ni zertako segi aurre, zaitxin nahi hemendiken behera Tolosa eta hobe izango dute nubai kroketan bajaten gelditzea, ez? Ez da, lekutxarra izaskun jatetxea, Iker, kroketa batzu jateko. Askotan egin dugu eta... Aurreko edizio baten, lasterkari batek, egin izan duen plana dago, Iker. Ez da plan itxarrena, segun ze egoeratan zoazen Uzturren, igual egin zen ezaken honena izan liteke. Bueno, Jon, hementxe, hirurako anuagunera iristen, korrikalariak, denboraz, bi ordu nazpitikan, gutxi gora era, ez da ordu txarra. Ez, nik uste gaina iruditan iruditzen zaiten ez, nahiko kontrolatuta daukela bere ritmoa, ez? Ez di joala topera. Lasterketa ondo ezagutzen duen mutilua da, eta nik uste kudeatzeko gogoakin. Bueno, esan bezala, hemen, T-biteko lasterkariak ere, Oier zera gerturatu balima da, helduenera, gehienak, pasabire hortan behar luke, herrira iristeko pasabire horretan, eta badiroi, denborak iritsi da,
Iker, analisi txiki bat egingo dugu hementxe, oraintxe bertan, Jonekin eta Iker karrerarekin batera. Oier Ariz Navarreta lehen postuan, Uzturreko gainean, 33 minutu eta 12 segundu. Bigarrena David García Txiki, 3 minutu eta 4 segundure, Iker. Bai, 3 minutu eta 4 segundu, gutxi gora bera referentzi bat diteko, horrek esan nahiko du, 500 metro baino gehiago atera dizkiola. Gutxi gora bera. Latza da, denbora horretan, Bai, ze denboran referentzia bat da, baina denboran referentzia hori metrotara eramaten bali madeu, ritmo horietan 500 metroko tartea baino gehiago izango da, ez? Eta kalkulatu, ez? Pertsona batea atera dira, hemendiken Uzturrea, eta ia hain denbora gutxin, kilometro erdi baino gehiago tartea ateratzea bigarrenai. Maila horietan, Bai, maila hortan, ez? Eta kilometro erdi, hoxe, ez? Kilometro erdi bada, eta tarte hori ateratzen dio ja bigarrenai. Bueno, aipatu digute, irurara lehenenga Hasan Aitxau bilagonatarra iritsi dela. Hasanek lehen edizioa irabazi zuen, hemen bigarna azkeneko ere berak irabazi zuen, lasterka handiak egindakoa da Hasan. Zer esaten dizue? Nik aipatu diferentzia desente eta duela kontutan eman da, Ernio gainean big batea ziela. 10 kilometro jitxiraotan Hasanek tarte desente eta diola, bi lasterkarin maila kontutan eman da. Bueno, aipatzen genuen, ari ginen Tebiteko lasterketarekin, ari ginen, bigarren David Txiki pasada, Uzturre gainetikan, hirugarren Joseba Plagaro Sodupearra, Neko Morales laugarren postuan, eta Aitor Egilaga Tolosarrak laugarren eta bosgarren postuan, hemen errepidet ibiltzen den korrikalari desente lehen postuetan, aipatutako Aitor Egilara hirugarren postuan, Andoni Saldias ere bai, 8. postuan, eta handik aurrera, Bakotzon hiru eta hoiena, Unai Senyoran ere tartean dugu, 12. postuan hirugarra, Jon Ubide ere bai, Zaguna, 14. postuan, eta Leia estuan. Bai, hoiek, oindiken, gero hor gusten ditut batzuk, jaitsierak nola gestionatzen dituzten, eta batez azkeneko kilometro erroizpetiken beherako hortan, ez, errepiden eta horietan ibilitako jendea, jaitsiera hortan beste gihar batzuk muitu beharko dituzte eta nola moldatzen dian, ez? Baina, gaur hemen atera balimadia, prestatuta ongo dia, baina bereien gorputzak azkeneko kilometro horietan nola moldatzen zaien. Bueno, beste datu bat, Iker, 40 minutu zazpitik, Uzturre gainean 10 korrikalari sartu direla. Bai, horrek erakusten du, ez? Ze maila da hon. Hala ere, tarte izugarria, Oier Ariz Navarretak, Ja, beste liga baten. Izugarria, benetan. Bueno, Jon, zer esaten dizu? Beste datu bat iritsi zaigu, Leira Agrezabala, heldoengo anoagunea iritsi dela. Jo. Lasterketa izugarria, denbora izuragarrin. Lasterketa izugarria, Leira Agrezabalak, 7 urte eta gero, berriro Tolosan izan dugu, lasterketa batean. Gu bintza, Jon, poza hundi hartu genu, berak irabaziko alu, Bai, eozeinek irabazita, baina berezki berak irabazita 7 urte ondoren, gaurtzegon mailakin, kontutan hartuta, berak nundi datorren. Bai. Kalbari beharra pasatakoa, Leira Agrezabala azkeneko urteetan, baina pozgarria berriro ere. Beste datu batzuk ere izten ez dezkigu. Ismail Razga, iruran bigarren, eta hirugarren Odei Lujanbio. Postuak ez dira aldatu, Ernio gainetikan. Oida, iruditan ikusi dugu Razga iruran atzera behi da, eta Oierren, Odeien, arnazotxa entzute zuen itzala ikusten zuen seinale bai. Bai, esan, hemen pasatu diguen datu baten arabera, lehen Jonek aipatzen zuena, ez? Hasanek 3 minutu atera dizkio Razgari, iruran. 3 minutu justu gaina, Iker. Bat, 57 segundu iruran Hasan Aitxauk eta Ismail Razgak 2 ordu eta 57 segundu. Tarte importantea da. 3 minutu iruran, ja, tarte importantea. Bestalde, Odei Lujanbiok 2 minutu, baino gehiago jandizkio, jaitsieran. Gainea sartu zaio, jaitsieran Razgari gainea sartzen ari zaio. Bai, hemen Leia estu da, Iker. Bai, Leia. Eta ez dauzkagu, 4, 5, 6 hoien denborak ez dauzkagu, baina, ez dira urruti ibiliko, oike.
Baina bai, Hasani ikusten zaio, bueno, oso ondo etorri dala gaur, bai. Beste datu bat, Alkizatikan lehen emakumea Aitzi Berribarria postu mantenduz, Ernioko postu mantenduz. Hoi da, ea Laiane bigarren postuan pasadana zenba denbora pasatzean, edo alkarrekin doazten, baina Aitziberren denborare bai aipagarria. Bueno, hemen monitore tarten da, uzkau, pantalla, monitore, datu, mugikorrak ere hemen, informazioa leku andanetatik datorrena, eta hemen ikusten dituzue, T-biteko Uzturreko igaro bidean, izan ditugun denborak. Oier Raiz Navarretak, 33 minutu eta 12 segundo, David Txiki Garziak, 36 eta 16 segundo, Josea Palagarok, 37, 25 segundo, Eneko Morales, 37 eta 55 segundo, eta Aitor Egilaga Tolosarrak, 38 minutu eta 20 segundo. Oraintxe bertan, Uzturretikan irudi bikainak, eguraldi bikainak ate aparta, zer ditzaizue, bere ingo gu hemen earki gaude itzalpetan, baino, zer ditzaizue Iker, Jon? Dirudinez irudi ikusita, erropa gutxi jendea, eta agian beroa handik goendik ez, baino zoragarri. Beno, datu bat, Iker leheno pasatzeguna, baino ez du nautxegin, Uga Itzartola lehen astuta genuena, irurara laugarren postuen iritsi dela. Bai, beraka ondo egin du. Bai. Lehengo datu ez digute pasa, orain sartu da bintzat hemen, baina ja Ernio gainetikan lehen aipaduta bezala laugarren postuen pasada, eta postua mantentzen ari da. Bale, lehen datu hori ez digute ordune pasa, eta bai, harrigarri zen, ez? Ugaitz ezagututa Ernioko gainen ez aina aurrena saltzea datutan, baina bai. Baina Iker lehen ere aipatu duzu, datu esaguratsua da, Ernio gainetikan Odei Lujambiorekin batera pasa dela, baina jeitxeran Odei Lujambiok 3 minutu terditik gora atera dizkiola. Bai, hoi da, Ugaitz nik berakin eukideten esperientzitiken hoi da, ez? Goraka izugarri da, beraka pixka penalizatzen dio, baina, a ber, hemendiken aurrea guain berriz bere terrenon sartuko da, ez? Berriz goraka ingo du, eta... Errekuperatzeko tartea, izugarria dauka horretik. Nik uste Ugaitz aurreko urtetako esperientzia baliatuz lasterketa kudeatzen nahi dela, nire iritziz. Bai, ez da sartu, beste biekin ez da sartu lehia hortan, eta bai, kudeatzen nik uste baietz. Bestela beraiekin behar luke goran ere bai, ez? Gaitasunez bai, gilotzeko gaitasunez bai. Bueno, hemen datuen gainean guaz. Aipatu Ugaitzen arira igela izketan, bere entrenamentu estiloa, portzentaje oso altua, txirrindan sartze ditula ordu asko, eta lasterketako transizioi oso gutxi lantzen dula, ez? Ordu asko bizikletan, txirrindulariti datorren mutila da, eta bere lanketa hornidura hori txirrindulean pasatze du. Bueno, aipagarria, Jon, lehen aipatu dugu, Leire Agirrezabala, iruran sartuta zela, baina Uzturren egindako denbora ere, 42 minutu eta 38 segundo. Uste orain arteko errekorra izan dela? Nik uste bai, nire... Goiz pasa ez da, etorri Leire, Ez, ikuste da hor oso karreran oso ondo sartuta daula, eta denbora egiteko asko ez dutula. Ea ritmoa mantentzeko gaidan, eta laizter hemen ikuste duen. Beno, bigarren emakumearen bila gabiltza, T-biten. Baina hemen enaragote markatzen digute, Tolosarra. Bigarren emakume bezala, hirugarren Lourdes Oiartzabal, Lezoarra. Veteranoa, Lourdes Oiartzabal. Buke urte bat jula Iker, baina honek berek pila dute izango ja gure. Bai, ez da, justu zen baditu, baina bai, urte batzu baditu, baina ardo honak bezala, honek bere amaten seitzen du, eta hor dago, bai. Bueno, aipagarria, Leire Agirrezabalak ere, Oier Ariznabarretak aipatu 3 minutu atera izkiala bigarrenari, baina gaizki ez balin bagaude bintzat, Leirek 7 minutu Uzturreko gainen, Iker. Bai, bost minutu. Daturen bat joan zaigu, tartean, hementxe dituzue, pantailan, denborak, Leire Agirrezala 42-38, Oiena Zubilagak 47 eta 15, 4 minutu terditik gora, asko,
Janir Agirre 49 minutu eta 15 segundo, Aitan Amondarainek 49 eta 28 segundo, eta Enar Agotek 49 minutu eta 47 segundo. Bai, bueno, Leire ikusten zaio, ez? Bere lasterketa egiten ari da, eta, bueno, mendiken aurreko kilometroak nola dijoazen, gaino hietan, esan deuna ez, beroa baina hasiko dalako bere lana egiten, baina, bueno, Leirek nik uste, gaur esango nuke gozatzea atera dala, eguraldiak berai, bueno... Gozatzea ez dakitik, baina denbora pasa bintzat ez da etorri gaur. Ez, denbora pasa ez, baina nik uste gozatzea atera dala gaur eta gozatzen jungo dala. Ara iruditzen zait behintzat ez, eta gainea, bueno, oain di joan tramoa gainea bortarako lagungarri izango du, eta, bueno, hor da hoia tarte iriki du, eta tartea gestionatzea izango du egin beharreko lana. Deskuidoarik gabe, edanak eta jarrak. Iker aipatu dugu, Oierren exhibizioa uzture gainean, baina heldu egingo denborak ere hemen ditugu. Heldu eginen, ordu bete, 12 minutu eta 14 segundo, bigarrengoari Txiki Garziari 7 minutuia atera dizkio, ordu bete, 19 minutu, 14 segundu, eta hirugarren Aitor Regillaga. Postua mantenduz, baina abantailak izugarri areagotuz, Iker. Bai. Aldapa berare korrika pixkat indula. Bai, desente, bai. Arbolan batekin igual susto mate izan du, auskalo, zein edaki ez. Baino, bai, bueno, ia izugarrizko tartea dauke, baina beste lasterketa bat da. Oierrek gaur daukena beste bat da, ez? Erlojuan kontrako lasterketa bat egiten ari da, ez da lehenengo postua, baizik eta erlojuan kontrako bat, eta hortan daola ikusten da, ez? Bueno... Iker, datu bat hemen, orain, kenketa bat egiten hasi garra da hemen? Bai, bete nortxe izango du, 47 minutu eta 46 segundu beharko lituzke. Ez ditu sobera izango... Heldu indikan helmugara. Soberan ez ditu segunduak izango. Bi orduen azpiti sartu nahi bali madu, azkeneko jetxiera hortan... Esaten dana perraotxak izango dira. Iker, baina nunbaite afarima jokatu beharko benu, aldeko, sartuko ala edo ez dala sartuko? Zera postu egiten zu? Justu izango dala. Erroizpe. Bueno, Mikel Lopetegi antolakuntzako lagunak ere, pasa digu, denbora erroizpe gainetikan Oier Ariznabarretak, lehen postuan. Bai, ikuste zana, orain ikusi beharko dut denbora markatzen duen, erroizpe gainean. Baino ez detuzten koska hundi... Zema beharko luke Iker, erroizpetikan, inmuga kostatzeko. Jetxiera gogorra da, hasierako tramoa gehien bat. Bai, oso gogorra da, baino gaur errex botako du, bai. Eta azkenekoak Ibarratik enonea, aber bizikletakoak seitzen dion, Ibarratik enonea. Jon, zurekin ez dugu aipatu, baina Oierrek 7 minutuko abantailaia heldu egenen Txiki Garziari. Hau ez da borrometa etorri, Jetxiera ere, orduan, egan egin du ez? Ikusirik gaina Txiki jetxieratan ondotan montatzen mutila gala, baina bere buru belarri, bere erronka hortan sartuta Oier, ea erroizpen ze denbora indun oindi zehaztu gabe daukeu, baina... Hemen kenketak egiten hasi ga, Jon. 47 minutu eta 46 segundu dauzka, heldu indikan helmugara iristeko. Oier Ariznabarretak bere erronka berezi horretan, bi ordutik jetxi nahi badu behintzat. Nola ikusten duzu? Ez, orduan oso zaila. Ni lehena usten hon, margen gehiago gizula, nik uste 47 minutu... Zain gaude, erroizpetik pasa hemen da, bere denbora zein den edo, markatzen digute hementxe, ordu bete, 40 minutu, eta 49 segundu Iker. Horrek esan nahi du, 20 minutu dauzkala, 6 kilometro jeitxira egiteko. Nik uste oso zail ikuste dut, oso zail. Azken 2-3 kilometro hauetan, bai oso azkar korrituri izatke, beha asfaltotik datorrela ikusirik, baina jeitxira oso luze egiten da. Orduan, nik uste dauzkan... 3 minutun azpitik egin beharko lehituzke azkeneko kilometro hauek. Egan. Bai, egan. Bestela ere egan dator, baina... Bueno, ala ere, 28 minututan igo du, heldu indikan erroizpe gainera, ez da, denbora txarra, Ez, denbora ona. Kontutan eman da, bera irterati da markin erritmoa kontun eman da, ez? Baina nigoen bai nahiko zail ikuste dutela bere erronka burutzea. Alare, izugarrizko denbora markatuko honek. Izugarria, hoi kontutan eman, lehen aipatu dugu, ia 10 minutu kendu du nahi zizkiola aurreko errekorrai,
eta egiten dula izugarria. Gu hemen desiren ginen Aitor helduenek ze bullak aterako lituzken, Oier Ariz Navarreta bi ordutu jetxiko balu, baina oen zalantza batzuk sartu zaizkigu, baina Oierrekin bezala. zer gaur pasaleike, zaila ikuste dugu, baino ea. Bueno, Iker, hemen podiumoa egongo da, ez dure, Hemen tarten ikusten dugu Txiki Garzia, eta Aitor Egilaga 40 segunduren barnean, Aitor Egilagak ibilbideu gutxi bezala ezautuko du ja, azkeneko hilabetetan buelta batzuk indago izangoa, Txiki Garzia ustez inoiz ez dela parte hartutako hemen, baina, bueno, ez dakit. Detaile aipagarri bat, iruditzen zait, sailkapena begiratuta, asfaltotik datorren zenbat korrikalari, lehenengo postutan, ez? Horrek esan nahi du lasterketa gogorra baino nahiko azkarra dela, eta ibilbidea lehorreote horrek baita ere, behaien alde beste hori da. Bai, hemen sailkapenan arabera, heldu egingo kontrolgunetikan pasa direnak behintzat, Txiki Garzia bigarren postuan, errepideko korrikaria, Aitor Egilaga triatleta, Jon Altuna errepideko korrikaria eta Asier Mujika triatroian ibiltzen den ere. Beraz, Jonek aipatu bezala Iker, hauentzako gaur euraldia lagun, lokatzi gabe hauek lurrera begiratzen ere, zuzenen lurrera asko begiratu gabe joten diren horiek, hori denai mesede egin diez. Bai, hori mesede egin die gaurkoak, bai, baina, bueno, lehenengo bosei horietan, bai, batez lehenengo bostetan dauden horien artean egon liteke podiuneko burruka, ez, nire iruipena bintzatu hori da, tarte horiek, oain, heldu einetiken erroizpeko joera hori, bada, ez, minutuak die, eta hor minutu baten gora beran, 2 minutun gora beran dabiltz, hor podiuneko burruka hortan, eta, igual, ez daukago mendatua, baina, heldu einetiken erroizpeko joera hortan, igual, postuen aldaketan bat egon litek, ez, errepideko jendeare, hor txakalaldiren bat itzateko askoren beharrik ez du, Iker? Ioera hortan, betetzen balima dia ioera hortan, lehen esan deuna, ez hortxe blokeatuta gelditu litezkelako, eta ez nitzeke harrituko erroizpeko ioeran, lehenengo bost postu horietan edo, 6 postuetan, igual aldaketan bat aurkitzea. Haze sua, podiumeko 2 kajoi horietan lehiatzeko igoera hortan egongo dana. Hor indarrak ere ondo neurtu beharra tokatuko dira gaurkoa meintzat. Sorpresarik ez, garaipenen bidean, Oier Ariz Navarreta eta Leire Agirrezabala bai ditugu abantaila, izugarrizko abantailarekin egia esan. Oierrek 7 minutu, heldu egingo kontrolgunean, Txiki Garziari eta Leire Agirrezabala ere izugarrizko lasterketan. Beno, segi beharko dugu, pixkanaka, hemen txegoaz. Sailkapenak iritsiala, argazkiak ere bikaina bida dizkigute jon, Urkizuarrek, erroizpe gainetik ane bai, eta denak badirudi gustora ditugula. Goza ezatela denak egun eder hontaz, lasterketaz, bolondresak egiten duten pina familiest moduko egietaz, eta segi ezatela urte askoan horrela, lasterketa aurrera jarritu dezan. Bueno, Iker, hemen beste denbora bat ere bide ligute, Leire Agirrezabalena, heldu hainen minutu bat, ordu bete, 31 minutu eta 28 segundurekin. Korri egin dula bitzat, Korri jo nahi da, korri jo nahi da. Ondo dijoa lehi ikusten da. Bikain dijoa, bai. Bueno. Eta erakusten nahi da, berak utzi zuenean zuen nivela ez duela galdu. Kalitatea, hemen da bine galtzen, Jon. Beno, denborak hemen ditugu, irurako denborak iritsi zaizkigu, Iker. Jasan nahi txauk, ordu bete 57 minutu eta 39 segundo. Ismail Razak 2 ordu justu eta 57 segundo. Eta lehen aipatutako Odei Lujanbiok 2 ordu minutu bat 10 segundo. Atzetikan, Uga Itzartola, 2 lau 56, Aser Alonso, 2 ordu 5 minutu 4 segundo. Iñigo Arantzamendi, postu bat irabazi du, dagoeneko 2 ordu 6 minutu eta segundo bat. Eta Aitor Zuntzunegi Lerroetarra, 2 ordu 6 minutu eta 3 segundo. Beno, lehen aiputu dugu, Iker, Ponferradako mutila ere, bai. Txakalaldi pixkat hasita dago, lehen bosgarren edo zigarren ikusi dugu, ja, bueno, 9. postura ere erori zaigu.
Hemen ez du, txorakeritan ibiltzeik? Hemen ez da urrokmik ez. Hemen, bueno, hau ez dakigu, nundik datorren, errepidean, nundik datorren, ze entrenamentu eta zer, ez? Eta alde horretatik ez dakigu, mendiken bukerare ze bilakaera auki dezaken, baina bai, pixkat penalizatzen hasi zaio, badirudi, distantzia. Bueno, beroa ere igotzen hasi zaigu hemen, gure karpazpi hontan, dagoeneko itzaletan gaude, baina 27 gradu terdi. Horrek esan nahi du, gaik alde hortan ez dela giro izango. Bueno, goiko parteetan agian ez dute haizea izateko aukerare beti gehiago euki ezaketelako. Hiruran okerra gongo ja, ziurrenek iker eta helduaingo zulo hortan, helduain herrigunetiken behera jaisten dian tramo hortan zulo hori eltze bat bezala antxe, ezetasuna eta beroa antxe pilatuko zaie. Zulo hortatiken basoa sartzen dien arteko uni hoi, esan nuke habitualiamentutiken atera eta berriz basoa sartzen dien tramo txo hoi, igual dela, esan nuke ibilbide guztiko tramoik astunena igual egin dakiekena, baitare esan, noski, helduaineko jetxiera hoire ja eguzkia kasik aurpegiz daukazu denbora gehienen eta dena zutzako, orduan. Hor gustora hartzen da itzalare, Iker. Erroizpeko iguera guztian dagoen itzal hori, gaur asko eskertuko dutena. Bai, itzaloi freskura, itzaloi oso gustora hartzen da, eguzkia beste aldetiken izango da eta gustora hartzen den tramo bat da. Gero berdina, Gero beroa esaten egian garaien gehienak bintzat Ibarratik, igual Leaburutik, baina igual gehiena Ibarratik Tolosako tramo hau gaur askori luze ingo zaie. Bueno, hemen WhatsAppez bialtzen nahi dugu, Aritz Esnal medikuak bidali dugu, Uzturren aizearra hemen dago, Iker. Uzturren bikaine ongo da, bai. Betiken gora bakarra mateke jatekoa ondo hartuta joan balin bada, denbora pixka bat bertan gozatzen eoteko gaur parada bikaina daukate. Aritz Esnal, aipatutako medikua, gaur ere lasterketaren bestaldean egongo dena, baina ziur gaur ere arduraz jokatzen ariko den medikua, 1.000-aken burubelarri sartuta dagoen, mediku zerbitzuen nagusia, eta gaur ere herriko lagunak eta Zeleguenen laburu. Bueno, elmugarren prestatuta, Aitor duen ere esataria zerbait handia kontatzeko prest daukagu. Pena izango dugu, baina badirudi, Oiarrek ezingo duela bete, baina esperantza, gure esperantzara kondenatuta gedituko da Amerikan. Nik uste lehenengo orduan aipatu bezala, beroak zer ikusi handi eduki dezakela. Ja notatzen hasita doio hemen horregatik. Azkenen heldu egingo igoera hortan naiz basoan sartuta joan, lehor dago zolua eta bera daukan beroakin baita ere nik uste horrek pasale zaiokela bere eduki dezakela bere eragina. Bai, pentsatu objektiboki ez naiz medikoa, baina esperientziti bakarrik itzengo dut. Ben ja 15 gradutiken gora hasten dan garaien temperatura gorputzen rendimentua bera hasten da, eta 20 hitzeiten aigean temperatura 27 momentu enten hemen dauzkegun, bai, hemen eharki gaude, baina 27 gradutan rendimentua ematea, gorputzai rendimentua ematea eskatzea, oso lan zaile da. Eskatu ingo diozu, baina ez dizu emango, ezin du, bero gehiegi da, distantzi laburra da eta intensitate maila bat mantentzen saiatuko da bera, baina nahi eta nahi ez penalizatu ingo dio. Berotasun temperatura honek penalizatuko dio. Bai, hor zenbadan, zenbat minutuko koska eragingo dion distantzia hontan, ez dakigu, baina koska bat egingo diola, bai, zalantzi gabe gaur hoxe, 10-15 gradu freskoa izan balu, beste kontu bat izango zuen. Bueno, voluntarioak ere aipatu ditugu, lehen, hemen lasterketa honetan 250 voluntariotik gora ditugu, eta aipatu digute erroizpe gainean, Iker, gela ere eman hemen dute, edariarentzako, ez da txarra, urterago freskoa hartzeko, Bueno, bertan daudenak, orduak pasa behar dituzte eta jendeantzako eta bertan egon behar dienantzako ere, baina bai,
gelakin, bueno, agian bestelako nahasketa batzuk egiteko ere bertan daudenak. Bai, dena behar da eta batzutan gela ez da edarientzako bakarrik, ez? Han bakarran bat bero golpe batekin edo eseialdi bat egin behar bali madure izoz pixka bat jarri eta freskatu dedila. Ze denan beharra izango dute seguruna gaur Erroizpeko gainea berotu aldi bikaina hartuta aterako die gainea eta izotzak eta denak beharko ditue bat baino gehiago pixkat gorputzei buelta eman, arnasa hartu eta azkeneko tramo horri heldu ahal izateko. Bueno, Erroizpe mendia aipatu dugu, Jon, gutxi bezala ezagutuko duzun mendia da, Erroizpe, etxetik gertu, hainbat entrenamendu indakoa. Zer du bereizteko modukoak Erroizpek? Aipatu igual Tolosako mendi ahaztua dela, ez? Guk Erroizpe bezala, baina lartere, asko larte bezala. Ni berastegi gitarra izanik, gu betidanik etxean larte izenarekin ezaututako mendia da, gero erakutsi dute mapek larte ondoko gain badala, baina horrez aparte lehen aipatutakoa, jendeko ohitura oso gutxi zaukena eta Tolosako jende askok ezautzetzu mendi badala, ez? Ohitura handia Uztur eta Ernioa jotea, eta lasterketa honen bidez jende asko ezagutzea eman da mendie da, ez? Nik gogoan dut, lehengo igoera, lasterketako igoera egiten dena udaberri hasieran bideak itxi egiten ziela, eta nire lagunei laguntza eskatzen niela garbiketa bat egiteko nikan entrenatzeko ohitura handia datelako, baina arazoik ez dago, bidea oso garbi dau, eta heldoaiengo jendeke baita aspalditik aipatu izan du, harrituta daude lehen inorrez ibiltzetik, orain zenbateko jende pila pasatzen da, behaien etxe aurretik. Herriarentzako ez da txarra hori? Oso na, nik uste lasterketa honek gaurko egunaz aparte urten zehar herriko jendeai eta inguruko herrietako bizi pozorrei eman dio saltoa, ez? Bueno, Jona Espiriozak aipatu du, Erroizpe, baina ara iristeako aurretikan Ernio eta Uzturrere kruzatu beharra daude, eta gehiengoak jau Ernioko gaina pasa dute, beraz denak gehienak hirurako bidean jarrita izango dira, asko ja Uzturrerako bidean ere bai, eta aipatu bezala, azkeneko kontrolgunetik, hirurako kontrolgunetik jasan aitxau pasada lehen postuan, ordu bat 57 minutu eta 37 segundurekin, eta handik 3 minutu juistura, 2 ordu eta 37 segundura, Ismael Razga izan dugu kontrolgune horretan. Zerbait aipatzekotan, selkapena begien biztan daukagu eta begiak ere ara jote zaizkigu guri, eta zerbait aipatzekotan, Jon? Bai, aipatuko nuke, lehenengo biei nahiko seguro ikuste genuen irten aurretik gen behaien podiumeko plaza bat behientzat izango zela, baina nik dagoen eguraldia eta dagoen situazioekin eta hiruran pasa duten kontutan eman, 10 minutun barrun, 14-15 lasterkari pasa diela, eta lehen azpimarratu duen bezala, bigarren zatia ze gogorra egiten den, nik dena nahiko aidean ikuste dela behendik. Iker? Salkapenari ez dio, begirik entzenik errek Bai, baina, bueno, oso irikita dao, kenduta esango genukena ez, jasan razga kimono zalantzatxo batzuk hor ikusi ditzazkegu ez, denbora horiek ikusita, badirudi jasan sendotasunik gehiena beak erakusten dula, momentuko partzial horietan behintzat, Uzturren zer adierazten duten denborak eta datok ez, baino... Denbora ikusita Iker, Ernioko gainsarirako pelea txiki bat egon du hor, jasan da razgaren artean, segundu bateko tartearekin, ez ditu irudi ikusi baina esprinean usaiare... Bueno, ez dakigu nola izan da, ez? Bai, esprina egongo zan, ez? Azkenengo harritarte haietan, gainea ateratzeko azkeneko harritarte haietan, bai, burruka latza egongo zala iruditzen zait, bai, harri haietan lekuik onena hartzeak emate izuia irterako abantaila, eta bai, egongo zan segurona beraien arteko estualdie, segurona, ze denborak ala iazten dute. Ernioko denbora harik onenatik oso urrutik egon dira gaur joan, aurre ikusita zegoen bezala, 3 minutuz gora gotikan sartu dira,
hor nabari da ez, gaurko beroak ja eragin handia izan duela, Hernion bertan ere ez, ordubeteko lanean. Bai, nik uste lasterketa lehiatzea etorri dienak ez dutela euniko eman, ikusirik gero zer datorren, beroa kontutan emanik, eta oso normaltasunen ikusitako gauz bada, ez? Lasterketan lehen aipatu bezala, jasanei urte baten pasazitzaion kasua pasatzeko arriskua handia dau, eta gaur bero honekin goendik egin. Bueno, hemen jarraitzen dugu, argazki, denbora, denak iristen zaizkigu, hainbat lekutatikan. Eta aipatu nik uste, Oierrei, azken jetxiera nahiko luze egiten nahi zaiola, goendik Ibarrako referentzia egiztako eta Ibarrateko nuntza beste 2 kilometro, eta nik uste... Handik gauna egan egin du, baina 2 kilometroak oraindik. Baina segun nola datorren Ibarrateko nare baita, kosta egingo zaiola iruditzen luze egin zaituko ez. Bueno, hementxe, a ber, eguneratzen dugun zerbait, aipatu bezala lehen erroizpe gainetikan, hau da datua, Iker. 14 minutuko tartea zabaldu du, 7 minutu atera izko heldu egingo kontrolgunetikan, erroizpe gainera, Oier Ariznabarretak Txiki Garziari. Ze iruditzen daizu. Igoerako, kilometroko minutua baina goiagoko tartea. Bai, hor ikusten da, esango nuke, bat zeren bila atera dan, bat irabaztea baino gehiago, markaren bila atera da eta denak ematea, eta besteak, lehenengo postua ja galdutzat emate dute, eta bigarren postuaren lehian zentratuta daude, ez, gainantzeko guztik, eta esango nuke gestionatzen. Bigarren postu horri eutsi nahian bat, bestea harrapatu nahian, hortxe da biltz, podiuneko lehia hortan, baina nik uste lehenengoa zein dane ja ahaztuta daudela. Bueno, aldi berean, Jon, ikusten dugu hemen sailkapenea, begin biztan aurrean dugulako, Txiki Garzia berak ere, Aitor Regilaga 3. postuari, minutu bat atera dio, igoera utxean, zerbait bada hori ere? Bai, fuerte etorri dan seinale, David, ez? Aurten gutxi konpetitu mendian, baina asfaltoan bai, eta gutxi dirudien arren, erroizpen 2 minutuko tartea, jetxieran jateko nik uste asko dela. Bai, kontutan emanik, gero hemen zelaian, biek egin dezatekela lasterka azkar, ez? Hemen datu batek harritzen deniri, Uzturretik helduengo bidean, Aitor Regilagak puska bat jandiola lehen, eta orain gelditzen zaion jetxiera honekin, lehia ez dute egingo dela. Aitorrek daukan, bere alde daukan gauz bat, da ibilbidea zehat mehatze zautzeko dula, eta referentzioi Davidek ez dauke, ez? Baina nik uste Daviden mailako lasterkari batekin nahiko seguro ikuste diot, apustu egin berbanu bigarren postua. Bueno, hemen eguneratu izkigute denborak ere bai, 3. postuan lehen aipatutako Aitor Regilaga pasada erroizpe gainetikan, ordu bete 56 minutu eta 15 segundo, Ibai Etxeberria Azpeitiarra ordu bete 57 minutu eta 32 segundo, Arren urrenkeran Asier Mujika Tolos Ibartarra ordu bete 57 minutu eta 32 segundo, eta urrenkeran beste postuak ere 2 minuturen tartean sartu dira. Bederatzi korrikalari, Iker, 2 ordun azpitikan, erroizpe gainetikan, ez da datu txarra? Ez. Horrek erakusten du kirola hauze maila hartzen ari dan, ez? Hemen gutxina espero danake, korri ikendu, garai baten esaten zuten, ez? Garai baten mendin ondo ibiltzen balima zinen, o mendizalea balima zinen, hortxe aurrek alden lehian ibiltzeko, eta gaur ez, korrin behar dezu, eta asko hor aurrek alden ibili nahi balima dezu, eta ikusten da, ez? Jendeak zen maila dauken, ze garapena eukitzen ari dan kirolau. Baina aipatu, lasterkari hauek daukaten maila kontutan emanik, orain dela 5-10 urteko denboratatiken, ez da biltzela hain urruti. Esan edo, ordune baita, zerbait ondo egiten zan seinale? Bai, igual desberdintasuna izan liteke, ordun bat, 2 edo 3 destakatzen zutela, eta igual etzeola gaur daun kopurua.
denbora horietan gaur jende gehiago ari da sartzen, ez? Garai hartan igual batek destakatzen zuen eta izugarrizko denborakin eramaten zuen. Bai, adibidez, ez? Baino, a ber, garai batekoak etzien hankamutzak. Ez da gutxoek eta denbora gor daude eta gaur egunen zenbait denbora hobetu ezinik dabiltz eta hor daude, ez? Bakarri igual leia gaur jende gehiago sartzen zaizula leia hortan. Bueno, aipatzen nahi geha, Jon, asfalteroak deitzen dio bezala, aldaketa batzuk badatoz ja hemen, aipatu bezala, heldu egin dikan, laugarren pasaden Jon Altuna, orain dikan, Erroizpere iristeko dago 12 pasa direnean. Hor txakalaldiak, askok neurtu gabeko indarrak ere xautu dituztenen seinale dira. Eta aldaketak ja, askotan nabaritzen ari dira, ez? Hemen, 16. postuan, heldu egin di pasatakoa, Erroizpen 10. ere bai, aldaketak nabari dira. Bai, lehen aipatutakoa, Erroizpeko eran ia da beroa jotzen ari da, eta ondo regulatu ez ditunak bere indarrak denbora asko galtzeko, igoera gutxi motz horretan, denbora asko galtzeko aukera. Ikusten da bezala. Hora nabarmenduko direnak, Iker, distantzia luzeagotan ibiltzen den korrikalariak izango dira, hemendik aurrera, T2 lasterketan ere bai, baina T3 ere bai, ez, behin erditikan pasata gero. Bai, ala pentsatu liteke. Nolabait, beroak eta baldintzak gogortzen dien neurrin eta kilometroa pilatzen dien neurrin, distantzi luzera edo lan handi horietara prestatuta daudenak, gehiago prestatuta daudenak, pentsatu liteke, hobeto, batez gutxiago galduko duela, gehiago mantenduko duela maila hori. Indarrak hobeto neurtzen ibiltzen da jende izaten da normalean ere ez? Hobeto neurtu guke nahiko lan izaten genuen indarra neurtzen, baino batez gainbera hori, gorputzek egitzen duen gainbera hori, igual hobeto gestionatzeko prestatuko zaudela, ohituko zaudelako eta prestatuko zaudela. Distantzia hortan ohituraik ezpali maukezu, txakalaldi bat atorkizu eta igual erabat unditu ikentzea, eta bali badakizu txakalaldia pasako zula, pasa iten da. Beno, Mikel Lopetegi hementxe dugu, badator Iker, azkenean denbora joan egin zaio. Bai, azkenean denbora giesi indio eta baitare... Eguraldi hauetzen honena horlako errekor baten saiakerarako, baina hementxe dugu, Oier Ariz Navarreta, azkeneko kilometroetan sartuta, eta Aitor heldueni utziko digu pasoa. Errekorra ikusia zegoen latza egin duela ere. Bai, edozimuz errekorra egin du, gaurko baldintzekin, errekorra egin du, ez esangoet, ez? Azteko eta behin zorionak, baina, ja bere buruai gaurko baldintzekin erronka hori planteatzea, bi ordun azpitik sartzeko ahalegin hori, erronka hori hola botatzea, eta hortan saiatu dan bezala saiatzea, bai, denak... Hori da beste gako, ez? Kontra lasterketa guztie, ze esango dugu, ez? Hora, Josu horretxa da hitz egitea, Iker, baina eguraldi normal bat izan balu, zenbateko alderaketa izango duke gaurkoak? Honekin aitzakia daukeu beste urte batez, bera etorri eta beraz gozatzeko, ez? Bueno, ez da, txarra datorren urtean berriz egueltatzeko. Horregatik? Iker, igual, saiatuko datorren urtean, ez dakiu, Ez uste. Marka jarri du, marka hobetu du, alde hortatik gen, zorionak baitare. Denak ikusten dugu, ez? Denak emanda jetxik dela, denak emanda, baina baitare igual da pentsatzeko, ez? Marka jarri du, baina... Bueno, Iker, hemen itxitzaigu, Uzturreko kontrolugunean, Teiruteko lehen lasterkaria Hasan Aitxau. 2 ordu, 29 minutu eta 42 segundo. Bai, momentuz, bera iritsi dela dakigu Uzturrera lehenengo, ez dakiguna da ze tarte, zenbateko tarteakin aipatu behar du?
irurako kontrolgunetik 3 minutuko tartearekin atera dela, jasan eitxau, Ismael Razgarekiko. A ber, goran ze tartekin, baina, bueno, mantentzen da, ez? Sendo mantentzen dela, ikusten da, ala pentsatu liteke behintzat, ez dagoelako konparaketarako referentzirik, baina hortxe, postu hori eusten dio, jasanek, eta, a ber, noraino? Kontutan eman, lasterketa azken urteko denborak ere baditugu, egunera duta, eta 2019ko maratoian, jasan bera pasatzen, Uzturreko kontrolgunetikan, eta 2 ordu eta 23 minutuz, gaur 6 minutu joan zaizkio jasani. Bai, bueno, hoi... Bueno, prebisiotan etzen oso urruti izango, ez? Gutxi gora bera pentsatu litekena da, ez? Bueno, esango nuke, azkeneko erroizpeko iera eta azkeneko kilometroei bildurra da, hola. Jendeak bildurra baino gehiago errespeto handi zaidala korri egiten. Eta beste datu bat kontutan ematekoa, beste urtetan, jendea lasterketa honta iristezan, aurretik lasterketa batzuk egin da, eta bere buruakin segurtasun gehiagoekin. Aurten askorentzat lehenengo lasterketa da, eta maratoia kondizio hauetan, nik uste jasanek gaur dauden kondizioekin iritsian denbora izugarria dela. Izugarria, aipatu eta bezala. Hemen 2019ko denborak ikuskatzen ari nizni, Izturren, eta aipatu bezala orduan jasanek 2 ordu eta 23 minutu behar izan zituen Uzturreko gainak igarotzeko. Bigarren postuan izan zen Beñat Katarain, Zeamarra, 2 ordu eta 29. Gaur jasanak egin duen denbora, Beñat Katarainek egin zuen 2019an, beraz, hain gaizki ez dago. Horregatik aipatzen lehen, oen bi urte podiumen sartu ziren lasterkarik bigarrengoa pasazan ordu hortan, ez? Kontutan eman orduan ez bisteko beroain. Beno, oraintxe bertan iritsi zaizkigu, hemen beste denbora gehiago, eta jasan bidea irikitzen ari da, denbora irikitzen ari da, eta... Bai, baino... Ja da, 4 minutu terdi ateratzen dizkio Ismael Razgari. Bai, jasan... Igoeran beste minutu terdi atera dio Iker. Jasan irikitzen ari da, eta noski, bigarrena eta hirugarrena gainen daude. Ja batera, kasik batera esango genuke daudela. Bueno, Leia horrengo da Iker, gaur ere. Bai, leia izugarri daukate. Esaten genuna ez, bazirudin, razga eta odein arteko odei gainea botatzen ari zitzaiola ondorio estatu deu aurreko kontrolen eta gainean dauka, gainen dauke eta laugarrenare ez da urruti, ez da Dena aipatutako Ugaitz Artola, Ugaitz eusten nahi da eta bere terrenoa harrapatu denean, astindu ditu beste guztiak. Goraka berriz eman dio eta Ugaitz eusten nahi da gaur, bai, eta oaindiken kontuz, ze ez gehiegi esatea izan liteke, baina agian Razgari igual luze egiten zaizkio azken kilometroak. Kontutan eman, T-biteko konparateketa txiki bat egite aldea, heldu egindik erroizpea, 2-3 minutun diferentziak egon diela T-biten bakarra igoeran. Hoi, T-irutekora aplikatuko bagenu, oraindik dena idean ikuste dut. Hemen leia estua dago, aipatu bezala, lehen bostak igaro dute, Uzturreko kontrolgunea, eta aipatu bezala, jasan aitxau lehen postuan 2 ordu 29 minutu 42 segundurekin, Ismael Razga bigarren 2 ordu 34 minutu eta 17rekin, 10 segundura Odi Lujan bio apezetxa Goizuetarra, eta Ugaitz Artola Bilaonarra 2 ordu 36 eta 18 segundurekin. Eta Ponferradakoa postu batzuk goraka postu batzuk hobetu ditu. Honez esan edo Iker, igotzaile izango dela. Igotzailea dela dirudi. Hola, gehiago datu gabe, bi joeratan postuak onak eta azkeneko 3tiken Uzturrera bere postuak hobetzea lortu du. Nahiko erregular doa Iker, 6. pasada Hernioko mugatikan, 8. 3tikan eta 5. postuan oain, Uzturre gainetikan. Beraz, hor ikusten da ez igotzailea izango da. Bueno, lehen pentsatu ziteken gainbera baten sartuta zeola, baina ez, gogoraka berriz errekuperatu ditu postuak eta, bueno, hor eusten dio lehiari eta ezer ez dau, lehenengo lauak esan deu, baina 5. minutu gutxi daude, ez? Bigarrenetiken 5. tarte oso txiki dau eta esan deuna, azkeneko kilometrotan 3 minututan sartu daude Iker. Bai. Ismael Razga
bigarren postua, eta bosgarren postuan doan Jaime Romo Ponferradarra. Bai, Beraz, ez da lehia guandik estua ezer dago. erabakita postu egiten. Bueno, beste datu bat ere pasa digute. Hiruratik lehen postuan Aitziberriak mantentzen duela, beraz, esan bezala Aitziber ere, niri behintzat, ez da beste munduko sorpresa, baina, bueno, sasoiko dagoela ikusten da Aitziber. Eta hemen txari gara eguneratzen denborak eta postuak eta Aitziberria esan bezala. Roizpeko denbora kontutan emanik, bigarrengo eta hirugarrengo postuako lehiarako tebiterako, Laister helmuga inguruan behar ditugu. Bai, hemen behar dute. Gezurra dirudi, baina bi lasterketa ikusi ditugu batean, bat Oier Ariznabarreta bere buruaren aurka egin duena. Ez du utxegin, denbora pixka joan zaio, baina bere lasterketa egin du, ez da askotan erreza izaten, bakoitzaren buruaren kontra egitearen hori, atzetik inorrez dagoenean eta lasaitzeko aukera izatenen, baina bigarren lasterketa ere, hemen izango dugu ja, eta hemen izango ditugu, Txiki Garzia eta Aitor Regellaga, nor baino nor izateko lehian. Jendea pilatzen ari da hemen Tolosan, eguraldia darrago, buelta temateko ere, zerbeza hartuz numatxe, Jon? Bai, hartako hobea, nik uste. Baina, bueno, bakoitzak bere erara disfrutatzen du, eta horrela segi ezala gaina. Beno, aipatu bezala, Aitziberriak 2 ordu eta 35 minutu behar izan ditu hirurako kontrolgunean, eta bigarren emakumea Laiane Arrospide izango delakoan. Hemen, azaltzen zaigun, nonbaite. Ez, badirudi, oraindik ez dela iritsi hirurara. Laiane Arrospide. Oso gorra gogune ez da gaineketan iteko. Baina hori ere full. Gauk egunak egun, 2-6an bukatu duzu, horrela ikusten dut, nahiz eta alako batean pixko batera bakien gatxako zenueta, ala ere txekutako marka, probako errekorra egitezu, ez 2 orduko amezutako hori, baina 2-6 hori, ikeragarria dena, alegia, ez da zula geligia den kadikaltzea. Ni beti izate barreina, urten beti jot, eguneko benera, eta beti tope, eta ez dut esan ezbordetan, gaur pena hori izan helburu, orduizetik bajatzie, da posible, eta baina posik, aranda guztik gai, oso posik. Hori hemen triangula minuta dagoen arentzat, zita bat, streamingera zuzenean jongo gara, oian, eta streamingean asko ari dira proba jarraitzen, eta tita batean ahi kasuenko dugu, bitarren zai gauden, David Txiki Garzia eta Aitor Regellaga, Laister izango dira, beste 4 minutu gaurro. Eskerrik asko, tatxala handi bat, Oier, Ariznabarreta! Bueno, aipatu digutenez, T-biteko bigarren eta hirugarren lasterkariak Ibarra iritsi zaizkigu, 2 kilometrotan hemen izango ditugu, eta lehia gorra, jetxieran asko estutu du, eta ea Laisterren mugan, ze postu eta ze abantaiakin iritsi zaizkigun. Oantxe bete-beten izango ja, arnaz bete baten, ez da tramoi, ez da arnaz gehiegi hartzeko uzten duen egitako bat. Nik dauketen oroitzapena beti bizikletaren atzetik egin izan dut, eta askotan bizikletaren ritmoa pixka eta aprotxatu nahian behai segika, eta horretorriko dira, ez? Burruka hortan, lehia hortan, bi hiru postu horiek. Aber, hemen nola sartzen zaizkigun azken zuzengune hontan. Hori da, azken 2 kilometro hauek, 4 kilometroko jeitsiera egin eta gero, oso gogorra egiten dira orokorrean, eta hauek podiumeko postua jokuan dituztela, eta alkarrei segika gehiago estutzeko
intentzioakin, oraindik eta zailtasun handi gagoa, ez? Helmugara iristeko. Bai, a ber, kalambreak eta olakoak izaten dira, bali maukazu abisoren bat bildurra estutzeko, estu gehiegi estututa zartako mate jasotzeko, hortxe, neurrik hartu ezinik, a ber. Bai, bakarrik dago, horrek esan nahi du, lau kilometro etxera, Aitorrek, 2 minutu kendu dizkio, Bueno, 10 segundo, ez da 1 metro orestia. Biak 10 kilometrotan izugarrizko marka dituzten adia, Aitor Regillaga eta Txiki Garzia. Apostu txiki bat egingo aldeu. Zeinen alde, Iker? Ez dakit, hemen azkeneko metrotako esprina izango dela iruditzen zait. Eta, bueno, gozatu dezagun, ala izaten balima da esprina ikusteko. Bueno, arriskatu asko ingo zuen Aitorrek, jetxire hortan 2 minutu jateko korri egin behar delako, eta txiki ez dut uste, oin ez detorriko zanikan. Hoi da, azkenen Aitorrek galtzeko ezer ez dauka, momentu honetan, eta nik uste asko estutu dula, eta hoi bai azken 2 kilometro betan ordaindu dezakela, lehen aipatutako esfortzu horren gatiken, ez? Hau korrikalari, azkeneko biak, Ibarratikan Tolosako triangulora daudenak, hauek 3 gutxien biak sartuko dira, Jon? Bueno, gaur agian ez, zergatik azkenen 25 kilometro gainean da matzazte, jeitsiera oso azkar egin dute, eta gero kosta egiten da erritmo hartzea Ibarratik onuntzako zeharkaldi hortan. Beno, hemen demorak iristen ari zaizkigu, asko, gainera, beraz, eguneratzen joango gara, pixkanaka. Leire Agirre Zabalaren denbora, Iker, Erroizpe gainean 2 ordu eta 7 minutu. Bai, ja lanik handinak egin ditu, ja beraka, bueno, hau garbi dauka, ez, honek aspaldi irikizun, bere txokoa, bere zuloa, eta bueno, honek, a ber, ez? Ezer sorpresa txarrik ez duen izaten, jetxierako kilometro hietan, eta bueno, bukaeran, laizter hemen dau. Bigarren posturako, emakumen artean tebite lastarketan, Oian Azubillaga Noetarra dugu, ni biltzat ez duen ezautzen, zuek ez dakit ezautzen duten, Jon, Oian Azubillaga Noetarra. Oian Azubillaga Noetarra oso krespanago, orain dela hilabete dola, Katalunian lasterketa oso on bat eta podium bat egina dituela uste dut, eta oso neska gaztea, hasi berria mendiko lasterketa botan, eta gogotsu ikusten da, eta gaia duela ikusten den neska bat. Bueno, Iker, gazte bat, ezela? Ez da latxarra, Bai, bestela zaharrak nik lehen esan izan duet, ez? Gazteak eman behar digu ostikoa, bueno, nik utzi nu, baina, bueno, gazteak eman behar digu ostikoa, bizilegea hoxe da, ez? Eta gazteak bere leku egin behar du eta irabazi behar du, eta hala hartu behar da, ez? Eta etorri ditezela, ez? Azkenen gazteak ez bali madatoz, naturatasunez hartu behar dira, Iker, ez? Oso duk, ez? Eta gazte bali madatoz, honek bere segida izango du. Bueno, hemen Txiki Garzia badator, azkeneko 50 metrotan sartuta. Honek ere ez du barkatu, Durakarra, Oier Aiz Navarretaren taldekidea. Errepidean izugarrizko markak egin dituna, eta errepideko zapatilekin irten dena. Bairen aipatu dugu, hori da. Baina hau korrika egiteko asmoarekin atera da, Bai, lehen zapati estilo horta ohituta daude, komodoen horrekin sentitzen dira. Sorpresa ditugu, 3. postua ez baitu Aitor Regillaak eskuratu. Lehen aipatu bezala, Ibai Etxeberria, Azpeitiarra. Haze erremontada egin duena, Eta Ibai Etxeberriak Beno, sorpresare asko ez igual, Iker, Erroizpetik laugarren postuan pasa den Ibai Etxeberria Azpeitiarrak, minutu eta 15 segunduko desabantalla zeraman Uzturren barrena, baina Aitor Regillaga
jetxieran mintzat igaro du. Bai, bueno, Aitorrek izan du zerbait, jetxialdiren bat zerbait izan du, eta, bueno, bai, aurrea hartu dio, jetxiera hortan Ibai, ez? Bueno, honek hoi dauke. Atzetik aurrerako lasterketa egin du Iker, ikusten duenez hemen Uzturren 9. postuan pasada, helduenen postu mantenduz, baina Erroizperako ja 4. postuan jarri da, eta helmugan 3. Bai, bueno, badirudi ez, hotz atera dala, reservatu eta bukaerara arte gordeaz, ez, azken minutorotara arte gordeaz. Bueno, bakoitzak bere estrategia erabiltzen du, batzuk hasieratik ematen die, beste batzuk bukaerako gordetzen du, honei emaitza eman dio gaur, podiumen sartzeko balio izan dio, eta bueno, postekoa, beretzako. Bueno, aipatzekoa, Oier Arraiznabarretak helmuga igaro du, azkenean 2 ordu 6 minutu eta 27 segundo, Iker, zer esaten dizu, azkera amaierako denborak? Bueno, lehen pixka da aipatu du, ez? Marka bikaine da, hor dago, gaurko baldintzak etzien objektiboki esan zileken etziela errekorra egin du, Etzien gaurko baldintzak etzien errekorra egiteko, baino errekorra hobetu du, horrek erakusten du bere maila, ez? Bere helburua, bere erronka ez du bete, 2 orduz gestea, baino hoi... Bueno, hementxe, lehen aipatutako Aitor Egilaga, 3. postuan zigoanak, azkenean 4. postu erdietxe behar izan du. Helmugan, nekatuta, ez dirudi Iker kolperik hartu, edo behintzat lurra zapaldu denigan. Golpea barrun. Baina, 5. ere bai, Jon Larrañaga, Zumaiarra, lasterketa bikaina atzetik aurrerako lasterketa eginda. Golpea baino barrukoa, errek jetxialdiren bat izango zu. Jon Larrañaga, aipatutakoa, 11. pasada Uzturretik, Iker, gero 10. heldu indikan, postuak irabazez joan da, eta... Belauna ikusten dioto, eta bezala daukela, Aitorrek. Bai, Jon Larrañagak ere bizkarreko bat hartu du, inondik ere? Epa. Bai, ustuta. Beno, esan dugu eguna sorpresaz beteta izango genula, eta korrikalarientzaz bakarrik ez da bizi hemen, ikuslegoa, eta, betorru, Iñaki Apalategi bertsolaria, gerturatu zaigu honea, lasterketaren jarraipena egiten ari da, eta... Bueno, Aitor helduenek bota du, lehen bosten iragarpena, eta mentxe gaude. Egun hori, Iñaki? Bai, baita zoire. Bueno, nundik atorro? Ba, etxetik irura juteko asmonian, baino zalantza oposaketak prestatzen nahi neok, eta, bueno, danea ezin dik iritsi. Ikasten gelditzera baki gordu. Bai. Bueno, mezikoteik. Bai. Bueno, ez du aipatu, baina Iñaki Apalategi, Aleix Maiu, guk Aleix Maiu ez dela ezautzen lagunarekin, lagun kataluniarekin dago, egun hauetan. Bueno, goizen behakin ondu daiz Iñaki, esan dik, nahiko lota esente indula eta guztua zeon. Ez dakit, referentzia daukazu bererik edo? Bai, haino jarraipena egiten eta gero itzein diat, irurantzerenak ine. Eta, bueno, sorpresa txiki bat eman diat, Santziek ondo zijola, fisikoki ondo zijola, baino demorak ez zituan hainonak, berokin kejatzeuan, labe bat ematen zola esaten zuean. Eta sorpresa honare bai, aspaldi zebilean aldakatik kejaka, eta batez erritmo azkarretan, esaten zian, 4 inguruneo ondo juten neok, baina ia 3 inguru harrima bezkeo blokeatu bezala egiten zaiak. Guri blokeatzen ezkiuk. Guri lehenago. Eta bildurrez, atzo 7 kilometro egin eta jota diatuan etxea, gogortuta eta, bueno, gaur behintzat... Afari hona eman mobioak enda. Guk ondo zaintzen dira, Hori izango da sekretu. Iñaki korrik ebiltza ez? Bai, ez ritmo hauetan, baina... Denbora utxixak, inibiliko aizola, baina... Ire nola zitzen pixka mundu hontan, mendila azterketa mundu hontan da. Beti guzta izan zaiak aire libreko edozein kirol nik uste. Eta... mendiko lasterketak ezagutu nizkian, eskoriatzen ikasten neola, praktikatan... Hankau ez bat itxeguen, lasterketa? Bai. Praktikatan hasi ninoan, mendiko materiala importatzen zuen enpresa baten, orduan ez duan hain ezagunek korrika mundue, eta bueno, haiek sartu ziren pixkat probatzeko goa, bai? Bai, Bueno, lasterketa batzuk egindakoa, ez? Ja gero probatu itxoen lasterketak zer dien, Bai.
Alare, Imiri pasalde bate, bate pasatzen nahi ala izuan, Iñaki. guain esan burue esan diate. Imiri asko baten baino, ez? Bueno, nik uste guzti egingo nukela, bai, preskura hundigon hobeto, baino... Bai, guain burue, beste 10.000 beste gauza bat entzukeat, baino... Inbiri gehiena prestatzeko denbora eukitzek ematen ziak. Bai, Beti, esaten diak, gogorrena prestatzea dek. Horrek baita, denak, Bai, gero behin prestatu baek, ondo egiten dek. Bueno, urte bete galduek, pixka pandemiakin dena bezala, ez? Bai. Horrik eta segi aldek, denbora hauetan da. Bai. Aukera eukikenen da, atea Bai, atea izan deunen da, bai. Gaina etxetik oso gertu zeukeat ja herri bukatzen den eremu, Ez? Bai, zeitun usurbe murumendi aldea egiten diau, eta errez gendukean ja maskarillak kendu libre biltzeko eta estimatzeuan. Bueno, egualdi etzeo gaur, aproposenak horrik aiteko, Iñaki, Ez. denboak ikuste juk, ez? Bazi ez dikela, favoritoan artene bai. Etzeo garrixa, horako egualdikin, ez? Ateatzea utxaia, meritu ere badek, ez? Baina nik uste jat beti izaten dela egualdikin zerbait. Bai Zegamako erreferentzikin da, bai 1.000-tako kine. Bueno, hau Euskal Herriek. Bai, garai hontan, bero ez badek, lokatza izaten dek. Baina Beti egualdi zeo zerbait perfecto izaten. igetzeok, bai, goizeko 7 oso ona, baina 5 orduko frogan, itzeok egualdi Bueno, honik. hemen itzaletan gaude, baina honek ez di fallatzen. 29 gradu Jo. terdi, itzaletan. Genian, uste ala eraien beste zonik, Bai, beraz, pentsazak, goio izan da zehoman, ez? Herritan gehien bat, gainuran, hori doainen, ez? Gaur ura eratea tokatukoek, Betzek ama, eratea bai. Eta bestea zer dek, ezetasune. Besteak ezetasune, eta eguneko 52 markatzik, Iñaki. Orduan, bueno, ezetasune hain gaizkirez, baina, bueno. Bai, hau izateko, Bueno, Alix Domenech, irelaune, Bai. ze prebizioekin etorri pixkatu nea, Iñaki. Aurreneko lasterketa Tolosan bai, baina Euskal Herrin bari murumendin ateatakoek, irabazitako ere bai, aurreneko urten, ze prebizioekin etorri pixkat. beak esaten zian, zehon bezala, 5 ordun bueltan hiltzeko asmoa zeukela, baina ikusten dek danak atzeatzen ari dela, bai. Bai, bere asmo hauan, pixkat lehen esan dako minionengatik, uzturre arte edo pixkat kontuz jutea, behatza gurutzauta ber minik etzeukean, eta gero hor korri gaiteko leku daula aprobatxauz, pixkat ematea. Eta bueno, ikusiko jau, ondo mentzikon momentuz da. Vale. Impresionak jongo gordon? Ez? Ikusi inbiar geho, ez? Bai, bueno, nik uste jat, azkeneko astetan da desente itzen diau, eta nik uste jat, bere mino hortatik txukun bukatzen badik aurrera pauso izango dela. Bueno, behantzako ere ez, ez txarra. Katalunia eta tipo ezaunadek, esterketa batzuk eta hau debilitako ere bai, hemen bigarren esperientzia Zegaman probatutakoek. Orduan, sorpresa zetzeo garrapatuko, ez egualdik eta ezerrek. Ez, baina... Ez zakit ondo konditunekin egun oitan, hor? Nik uste jat, urtero tokau zaiola giro hau, ze beata bikotea etortzeituk eta beti burundie txipori hemen sekulako beroa egiten dola. Bai? Bai, ja, lehenengo Marimurumendiko lehenengo urtetik, sargori, eta iguale erdi laino, baino... Bai, Zegamare beneko berotxu tokatu izan behar, ez? Bai. Earki. Bestela guztu honalde Euskal Herri nozer. Bai, bueno, asko etortzen dek eta egon gotedek. Bai. Ondo zaintzen izkiau eta etortzeituk. Bueno, Iñaki, bertxon behin etorri izela, bertxon bato, ikuseko bota deraltzeko, zer, nola inberdiu, Nik botako nike, baina hemen kasoin zauzkek. Bueno, ikin bukatuko Iñaki, Oier Raiz Navarreta hemen irabazare hemen daukagu, paso eman aurretikan, bertxo botatzeko bai, ez dakit, gai hemen igual daukek, Gai ez, gai dana zeukat. Gai dana. Bueno, vale. Pandemia garaian sinatzen zutenak, soilik atera eta heltzea azkenak. Orain hor daude hortzak estuturik denak, horrelakoak dira pertsonaren senak, hemen ezin du irten sano dagoenak. Earra. Bueno, Iñaki, eskerrik asko, guri bisita bitxatikan, a ber, Alixek, suerte pixkadakan, da, gero bukaera behar esartze den, Oso ondo. Eskerrik asko, Iñaki. Zuei eta zorionak. Bai. Oier Raiz Navarreta,
hauze da karaokea? Torri pixkat honea, xo. Bai. Tarten sartu horretik. Sartu Iker. Bueno, lase. Bueno, Oier, egunon, zorionak Ikerrek aipatu bezala ere bai. Irakike bai. Eskerri asko. Bueno, kontatu iguzu, a ver, nola junda. Gu hemen egon geha Ikerra biok eta Jone bai, jarraitzen, a ver. Bueno, a ver, gaurko egune gogorra izen da. Ja, banek izen gaurko egune oso gogorra izango zela, helburu ere bai, nahiko altu jarriot, zan ordu bizetatik jaiztie karreran, da, bueno, egun ez da izen egokia gaurkoa. Ja, goizien igertzen zan beroa, larrei, espero naban tontorrien pizkata izie ingo zagala, baina ez da hueina izerik ez ezebez, freskurie bez ez dut igerri, dana izen da sargorie, bero, da hori, espero naban karrera oso ekie tope, edan bari. Eta igerriot ja... Ez dezu bat ere edan? Ez dezu bat ere edan? Bai, 15 kilometroen ja edan izen biherreot, ezin aban. Da kalambre eta hori igerrien joaz, da, keba, oso makal juenaz ja goizen. Da, geizten be bai, hori. Igertzen aban, ja, ingerra ja galduten okola. Eta, bueno, hortik bigarren zatize ja nahiko suabeen jo, bakarri izan mantentzia ritmoa, geizten be bai oso suabe, eta, bueno, alanda guztiz be bai, bi ordu eta ez da izematen joten, 6 minutu edo... Bi ordu eta 6 minutu bai, hori da. Bueno, posik, da... Bueno, Iker, guk, Oier, Ikerrek eta nik eta Jonek aipatu dugu ez, saiatzea ja, izugarria zala behordutu geiztea, eguraldi honek ja zer esanik ez, eta bestea bakarrik egitea ere bai. Bai. A ber, hemen gogorrena izeten da, hasierati ja topera joetie, karo. Eke oso igual, hemendik urtengo nintzen, a 3 minutos, el kilometro, eta, karo, ja igoten ja juenaz ja estutute. Eta igerrien jo terue. Eta esatena, ez dut rekuperetan, gora tontorrera, eldunaz oso fuerte, baina ja, hortik aurrera, ja, arrixe da, jaizten da dana, mari haute eta dana juenaz, igertzen aban gorputze ja makalzi joala, da keba, gaur ez da izen egune, korrika aikeko. Ez, gaur robe tabernan edo playan. Eta ala eta guztize, bueno, ez da hit, ala eta guztize, marka. Bai, ala eta guztize bai, marka, bai. A ber, gaur egokia zan tebite ekie. Teiru tekuek ez dakizelan helduko diezan, igual hemen helduko diez, ezurretan helduko diezona, baina, ostras, oso bero asko egiten dago gaur, Bueno, zure asmotan sartuko, ez? Bi ordutako hoi, noiz ikusi ezu ja usturren konturatu zea zaila izango zala, edo? Elduainen ja hor ja parauen jote edateko, eta parauen jotenien edateko ez hau, eta hau ez da nien karreri. Zeni normalien ez nazparetan edaten, ez ezebez. Da, por si acaso eruot plaza, eta menos mal eruotela plaza, zebestela oinego gonitzen mendizen hile. Bai, da bueno, ondo, oso posi gaur, oso posi. Bueno, Iker, zerbait aipatzeko Oierri? Bueno, lehen bihitzen ditxeu, eta nik uste erronkak jarrin behar dira, eta erronkak... Saiatze utxa, ez da gutxi ez? Bete litxezken erronkak ez di erronkak. Aldez aurretik seguro eta dematen dien erronkakoik ez di erronkak, ez? Erronkak zalantza bat eduki behar du, eta uste, hoxe ez dala, ez? Erronka importantea zan, bi ordu naziti gestea, ez dakizu, eta atera hartzea, a ber, bai edo ez. Euneko egun garantizatuta dukezun erronka bat hoi ez da erronka. Hoi ez da erronka. Era bota inberdia, eta hortxe dau, ez? Gaurko aurtengo edizioko, esango nuke, puntxo bat... Atraktiboa izan, ez? Gaurko... Jarri dezula, ez? Eta, bueno, hor gelditzen da. Ez da lortu, bale, da perren urtea etorriko da, etorriko die, hor da hau. Baina meritua hor da hau. Bueno, nizalantzik ez dakat, Oier. Bueno, hementxe, Leire Agirre Zabalak, 7 urte ondoren Euskal Herrian induen lehen lasterketan, izugarrizko exhibizioa, izugarrizkoa. Bueno, Oier, Leire ere bueltan da. Bai, bueltan da, eta behitu forman. Viejo rockero. Bueno, Oier, oan zalantzak editu zaigu, baina horik ez dakat zalantzik itzulingo zela hau geistea. Bai, itzuliko nazona. Teiru tebe bai etxeko asmue badekot,
Ez dugu aipatu, baina zute iruteia irabazitakoa zeare, bai? Bai, irabazite hemen ondoko ni gaina, A ber, ondino maratoia ez da nitzako oso gaztienaz, baina... Eta oain dela gutxi urte gaurra dihoazela esaten nahi zitzaik. Baina, a ber, gustoko eta hau, karrera hau, herriko giru ebe bai, superpolite da, antolatzeile ebe bai, ikara arzko, zu nahi, puto amo, zeue Iker, un referente, danok los putos amos de la barraka, bakarri falta da hemen kamela, un pista karaoke, danza hemen dabil bueltako baino, gura, azalduko hau handikan, bai, Joseba, ez da ginen dizi herribiliko dan, baina oso posik, benetan, itxosue ikara arzko lana. Bueno, ba, gu horrekin elitzega eta datorren urten, berriz hemen, Bai, bueltan. Oso ondo bien. Bi esker danoi, Eskerrik asko. Venga. Lasai. Bueno, Iker. Bai, segi. Bai. Bueno, Iker, aipatzen genuna, Oier ez da denbora pasata argi utzi hemen, saiatu indala, gaur ez dala, eguneiko bena, baina, bueno, gutzako ja saiatzeutxa izugarri izan du, ez? Bat saiatzen den garaien, rekonozitu inbertzaio, lortuko du, ez du lortuko, gaur ez du bere erronka bat bintzat lortu, baina rekonozitu inbertzaio ahalegin du izana, jakinda, gaur ez ziela baldintza egokinak emango hortako, baina bueno, saiatu da eta onartu du, rekonozitu inbertzaio. Bueno, Jon, hemen ongeago Oierrekin, esan du, saiatu dala, heldu egin egia konturatu dala, ez zerrezeateko asmoik ez hementzakan, ez hementzun pentsatzen bi ordutan ez zerreatea. Oier. Alare, jende gehiena irokeria iritsu gatiken, eta nutrizionalki pentsatuta irokeria handio ala iritzu gaurko kondizioekin. Baina nik seguru nau, hoi asko entrenatu dula, eta Oier ikusi dugu maratoi erditako lasterketa askotan, ezer gabe, bere gorputzak aguantatze dula. Hoi entrenatuta daukelako, da? Eta bere burukin segurtasuna daukelako bakarrik gaurko kondiziok nahiko estremo izan die, eta nik uste horrek baitela kondizionatu dira. Bueno, aipatu, Iker, bere asmo izala, baina kontuatu dela ja heldu eginen 15. kilometroan. Bueno, zinezkoa zala ezerrezeatea. Ez, orduan, bueno, hor denbora pixka galdotu da, eta hor gehien bat nik uste behar lasaitu egin dela, ikusi dula ja oso zaila zuela, eta, bueno, saiatu da, saiatzen da nahi ezin zeio ezer esan, ezanen erronka makala gaina egitea, eta esan du datorren urten bueltan dala berri da. Guretzeko albisteik horrena hori da, ez? Bai aipatu, Oierrekin elkarrizketan zan duten bitarten, helmuga iritsi den losterkari batzukin itziteko aukera aukidetela, eta lehenengo postutan sartu dien 3 esan diate erroizpen gora kalambrekin. Kalambrekin. Orduan nik nire eritzi xumen deshidratazioa izan duela. Bueno, hemen paso eskatzen digute. Aitor helduen esatariak hemen dabil aurrera tatzera. Leira Agirrezabalare hemen daukagu. Pozgarria berriro Leire, Leian ikustea, txapeldun ikustea, pozik, eta... Eta ze alaitxu elmugoratu den, ez? Horre gehiago baliatu irabazte baino, Bai. Eta sailkapenen oso postu ona egin da sailkapen orokorran. Egia esan,
zeonik itxura. Eta gero jetxiera oso luzek zaik. Azkeneko metroek baina bera jetxitako zuloan itetzen berokin, justu. Berezera oso galdera zabalako dut, Gonzalarekin atzera berrizera adutzea, eta etxean horrela gozatzea baina ere, gozatzea bihurren. Ja, justu maria eta bat, ez? Erronka pertsona dauzan Euskal Herrian eta bereziki etxeen konbentzitzea, beti presioa bat metrokia bat ziren, eta netzako ja bakarrik atentzea eta lasterketaika garaiten batzan, Hortik horrela konbentzitzea, aurreite horrekin, asko disfrutatu dut, ikusi dituzenen nire bikotea, nire brazo, nire naia, nire lagunak, eta horreko hainbat zende. Saltxan! Txalo ondionekin eskatu dugu eta zuriko eginaleko! Zorionak dire. Eskerrik asko. Bai. Hartu lasai, ezkenda ditxikira dimerra hemen da. Vale. Bueno, Jon, guai patzen eginean, da esan deu, leire bueltan da berriz de? Bueno, ez da buelta bat, Egia esan nire udara da enfokatuta mendin lagunekin, familiakin da bikoteakin disfrutatzea. Eta, bueno, egia korrika guztuan abiela eta banukala hor arantza bat kentzeko, ez? Eta, bueno, gustatuko litzaiake berrirore, urten erronka bat edo bigitea, ez? Eta, bueno, egia aukera hau izan dela izugarria. Bueno, korrika asko indezu. Bai, bueno, indet korrika beti asko. Ez, gaur korrika asko indezula. Ikusi ditu denborak, pasotako denborak. Ez dakit baloratzen egizeten egaztu bitu. Erloju honekin atera naiz, osea, minutu eta segunderokin. Zerbait kontrolatzen jontzea, leire? Ez. Beti bezala atea zera zure aitea eta... Bai, nik uste bastante ondo regulatzetela ja sentsazioz, eta egia konometrokin haste banaiz gehiago nahazten naizela, orduan nahiagoet nire sentsazio ikasoin, bakit noiz hain naizen pasatzen, orduan pixka ritmoa jetxi, ikuste dene mejoratzetela pixkat eman, eta hola normalen nahiko regularrateatzen zait. Bueno, hemen txebako guk termometro txiki bat, nire itzaletan da ona, 30 gradu markatzeitu hemen txe bertanoan, gu gauden lekun, sete honetan. Bai, nahiko gamelua naiz da eskerrak. Goien zemuzko giroa zeon, o nola bizizuzuk pixka lasterketa, nola juntzea? Aber, nik bela bietan izugarri disfrutau dut. Egia bai nire txokoa dela, orduan, karo, hor korrika etxeko pation, Bai, osea, izugarri disfrutau dut, gaina uzturretik, más o menos ibineko kruzeako zati hortan, gaina zeon, nire jende asko, eta, asko, osea, izugarri disfrutau dut. Gozatuzu? Bai. Lehenko, bialdu nizun bezua guatzea, eta esan ziena 7 urte ziala, etzen nula lasterketa bat egiten. Oida? Saiatu nintzen Bartzelonan berriro ateatzen, eta egia asko disfrutau. Denak ez ditu kontatu, galdu intzinala eta Oida. Egia asko disfrutau nula, eta gogoa gatuzte egiten berriro lasterketa bat diteko, netzako sorpresa bat izan zala, ez nekin nola reakzionauko nun, eta horren aria esan nun beste bat inbarra da. Bueno, Jon, zerbait galdetzeko izango dugu, ez? Zer, Bai, horrena zorira eman, eta esaldi baten esateko, mendiko lasterketa irrifarrea bueltatu da gaur, ez? Faltan botatzen una, Jon? Bai, eta ni uste goizen komentatu duen bezala, privilegiatu batu gala 7 urte eta gero leire hemen ikustea, eta baloratu 7 urte eta gero, dorsali jarri gabe onda gaur gindun karrera, izugarria. Klasea izugarria haukezu leire, eta gaur demostratu zu. Jon, kolorek ateako izkiazu. Ez, egia esan netzako izan da. Osea, nahi beti gustatuko ez zaiten hemen ateatzea, bakarrikan beldurra hundia matez zitela hemen ateatzea, así que ja bakarrik ateatzea zen, esaten berdin dit, azkena iriste banaiz, osea, ja bakit hemen korrika egitea ez nire pation, kristona izango zala, eta bueno. Aurreko unak, leire pixka nola bizi izan dituzu? Bitu behindet, inberretzan guztia. Egia esaten nahi bali mazu inditut gauzak oso normal, egunero indet kirola, eskalau, korrika, atzo mendia jo nintzen ebai lagun batekin, atzo atxalden lan hain nun da oia behandu sartu nintzen, gaur gozalduet bizkotxoa, inbarretan guztia indet. Normaltasunez. Bai, bestela urduri jartzen nahi, zor nahiagoet, ez presente duki kasi salida arte ate inbar naizela. Da, de hecho, naiz oso konstiente izan, ze berandu iritsi naiz, eta ole bil naiz. Baina gaur goizen, koskila batzuk izango zen ditun, 7 urte eta jo, ez? Bueno, 7 urte esan dizu Bartzelona, baina
Bueno, beldurrik... Dosada jartzeak... Beldurrik handina sartu zait, hemen aurreko kajoien jarria zuenen aurreneko filan. Hor ja esan denek hauen diz. Orduan bueno, ja hortzuta guztian, lehen hori ez. Zakit, osea, atean naiz pentsatzen, nire eguneroko buelta bat inbar nula, orduan, eske bestela ez nintzen gai izango, orduan. Vale. Bueno, Ikerrek gertuatu zaiguanea, Iker. Kaixo, Iker. Hemen txakauleire, Iker, galdera mat toiteko, guk esan dugu, aipatu jo behar bai, oso fuerte ikusi gula, demora pasotan da hoi. Zer iritsi zaizu, venga, iritzi eskatuko, Iker. Oantxe momentu baten, komunea jun beharrakin aurkitu naiz, euskita atera naiz, eta ohartu naiz ze beroa iten duen. Termometroa gauz bat esaten du, baina ohartzen zean gari esaten zu, ostras, oain korri induenak, ez dien makalak, izugarri edau, beroa. Honekin korri itea eta hola itea, bueno, zorionak, zer esango dizut? Eskerrik asko. Gozatu aldezu? Bai, asko. Bueno, jazta. Bai, objetibo cumplido konkreto. Nik bai detalle bat komentatu nahi nizuna, irteran konturatu naiz, baina gero aipatzea azpintzaigu. Ja, motxilan ia litro bat urekin, likido desentekin ateatzea. Bosteunekin atea naiz. Aurre ikusita zenuken, zure gorputzak behartzula gaur zerbait, ez? Igual lasterkari asko gaur ordaindu dezakete gauza bat, ez? Nik suerte asko daukez, mendia juten aizenen ez eti aurikaten, orduan banekin, bero honekin, normalen baino gehiate banu, nire gorputzak ondo aguantauko zula, orduan, normalen ez eti hidratazioa zaintzen, baino gaur zaindu ez eta... Sentitu duzu likido falta o likido beharra, ibilien zer berongatiko zerbaitengatik? Bukaera, baino nire, osea, izan da nire utxune bat, ura eman indet, ze oso betean euken azkena hartu deten ure, eta molesta bitxe ziten korritekon, orduan. Azkeneko metrotan bestela ez, Gainen eman dezunakin bakarrik pasezu? Bai, ez naiz gehatu. Gurasok eman diate, momentu baten, eta aritz esnalek eman dituzturrea hilotzen, eta jazta. Ez dut urik gaten, ez, nahiko gameluen naiz. Bestela, beroa. Bai, beroa... Sartuan lasterkari batzukin eta denak aipatzuten kalambrena. Ez dakizuk, amagoik izan duzun, o batez edo... Nik ez ditut eukitzen, zorionekoa naiz, ez dut inoiz euki. Ja, bestela notatuzu, beroa bazion... Bai, beroa bazion, da baina momentu batzutan itzaletan sartu zinenen aizeakin hotzikara sentsazioa eukitzen nuen, orduan batzutan ez nekin itzaletatik jun, ez? Azkenen, sentsazio termiko asko aldatzen zaren, bai. Vale. Bueno, beste galderik, Iker? Ja, aklaratu izkidu denak, gure partez leire, eskerrik asko. Unai, gui bezala, hemengo bukatutako nik izkidu galderak. Eskerrik asko zuei, zugarri izan da. Gutzako poza, hemen egote berriz bai, irriparroi berriz, hemen lasterketa mate mintzatik ustea, eta noiz egin berriz animatzen beste lasterketa matitea, eta... Momentuz ez, Segi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, leire, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak. Bueno. Guain lanean zor? Bueno, Jon, Iker. Bueno, aipatu bezala, hemen izan dugu, Leire Agirrezabala, T-Biteko irabazlea, bigarren postun, oraindik sartu, ni egia esan elkarrizketa neon, da naiz, fijatu ni, baina ez dakit bigarren aia sartu edo ez dan sartu edo... Ez. Beraz esan nahi du, izugarrizko lasterketa egin duela, Jon, hemen aipatzen eginean ez, bere tarteko denborak latzak izan diala, parrez ikusi du bintzat, eta bueno, oire, ez? Hainbeste gauza pasa ditun pertsona batek hainbeste urteetan dauena pilatuta izatea eta halako baten denak askatzeak balioula, eta, ez? Bai, hoi da, importanteena bere kasu mintzat hoi da, ez? Bea, hor dauke, gaia bagenekin, bazula, baina, bueno, gai hoi ateratzen izaten dielanak, ez? Eta hor, irakusten du, ez? Urteak pasatu dira, baina lehen baino hobea dela esango nuke, momentu enten. Lehen emaitza batzuk eman zitu, baina momentu enten hobea dela, daukelako esperientzi bat, eta egoerai aurre itxeko ere beste gaitasun batzu dauzkelako. Bueno, ondo pasadula adierazi digu, eta importantena hoi da, horti aurreakoa ikusiko du. Mamu guztik zehatzeko, orduan,
34 urte ditu handik, Iker, iruditzaigu, leire aspaldiko ala, baina handik urteiko benetan, nahiko balu. Nahiko, 34 urtekin. Berak eta edo zeinek, ez, nahi izatea, 34 urtekin joan dioken ikusi dago. Harrapatu benitugu, Iker? Bai, bueno, ja, alperri da, hortaz itzeitea, ja, pasazien da, kitxo. Bai. Ez, leire importantena da, dabilen garaien, gainantzeko, berataz gozatzeko aukera eukitzea, dabilen garaien, eta lasterketa bat ingo du, 10 ingoitu berdin dio, baina ateratzen den garaien, nola korri egiten duen, gozatzekoa da. Berriz Jon, zuk aipatu duzuna, ez? Irriparra bueltatu zaiola bintzat, ez? Enbeste urtetan izan dako, ez? Beti beldurroik eta zeik, ez? Bueno, usatzeko, etxingurun, gertukokin, eta... Bai, hori da, azkenen gainea, 7 urten ondoren lasterketa bat iritsia, eta lehenengo sailkapena begiratzen 19. iritsia. Sailkapen orokorren. Izugarria da, orduan gure espektatibak 6 igotze die. Naiz eta berak... Bihar denak atereko esan ez bueltatu dala, eta ez da gizar nik uste tonena olakotan. Leku jarri duen dena. Pakean uste dala ez, beak hartuko dio tamaina denari, eta... Hoi da, eta gozatzea. Aukera daukagunen behataz gozatu, behak disfruta dezala, eta aurrea. Aurrea pasu egin dugu, beak jarraitu nahi badu behintzat, ez, hemen... Eta bere buruea erakutsi jo, ze gaitasuna dauken, ez? Klase beti izan du, eta... Oie, zemen dago lagola galtzen, ez, Iker? Baila o klase, ez da, noleitzi, baina... Ala, esategu, ez dakit. Ez, a ber, importantena bere kasun... Hemendik aurrera zein godu, beak ikusiko du, ez? Eta nik uste gaina ez dala gaur tokatzen etorkizunei buruz, bueno, badakigu nondik datorren, eta nahi balimadu ingo du, eta ez balimadu nahi ez du ingo, baina baita ere usteet importante dela beak ematen duen egunerokotasuneko ematen duen lezioa, bere lehentasunak beste gauz batetan daude, eta beste leku batetan daude, eta hau gozatzeko da, eta ondo pasatzeko da, eta ondo pasatzeai uzten dio momentu tioken, ez dio balio, eta argita garbi beak ematen digun mezue hoi da. Zerbait derrigorrezko bihurtzen denean, ja hor, zentzu guzti hor galtzen du, ez? Galdu iten du, beretzako bintzat hor galtzen du, ez? Eta askotan kanpotiokene, seitun pertsona batek irabazten du gare, ja jartzen geha pentsatzen ez dakizer, eta ez, hemen realidadea. Da ona da, eta ogie beste numaitetik enea ateratzen du. Un hauetako, normaltasunez bizi dula, atzore mendia juntzala, aurretik eskalatzen, eta lanea, eta bueno... Eta listo, eta bukatu du, eta lanea dio joala esan du. Hoi da, realidad, ez? Bukatu du, eta lanea dio joan. Norbaite pentsatuko luke, irabazi du, eta jazta, aste beten egongo da, ez, bukatu du, eta lanea dio joan. Hoi da realidadea, eta hoi da garrantzitsuna, hoi baloratzea, eta hor jakitea bakoitzen nun da hon. Bai, ni gehien baitzate irudor egin alditzen ez, bere irriparrakin, postua irabazi egin du, errez, eta... Lehenengo aldiz leire ez ezaguna zan jendentzako. Leitza baten ikusi gero. Leitza baten lagunekin karrera itea eta zan, oso guraldi txarrakin, xira handi batekin, eta oso errez irabazizun, bere lehenengo lasterketa izan zen ultra mailan gaina, eta egun hartan gaur egin duen berdintxo egin zuen, bakarrik ultra karrera baten. Berroi kilometro gehiago ez? Bueno, gero urrengo urtetan erakutsi zuen, ze maila dakan. Espainiko txapeldun izan, ultra asko irazitako, gorbia zuzien irazitako, eta orduan, bueno, oiko ordok elditzeko bediako, ez? Bueno, hemen jendea sartzen nahi da, Iker, nola ikustezu orokorren jendea sartzen nahi dela? Jon, zu batzukin denontzela eta esan dezu, bira, hemen datorren hau gutxi gara ere bai ez? Horrek hortzak estututa sartu da, nahiko lan horrek... Orokorren nola izate pixkat ikusten, Jon? Iker, bik? Bueno, bat da, hemen azkeneko metrotan ikusten dien aurpe... Beha, neska uste datorren... Bueno, hau indartxu, Iker, bintzat, Bueno. Bat da itxura, aurpegiek ekartzen duen itxura, eta bestea gorputzak nola datorren, ez? Gorputzaldien nola datorren, batzuk ikusten da, ez? Meta pasata lurrera joan behar izaten die, barrunen izango du, ez? Kalambrea hemen, oan, edo dena delakoa. Bueno, denak eman da dator jendea. Denak eman da dator, denak eman beharra daude. Bakoitze bere maila, baina denak eman beharra daude hemen iristeko, eta
lehen komentatu dutena, ez? Ni momentu baten hemen itzalpiontatik atera naiz, eta hemen 30 gradu, oantxo 30 jartzen digu, bai, hor beste mundua dau. Beste mundua dau, hemen naizta termometroak 30 jarri, ez gea berotasunan olako kostiente, geldi gaude, lasai gaude, edatekoa daukau, baina hor beroa dau, eta bero sapa hundia Bueno, prebisioek ez du fallatu hor, Beste aipamen bat bain, aste guztin zehar, sortez, aste neguraldia beroa zetorrela nahiko aurreritzi o aurrez sorpresa ez digu harrapatu, jendea ja pixkat, ez? Eta antolakuntzan bai bildur pixka jartu ditzagun alde hortatik, eta heldoaien eta herritan, herriko jendeakin hitzein, mangera, ura gehiago, aldan puntu gehienetan, sustorik edo zeik ez edukitzeko. Bueno, horreneko prebisioetatik, Jon, azkeneko egunetan pasaginen ja beste 200 litro ur gehiago jartzea, mangeran arde bai, eta ikusten genulako, zer zetorren gehien bat, esperientzia ere bat zeulako, oanda 4 urteko esperientzia, eta... Hori da, azpimarratu, karrera lasterketa normal bateko ur kopuruan ia doble askatu dugu lasterkari bagoitzentzako gaurko situazio ikusita. Bueno, dena beharra ez, Iker gaur? Bai, denak ez dio hier bezala, ean gabe etxegoela kasi lasterketa guzti ez, bai, ura asko behar da gaur. Bueno, hor ikusten da zertatea dan, egia esan harridura zartu dit, ez hementzun pentsatzen gaur zuen egualdiakin gehien bat, ez? Ezerrez eatea, gainen ere ezerrez, ia? Baina oier beti izan da berezia, oier horrego lasterketan... Artistako la menditu gehion. Bai, zerbait, bai, don berezia okea, eta baina lehen aipatu bezala lasterketa askotan ikusi dugu, 2 orduko lanketako lasterketa baten, bere gorputzak ritmoita... Hone maratoien asko ez duengo, Iker? Jon? Ez, maratoien zegama izkorri daukur referentzi, bueno, hemengo... Esaret errepideko maratoien bertan, Ez dakit nola kudea ditzitun bere hornidura puntuk, baina lasterketa ritmoita niteko... Bai, ez da asko belditzek, Hori da. Bueno, hemen jarraitzen dugu, Elmuga betetzen ari da, jendez. Guk gau ezin da, segistu, Jon, jende pilaketa hok eta bai. Denak eskarrak ikusten ditugu mintzat, bueno, musuko jarrita eta, alda neurrin jendea distantzia batzu betetzen ari da, baina, bueno. Hori, ikusten da jendea Elmugan bastante dagoela, baina bere distantziakin eta arduratxu, ez? Nik uste lasterkaretik bezain beste ere jendek badaukela goa zerbait ezberdina o zerbait aktibatzeko, ez? Zerbait dar genuen, Jon, zerbait dar genuen. Bueno, hemen Iker ordena hori bidea jarrita dugu, heldu egingo denbora mugak iritsi dialako, Ez diago zakasko aldotu. Bai, pixka bai, badaude aldaketa, bai. Jasane jarraitzen du, baina ja Odei Lujanbiok aurrera hartu dio Errazgari, eta Ugaitz ja 5. postura badirudi 4. postua bintzak galdu du, Ponferradako gure lagunak aurrera jarraitzen du, ja 4. postua berreskuratu du. Argi horrekin, Iker? Bai, eusten nahi da. Eta... Bai, baina, bueno, garbi zerbait ikusi dezakeguna da Hasanek sendo jarraitzen dula. Oso sendo? Bai, oso sendo. Denbora negotuz? Etzaio ikusten txakalaldirik eo ezer, tartea irikitzen jarraitzen du, minutuak irabazten, abitualiamentutik abitualiamentura, tartea irikitzen minutuka, eta sendo ikusten zaio, Hasani. Eta besteak burruka hortan, podiuneko burruka hortan dabiltz, eta... Estudoa, burruka ere? Bai, estudi joa, eta lehen aipatu dut, Errazga badirudi luze ingo zaiola bukaera. Itxura hoi hartzen hasi naiz. Bai, da kontuz, atzetik gatozenak... Bai, eta Ponferradako haure... 2 minutura daga, eta... Bai. Pentsa Iker, Ernioko 10. kilometron, 6 minutu ateratzen izkan Ponferradakoari, eta oraintxe, 23 kilometro behan duago, 2 minutura jetxita daka. Bai, eta lehen komentatu dugu Ponferradakoi buruz adibidez, aipatu dugu lehengo partzialetan mintzat, goraka hobeto otezi joan, erroizpe io behar dute guain, eta kontuz, bai, eta... Bai, oraindik gelditzen da, Bai. Hemen beste ordu eta etxo bat.
Inorri Ugaitz, ja, bai, laugarren postua aldentzen aizaio, lehenengo bostetan ez dago, 6. postua edo atzerago, honi badirudi luze egiten hasi zaiola. Bai, jetxera luzea da, ikergaina guzturretik helduengoa, bere terrena ez dana, gero ikusi beharko dugu helduen dikan eroizperako igoera hortan, berriro ere denbora errekuperatzeko gai den. Sare sozialetan pixkat bidea naiz, eta orain dela 6 egun, orain dela astebete, Castilla-La Manxan lasterketa baten podiuminda dator. Ferrakoa. Ordu zerbait dakila etorri da, eta sorpresa agradable gutzeko. Bai. Urtero tokatzea holako bat, sorpresa mato. Beti, egoten da, nik bere garain esan nuna, de tapau. Egoten da beti bakarren bat eta kontuz. Oiek... Gaina urten, azkeneko urtebeteko geldialdi honekin, tapadu asko olako, zuk ez duzun tapadu asko ateatzen ari, ez? Bai, normala da, urtebeten jendea geldik ez da egon. Edo batzuk ez die geldik egon eta beste batzuk igual lasaiago hartu due, eta oain arrankada hontan bakoitza nola harrapatu duen, aldea dau, ez? Bakoitzak egoera ezberdin bizitu izan dut. Bate gelditu gabe ondana eta seitu dunarek, igual maila baten dau, lasaiago hartu duna beste modu batean, naiz eta batzurik geldik egotea mesede indozien, gorputzak arnaz pixkat hartuko zuen, eta igual... Atxen hartu beharrare, bai, ez? Bestela badirudi, lasterketa jokatu ala inorrez dara gelditzen, eta holako gauza bat pasa behar. Jendea ja... Ez di arpegi horrenako ja, Iker? Eta kontutan eman, lasterketa motzekoa diela. Nik uste gaur jendeak ondo hidratatzea gomendioa, zabaldu leku guztita, eta aurrera segi dezala, baina buruakin. Hemendiken atzeakoi nik egitez nun zerbait bestei konseju ematea, ez da igual sinesgarri izango, baina batez teirutekoak aurren datozenak lehian datoz eta hortxe ibiliko dira, baina gainentzekoak hartu dezatela denbora abituamentutan, edan eta behar danak ondo egin. Dena beharko, Lasterketa erruk oso asko ordaindu beharko, Lasterketa barrun gaudela, abituamentu baten gelditzea iruditzen zaigu denbora galtzea dela, baina gaurko egoerakin nik uste denbora baliagarria dela, gero errekuperatu izango. Gelditzea gaur denbora irabazteko izango. Denak ez dio hierra linda barreta, Iker, eta Ion. Hementxe guaz, denborakin, egun eratzen nahi geha, baina... Aipatu bezala, A ber, jarri harko dugu, Ontsi itxi berri zaigu behastiko herritar bat, lesioekin da asko sufritu dena, Iban Agirrezabala nahi julen, eta poste naiz hemen ikuska lesioa. Ondo ikusten sartzea, Ion? Bai. Herri txikitan jendea mendiko lasterketatan sartzea eta jende berria atorrela ikustea denatza. Beraz, tingaila badago, mendira gozaletasuna handia, korrikalari asko ere bai. Bai, herri txiki da izanik, mendiko joera beti izan da, eta gero eta gehiago lasterketa mundu. Lehen aipatu ditugu, helduengo kontrolgunera 5 korrikalari iritsi direla, denborak ez dakit esan ditugu, baina errepikatuko ditugu bestela. Hasan Aitxau lehen postuan, 3 ordu 15 minutu eta 33 segundo, Odei Lujanbio Goizuetarra bigarren postura igo da, 3 ordu 22 minutu eta 27 segundo, Hasanen gandikan 7 minutura. 3. postura jaitsi da Ismail Razga, 3 ordu 23 minutu eta 7 segundo. Eta laugarren, gaurko streaming honetan askotan aipatzen ari garen Ponferradako gizona, Jaime Romo. 3 ordu 25 minutu eta 9 segundo. Beraz, jendea gerturatzen ari da, 33. kilometroa ja. Pero areagotzen, gu gauden estan honetan itzaletan eharki gaude, baina 31 gradu markatzen ditu Merkurioan. Detaile bat, orain hainitzen konparaketa bat egiten orain dela 2 urteko lasterketakiko. Uzturretik heldoaienea zelai eta jeitsiera tramoan, bataz beste 5-10 minutu gehiago tardatzen ari dira, ez? Horrek esan nahi du, jendea sufritzen ari dela, eta demorakoiak uste dute. Sufrimendu aipatuta Ion, oraintxe bialdi bat ikarri, gure bilagun handien erretiratzeko momentua. Ibai Madina eta Iban Agirrezabala.
hauek aurrean ibiltzeko azien biak, aurrean pasai da, lehen kilometroetan, baina badirudi gure aldea triskantza egiten hasi dela hemen. Hori da, eta kaso hauetan burutxo jokatzea nik uste txalogarri dela, ez? Egin guztia bestia berdinak izaten, sensazio bestia berdinak izaten, naiz lanketa ondo egin dagoki. Lasterketan barruan zazela pena ematen du erretiratzea, baina gaurko egoera ikusita nik uste, naiz eta zergatia ez jakin behien erretiratzea, oso pentsatuta hola. Bueno, horrein esaten dugu ikarrek, Goar Lopetegi ere, erretiratu egin joten. Hirurak esperientzia handiko korrikalaria, eskualdekoak, ibilbidea gutxik bezala ezagutzen dutenak, baina horrek esan nahi du hirurak podiuma zapaldutakoa lasterketa honetan. Podiuma ibilitakoak hori da, Ibai Madinak Tebike irabazitako ere bai, Iban Agirre Zabalak orain dela urte batzuk podiuma zapaldutakoa, eta Goar Lopetegik 2018an podiuma zapaldutakoa, 17an podiuma zapaldutakoa. Beraz, triskantza martxan jarrita dago. Bueno, hemen txeako gu, popularretan onenetakoa gaur. Sartu. Gonbidatuko dugu Jon Ubide Launa. Askotan hemen lantaldean ere izan duguna. Gertuatu. Bueno, Jon. Egia esan kasorik ez dizut egin baino. Zen muzguna karrera? Bai, berdin, bueno, ikusi dezu hemen irteran, oso gogorra, ez? Bero handitezun hasiratik eta hasiratik hain ikusten danak ordaindu deula, eta, bueno, asko sufritzen, baino kontentu, baiatu geha eta kontentu. Bueno, irtera nahiko egualdi deixentekoa, esango dugu, komila tarten, ez, nun hasi da zuek aurreko postuetan juntzeate, Jon? Nun hasi da pixka notatzen beroa ja sapa? Bai, hasieran egia esan, egualdi hona zeon, fresko ezin dugu esan, baino egualdi txukuna zeon. Guzturreak gaina, bueno, nik usten una baino desente azkarra goi naiz, 2 minutu azkarrago, eta, bueno, sensazionak ini joan, baino ni behintzat hortik aurre notatuet. Hortik aurrea goiko zelaietan, bueno, guztuak horrik jazen detela horgoran, ja notatuet, bero ja... Erroizpe aspirarte itzalik ez dago gaina? Bero kastindu digula hor, nik hortik aurrea sufritzen hasi naiz, asko. Gero belabieta jotzen de bai, eta heldua jenea geisten aldapan de, nahiko patial ni joan, bai indar gutxi geisten, da gaizki. Da heldua jeneko zulon sartu gehanen ja, izan da infernua. Bueno, orokorrean jendea, batzuk aurreatzen, beste atzeratikan, nola ikusi zu orokorrean jendea? Ni egia esan, bastante bakarri ju naiz denbo guztin. Uzturrea iotzen hasi naizenen tipo bat arreuen neuken, da distantzia mantentzen saiatu naiz behakin, baina gero goiko zelaietan alde indit, gero unai senyoren atzetik unaiz ia lasterketa guztia, beha handik 30 metroa, baina bakarri antxen da nik ustet, horret baten aire antzeko joigula berok eta Uzturretik aurreaiak eunden lekun hor gelditu gehala. Gero ni batzu pasadiate erroizpen gora, geni bat emat pasaet, baina nik ustet hor gelditu gehala da nahia bastante atrankau da. Bueno, ikusten egia hemen, elmugan gune-gunean gaude eta kuadro harrak ikusten hasita gaude Iker. Gaur uste hemendik aurrerako denan beharra izango deula. Gurutze gorrikoak lehen bainen atera dira, beraz lasterketan doazen guztiei zaintzeko esan, ondo edan, ondo jan eta pazientziarekin hartzeko. Bueno, Jon, bestela, orokorrean, bueltan, geha berriz, metiko lasterketara, ze impresio, zu ja 2 urte izango zian, korriga egin gabe, lasterketa batean, nola ikusi ez orokorrean, aldaketa handia, o? Bueno, nik ikusiet kriston giroa, egia esan bilbide guzti jendea zeon, eta kriston poza mateu, ez? Basate izut, ia bilbide guzti, leku guztitan jendea zeon animatzen, eta, bueno... Osa, jendea gogokin dago, ez? Nik ustetoi dela, zuek egiten dezuen lanan erakusgarria, ez? Ze ambiente sortzen dan, eta zema jende guten den animatzea, ez? Eta gero hortaz aparte baita ere, ni gaina nahi ezatu ez horien du organizaziokoi, porque ikusten da ze giro sortzen da korrikalarin arten, ez? Ez da bakarrik gu ateatzen gehala, saiatzen gehala denbora hona egiten tonto bezala, baina ze giro sortzen dan
bai Tolosa eta Tolosa aldeako jendera artean, ez? Poza emateu lan baten hori ganden jutetzea mendia, eta zenbat jende ikusten da korrika, baina nivel guztietako jendea, zenbat emakume, zenbat neska, eta horrek iston poza emateu, eta hori nik uste zuen lana dela eta zuei zoriontzeko dela, ez? Giro sortu ez zuten, da ze ambiente sortu zuten karrera honekin. Jon, zu, hemen irteran, hori erraien bertan paren jarri zaitue, Ze momentutan jaztezu ikusi ja, hori erraien da barreta. Jude, ba... Bueno, ez da esan dizue, baina, 2 ordu, 6 minutu eta... Ba, hemengo abitu nahi zaina lehenengo filan egon, da ni zuzenen joan aurrea, da hor arkuko kurban ja pasait aldamenetik, baina... Ia bultzataen didela, increíble. Eta gehore beratzetik beste tipoa junda, ez dakit zein dan, beltzeko tipo bat, eskoteko tipo bat. Ez dugu ikusi. Eta uare oso azkar ebitua, oso azkar. Eta asuntzioen ego aldapan ja, bueno, behaldea aldapa jotzen zion, da huen dik astoko hortan ginen. Osa, gaurreneko kilometron ja... izugarria. Bueno, saiatzea utxea ja, 2 ordute geiztea hemen kristona zan, ez alare, rekorra indu, eguraldi honekin, bisei. Eguraldi honekin bita 6 malin badu, nik uste gai dala 2 urti geizteko, ze esatiz dut. Ni behintzat erlojui betxuri ez diotin, eldo indik aurrea gutxi behatu den betxuri ez diotin. Ni nahi nun aiatu. Aiatu. Oso ondo Jon ubide, ez da bidatu sailkapena, baina pentsatzen hogeien artean sartuko zela errexi gaurre bai, eta... Ba, ez da egia esan, benetan ez dutela ez da betu, baina bueno, eskerrik asko zuit, eta... Eskerrik asko Jon, Venga, pero arte. Ba, dutxatu. Bueno, Jon ubide agurtuta, hemen ikusi ditugu ja Iker, izuture ingea, momentu baten, ez dago uraldia brometako, ez dago, ja ikusi ditugu gurutze gorrikoak lanean, kamilak martxan, eta berriro ere aipatu, hemen gaur txorakeri gutxikin ibili garri dugula. Bueno, Jon, hau alde batik pixkat espero genuen, bai ez? Eguraldi honek zer ekartzaken, bintzat, zerantzarik ez genuen, ez? Bai, eta azkenen aste guztin zehar antolakuntzatiken lasterkari guzti insistitibu gaurko situazioa nola kudeatu dezaken jent bakoitzak eta informazio bat ematen saiatu gara, ez? Bai likido gehiago edateko, behartu ez dugu inoi ura ematea, baina bai gomendatu aldan urgien emateko, eta alde hortatik gure esku dagoen zeon guztia indego, ez? Nik uste jendea burutxo dela, eta ikusiko gala, Bueno, espero dugu, gurutze gorria aurre atatzera asko ez ikustea, baina, bueno, bia, noizean bene, Tolosako veteranoak arpi honarekin asko... Honek bere maila eman du. Karrera batzu ditu honek Iker, Bai, eta beti hortxe, honek ez du bihar asko sufrituko. Bihar bere lan egingo du, eta hortxe segiko du, bai. Ez da gutxi. Bai. Bero, hemen jendea sartzen ari daia, eta teirute lasterketan, heldoen eraia, 11 korrikalari sartu dira. Lehen aipatu bezala, Hasan Aitxabu sartu lehen postuan, atzetiko Deilu Jandio, Ismael Razga, Jaime Romo eta Josu Galvez, Eskoriatzarra. Bueno, demorak badoaz aurrera baten ari dira, baina... Bueno, hemen oraintxe, sartu dare, tebiten, irudien ikusten duzuen Lourdes Oia. Honek lasterketa batzuk egin ditu, Bai. Honek, bueno, hortxe Lourdes segiten du. Pasaiarra, Bai, nesketan ze postutan iritsi. Indarra neurtuko zituen honek Iker, Bai, honek txorakeriak aspaldi juntitza izkiola esango nuke, eta bere mailan, bere ritmoa, eta bukatu arte, gora bera hundik gabe, hortxe. Bai, bueno, hoi da, ez, esperientziak ematen duen puntu hoi esango genuke, gorputzak bere muga ditu, baina esperientziak emate izun puntu horrekin, gaurko egoera gestionatu dula dirudi. Postuak ikusi, emakumeetan aipatu, lehen aipatu ere egin behar dugu, baina nire agirez zabala izan dela irabazlea lasterketan, 2 ordu 37 minuta 33 izugarrizko denbora. Bigarren postuan Rosa Uribe Usurbildarra, 2 ordu 55 minuta 52, eta podiuma Oian Azubila Ganoetarrak osatu du, 3 ordu minutu bat eta 2 segundorekin.
Eta aipatu baita ere bide batez T-biten daukagun neska kopurua, ez? Pozgarria da kopuru altu hoi emakumezkotan lasterketan ikustea, eta bideragarri izan dira, beste lasterketa, beste edizio batzutako, jende gehiago animatzeko. Hementxe ikusten ditugu joan gaina, bosgarren eta seigarren postun, Vito Losar, Idoia Arregi eta Cristina Alonso. Beraz, bueno, afizioa badala, Tolosan, joan. Bai, azkenen bizitzaren herri ingurun lasterketa bat olako eventoa balimako izu, erresagoa da, ez? Jende animatzea, gertutasunagatiken, herrian sortzean ambientenagatiken, zure inguruko jendengatiken, eta hori salkapenen ikustea. Bueno, demorak aipatzen hasita hemen, Leire Agirrezabalen demorak ikusi ditugu, 1 euro lehen postuan jonda, demorak areagotzen, Uzturren 4 minutu ateratzen zizkion bigarren, 1 euro bigarren jonden Rosa Uriberi, 4 Uzturren, 7 helduainen, eta erroizperako ja, 17 segundura igo du. Izugarrizko egoera egin du Leirek, heldu egin dikan erroizpera, 10 minutuko abantaila atera dio igoeran bakarrik. Orduan, ikusten da, eta esan dugu lehen ere, Leire Agirrezabala ez dela denbora pasatzera etorri honea. Bueno, gizonezkoen podium ere osatu diraia, aipatu bezala azken unean sorpresa txikire bat izan dugu, Ibai Etxeberria Azpeitiarraren eskutikan. Postuak irabazten joan da, Uzturren 10. pasada, helduaren 10. baina erroizperako 4. postuan jarri da, eta helmugan 3. izan da. Eta David Txiki ere ez zuena oso urruti, 16 segundora bakarrik izan baitu, 26 segundora bakarrik izan baitu helmugan, markatu. Bueno, nik uste Ibaie gozo lasterketa zain dula, ez? Inteligentea, ez? Atzetik aurrea, nik uste hasieran bere ritmoa hartu dula, eta bukaeran gai izan dela ritmoi eutxi, eta lehia hortan sartzeko borrokan sartua. Zesaten dizu Iker, sailkapenak? Adi, Iker, hemen, pantailara begira? Bueno, sailkapenak esaten du bi lasterketa ondiela. Bat, hoi errekin duna, beak erlojuan kontrako lasterketa hoi, eta gainentzekoena, ez? Lehenengo metrotik hasik, baina lehenengo postua markatu du, eta bukaera arte. Eta besteena, bigarren postua, edo podiunaren lasterketa bat, egon dala, ez? Azpimarratzeko hoxe, hori ikusten da. Bueno, beste bitxik ere bat esan, 2 ordu eta erditikan, 10 korrikalari bakarrik jeitsi dutela gaurko egunean. 10. Gotzon 3 eta hoiena, aiarra izan baita. Bueno, jendea sartzen ari da. Denetik ikusten ari gara Iker, baina hemendik aurrera ja, sufrimendu artegiak eta nabaria dira, ez? Hemendik aurrera aurpegi onak izango ja, baina gorpuzkera onak ikusi junaz. Bitxikeria bat kontatze aldea, oain iritxian lasterkaria Mikel Belanzaran berroiarra, izan da mutil bat, lasterka inoiz egin etzuena, aizkorati datorrena, eta beste asko bezalako afari ondorengo apustu batetiken. Zenbat mini duten afariek, irten zen, lehenengo edizioko T-biteko lasterketan, eta ordu ezkeroztik nik uste urtero hemen izan degula. Ez da seinale txarra hon, afariak, Iker, min pixkatien du Euskal Herrin afarik eta, Ez. Mine, afari inguruan gauza asko antolatu eta gauza asko sortu dira. Gero horren ondorioak zein izan dien, baina beste gauza da, ez? Baina, azkenen afari ingurun, Bueno, zaletasunare bado, Gauza guzti pazkaritan da, afaritan da. Zatzen ditu eta ez da gutxi, Bueno, hemen jarraitzen dugu, Tolosako helmugan. Eta berriro aipatuko ditugu, gaurko irabazleak, Hoi Erraizna Horreta Durangarra eta Leire Agirrezabala Ibartarra. Bai izan, Leire Agirrezabalak gaur zedon beroa kontutan eman da, errekorretiken 6 minututa gelditu ala. Eta errekorra Oiana Kortazarrek dauke, 2 eta 30 marren. 2000 eta... Orduan baita ere kontutan emateko datua. Oiana Kortazarra ipatuta, gaur Oia Enurian beste lasterketa bat zion, Katalunia alden, eta ipatu, Oianak 2 aldiz irabazi du, teirute lasterketa, beste behin T-bit ere bai, eta bera dela garaipen gehien dituena
bueno, ekitaldi honetan, beste, Hasanek beste bi ere baditu, Ismail Razak ere bai beste bi, eta gero partekatuta doa beste guzti. Bueno, Iker, zu bigarren bi posture bai juzu hemen? Bai? Bai, bueno, bi aldiz atera naiz, bigarren eiteko suertea izan dut, eta, bueno, hoxe ez, emaitzak momentun, emaitza politiak izan ziren, entrenamentu bezala, baina, bueno, etxetik esatetena ez. Etxetik 90 metroa? Suerte bada, etxetik jetxi, eta txak ja irteran jartzea ez, eta bukatu lasterketa eta etxen dutxatu, eta, bueno, suerte bada ez, etxen atetan, inoiz baino beto, atetan, holako lasterketa bat eukitzea, nik beti, bueno, hola planteatzen nuen ez, entrenatzeko, baina baita ere, lehen aipatu dut ez, ni maratoi distantziak aspaldi utzi nitu, baina honek ematen ziten, da, etxen nahi dezu, etxen ondo nahi dezu, eta horrek, bueno, beste prestaketa batzuk gehitzeko ere, bultzatze izu, eta, bueno, txispa pixka gehiago hartzeko, eta kalidade pixka gehiago hartzeko balio izate ziten proba honek, eta gero baita ere, bueno, maitza txukunek dien neurrin, horrek ere bultza itxeizu, ez? Bultza lagundu itxeizu, urrungo egunetako ere, etxekoak daude, eta, bueno, beti recuerdo oso politak ditu zaizkit, karrera honen ingurun, lujo bat da, etxeko batetan olako lasterketa bat eukitzea, karrera asko inditut eta mota askotako antolaketak, eta olako karrera bat etxeko batetan eukitzea, suerte bada, eta, bueno, nik gozatu indeten lasterketak izan die, hala esangoet, gozatu inditutelako, bik, eta emaitzak hor daude, baina ondo pasatako lasterketak die, recuerdo bikainekin, ze gehiago esan liteke? Gehiago ezin eskatu, Iker. Emaitzaiko guna hori da. Zinen hemen, 2006an, seigarren postu batekin, zu berriziko zuen da jo hemen, emandikan, ez? Nahi nuke. Ez dakiz urtetan, baina oso ondo pasan hon lasterketa bat izanik, eta hain ondo sensazioik eukitzek, berriz bizitzea doi, izugarri izango litzak ez. Orduan espero urte baten berriz bueltatzea. Bueno, nik guain geldian ditxadien, koñatare sartu zen eta poza eman dit. Hainbeste prestaketa eta hainbeste... Aurpegi honakin sartzen ikusi du eta ja, lasai. Nire lasaitu. Bueno, denbora horrea doa hemen, 3 ordu eta 25 minutu badoaz, ja. Beraz, baina bueno. Bueno, azkena iritsitako zea, Hasan Aitxagui, erroizpeko gainera iritsi omen da. Beraz, badirudi, dena ondo biden, Hasan izango dulo hemen ere helmugan, lehen postuan, baina hemen denetik gertaleik, Hasanek indarrak eta ondo neurtzen dut horietako da, baina hemen denetik gertaleiteke. Demoraz ez toa, ingaizki? Ez, nik usteak Hasan lasterketa burutxoa edala, bere lasterketa egiten, eta erritmo izugarrin. Aurreko urtetan bai bizkarretik eta arazo batzuk izan ditu, eta ez dio behar bezala entrenatzen eta konpetitzen utzi, baina gaur esan dit ondo daulago izen, eta sailkapetako denbokin erakusten nahi da. Honek ondo honen esateuden ondo haulaka izatea. Horregatik, bai, eta oso gizon humila, daukana esateuna, eta gero denborak erakuste dute esateuna. Bueno, Iker, nola ikustezu? Mantenduko hula, ondo biren ez? Bere terreno, ondo kontrolatzen du terreno bada, ondo biden, oain artekoak hoi aiazte igu, ez? Lehen esan dugu, sendo nabea ikusten zaio, eta oain bapaten gainbera bat espalima zaio etortzen behintzat, sendotasunik handina beha aida erakusten, eta nik uste gauza raro bat ezpazaio gertatzen behintzat, hemen lehenengo postun hemen izango deula Hasan, hemendik minutu batzutara, ez? Bueno, ze esango dugu, ez? Hasanen ingurun, ez? Ezer gutxi berri esan liteke, demostratuta dauke bere kalidadea, bere maila zein dan, eta gaur beste adibide bat gehiago izango da, ez? Baldintza hauekin, egoera honetan, baldintza hauekin,
hor aurren, txapela kentzekoa. Bueno, aurre ikusitako denbora atandoaz, gutxi gora era, iaz aipatu dugu Erroizpetikan, iaz ez, 2019an, 3 minutu 3 ordu, 40 minuta 16 segundutan igaru zuen Erroizpeko gaina jasan aitxaguk, gaur 14 minutu gehiago junda, bueno, aurre ikusitako denborak, 2017an izandako denboren antzekoa dira, orain ikusi berko ditugu, atzedia da zuenak, denbora hauetara, areagotu egin duten edo moztutzeko gai izan diren Erroizpeko gainean. Handik helmugara 7 kilometro, pixka kontrolatuz gero, jasan behar genuke lehen postuen, ez, Iker? Bai, lehen esan deuna, jasan beharko genuke, atzetioken sorpresa handi bat ezpalima da, edo beak zerbait ezpadu izaten. Bueno, nik uste nahiko garbi dau. Eta gaina, oain beste lasterketa era bat hasiza, ez? Ja bere indarrak kudeatzeko margena dauke, seguro norbaitek ikuslego mateko referentzi bat emango ziola gaina, seguro ohitura dan bezala, eta ez dauke topera etorri beharrik, ez? Orduan, hoi da. Pixka bauka, ez? Bere indarrak kudeatzeko. Bueno, hemen bitxikeri batzuk ere badaude, ez? Atzetik aurrera datorren jendea, eta ikusi dugu, lehen aipatu dugu, Inigo Arantzamendi, hemen 3. egindako ere badala, atzetik aurrera doa, Hernion 14. pasada, 3. 6. jarri da, atzera pauso txiki bat egin du, Uzturreko gainen, baina 6. doa, eta ikusi behar da, hemendik aurrera, 0. postuan amaitzen duen. Besteak ere ez ditu, baina badira hemen 29. pasatakoak, eta orain 7. postura igo direnak ere bai, eta ikusi egin behar. Hemen oraindik gauza asko daude kontatzeko, eta ikusiko dugu. Bai, oraindik gora berak, oraindik karrera asko gelditzen da, eta oraindik gora berak egongo dira, ez? Eta gora bera ikutxinak aurreneko postuetan egongo dira, atzegalden, ordu laurden bat edo ordu erdi galtzea olako egoerak eman ingoia, segurona, eta erretiratzeak lehen kontatu ditu, eta erretiratzeak egon ingo dia, eta hoixe da, daukeuna. Hori izango da gaur beste datu bat, Iker, erretiratuen kopurua, ez? Bai, T2-ten ez dakit zenbat izango dia, baina T3-ten segurona kopuru importante bat izan liteke erretiratuko dana. Bai, heldu hainea jendea segun nola iristen dan, bertan gelditzea hobe handiken aurreako bidea heldu baino. Hoi puntu kritiko izatea joan heldu dengoa, ez? Beinarean joritxita gero, han erretiratzeare eta asko jarraitzeagatik gero hemen. Bai, baina eske adibidez ondo pentsatu beharreko puntua da, ez? Heldu haienean justu xamar iristen mazea, pena mate dizu gelditzea, baina gero penuria pasatzeko aukera dau gelditzean ibilbiden, ez? Inon ez daukazu akzeso bat zure bila joteko, orduan nik uste jendea zentzuna izan degila eta lasterketak egon goie, eta pentsat, espero ala jokatzea. Oso ondo, bueno, hemen jendea sartzen ari da, eta guk 2 minutuko etenaldi txiki bat egingo dugu, irudiekin utziko zaituztegu, eta Aitor heldu eginen hitzekin bitartean. Voluntario izatea mundua ulertzeko modu bat da. Ez dago denean, ilusioan eta konpromisoan baizik. Guk ondo dakigu, laguntzarekin dena posible dela. Horregatik orain jasotakoa bueltatu nahi dugu. Gai gara eta hala erakutsi dugu. Badugu mugaren bat ere, baina laguntziko 1000 modu bururatzen zaizkigu. Probatu dezagun. Gure txanda da. Ez didazu esan naiz pasen nuenik. Irama da. Lisone Nature, edertasun eta zaintze naturala.
Bueno, hemen geha berriro ere, streamingean, eta aldaketa handiak izan ditugu, azkeneko minututan hemen, erroizpe gainetikan. Guantxe iritsi zaizkigulen bosten denborak, eta Ikerri harridura sortu dio Ismael Razgak, atzetik aurrera, bueno, atzetik ez, baina azkeneko kilometrotan egiten ari den lana. Erroizpe gainetikan ere aipatugu, Hasan Aitxagu izan dela lehena 3 ordu 54 minutu eta 56 segundurekin, baina 4 minutu azpitikan jarri zaio Ismael Razga, eta heldu indikan erroizperako bide hortan, 3 kilometro gutxin, 4 minututik gora jandizkio Ismael Razgak Hasan Aitxaguiri. Besteak bere moduan datoz, baina Odi Lujanbio goizuetarrak 3. postu ere galdu du Jaime Romo Ponferradako korrikalariaren mesedetan. Azkenean sorpresa me behar digu, Ponferradakoak Iker? Bueno, oainiken sorpresa asko egon litezke. Ponferradakoana baino gal, sorpresa hondigo mate egon liteke, ez? Lehen aipatzen ongea, Hasanek oso sendo zirudila, ala esango nuke, baina, bueno, lehen ez geneuken datoa zan, Razgak denbora pixka bat jandiola, erroizpeko gaineko puntu hortan, eta berrez, oainiken lasterketa ezer erabaki gabe daula esatea ausartuko nitzeke. Lehen esan deunan kontra, ez? Lehen kasik ja eintzat eman deu Hasanen garaipena, baino ez estutu aldie, geldituko zaie erroizpetiken metarako hortanaino, eta Razgak momentu baten hor txakalaldi bat izan dula dirudi, baina badirudi berreskuratu indula, edo Hasanek lasai hartu dula erroizpeko joera hoi eta regulatzen ari dela. Ez dakigu benetan zer gertatzen ari den, datuak bakarri dauzkeulako hemen, ez diteu behak zuzenen ikusten, eta igual, ez, Ponferradakoa, hor dabil eta 3. postuan dao. Oraingoz podiumen momentuz podionen dao, eta, ez, jetxiera hortan, zer ematen dien, hau da politia, ez? Azkeneko tramora etorri, kasik ezer erabaki gabe, eta denak horren pendienten gaudez. Jon, zuk ere lehen aipatu duzu, baina Hasanek hainbesteko dugu abantaila izatearen aurkako aldea ere atera zitekela hemen, eta zer uste dizu izan dela gehiago? Hasanen lasaitasun hori, puntu hori, pentsatzea, tarte bat daukat, kudeatuko dut, lasaitu pixka bat, edo Ismaelen rekuperazio puntu hori. Ez dakigu, baina izan lehike kontutan eman da partzialak pixkat begiratzen egon da, Hasanek tartea atadien guztik dia jeitxieratan. Hemen txeituz, pantailan? Goizetik aipatu dugu jeitxierak azkarrago itekin azken igoeran sufritu erikela, eta izan lehike Hasanei hori pasa izana, ere baita. Nola ez dakigun, Razga Hasanen bila jongoa, baina ezin du aztu minutu baten barrun 3 lasterkari segiga ditula. Eta 3 lasterkari horiek alkarri biztan digozte. Orduan, haiek nahi ez dela ere gehiago tiratzen dute, eta Hasan eta Razgarena urbiltu da dizke. Hasan tarte pixkate ireki du, baina urrungo lauko korrikalariak minutu eta erdiren tartean dira. 2. gotikan, 5. postura doa zen Ismael Razga, Jaime Romo, Odi Lujanbio eta Ugaitz Artola. Ugaitzek edo jarritzen du, Iker? Bai, Ugaitz hortxe dau, 5. postu eta bestekin lehian elkarri ikusten dira. Hoi da, behientzako lehian segitzeko daturik garrantzitsuena, hoi da, elkarri ikuste diala, eta gorputzak indarrak ez dauden lekutik eta ateratze ditula, ez? Bai, eta horrek adibidez, agian Hasanei horre igual aurka datorkio, ez? Atzekoak elkarrekin daukaten burruka horiek gehiago estutzea eraman goitu, alduten neurrin, eta Hasan igual hoi aurka bihurtzen nahi zaio, ez? Gaina sartu dakizkiokela atzeko burruka horren ondorioz. Berak oire gestionatu egin behar du, partzialak pasatzen balima dizkiote, partzialak onak pasatzen balima dizkiote, ze oire beste gauzat izaten da, baina partzial... Normalean gezurrak izaten dira, gezur asko, edo txarreako, baino. Egi erdiak asko izaten dielako, baino bai, a ber, atzeko lehia hoi, Hasanentzako kaltetako da. Baina, a ber,
Beak minutu batzu dauzka, gestionatzeko gai baldin bada, minutu batzuk baditu, segurona, bigarren, hirugarren, laugarren eta bosgarren dihoazenek nahiko lukete momentuetan jasanen lekunean. Orduan hori da, bere aldeko du. Bueno, emakumen artean ere, hementxe, Uzturreko denbora baditugu, 3 izan dira, orain arte, hango, bueno, gune edo pasa dutenak, destakatuta errez Aitzi Berribarria doa, 3 ordu eta 17 minuta 6 segundotan igaro du Uzturreko baina. Bigarren postuan zetorren, Laien Arrospide badirudi erretiroa hartu duela, edo erretiratu egin dela, zergaitik Uzturrerako bidea, Uzturrera bintzat ez baita iritsi. 9 minututara pasada 3-atikan, Aitzi Berriagatik, baina Uzturreko gaina oraindik badirudi ez duela zapaldu. Beraz, pentsa ezakegu, etxerako bidea hartu dela. Bueno, bigarren, hementxe joan zaigu oraintxe pantalla ere. Eta aipatzen genuena, bigarren postuan Uxua Barandiaran, Zegamarra, 3 ordu 47 minutu eta 59 segundo, eta 3. Emilia Ugarte, Donostiarra, 3 ordu 48 eta 56 segundorekin. Hau, Sararen aizpa deu, bizkia, Jon. Hoi da, badenekien azken asteetan asko entrenatu dura, bere aizpan gomendioak gala ez, baina bai, denborak eta bere lasterketa godia edirazten du. Bueno, behin Laianek lasterketa utzita, Aitzi Berrentzako ere beste lasaitasun bat izango da. Bai, zati ja azkenen 20 minutuko tartea dauka lasterketa erdin, eta lehen Jasanekin aipatu dugun berdintxua, aipatu genezake hemen bere lasterketa ritmoa kudeatzeko garaien ez. Beste bi lasterkari bigarren eta 3. iritsi doaztenak ez daukate bentaja hori, baina goaingoz bintzat, Aitzi Berrek tartea handia bere alde. Bueno, hemen jarraitzen dugu. Tebiteko lasterkariak sartzen ari dira, gehiengo basartu da, eta Gurutze Gorriko jende ez du azken aldian movimentuan ikusi, beraz, albiste honena hori izango da. Bere lekuan jarraitzen dute bitartean, dena lasaio izango gara. Eta jendea beste itxura batekin. Hemendik aurrera ja ibilbide ere erregulatu dutenak, edo lasaio hartu dutenak, beraz, ez da albiste txarra. Aipatu baita ere, helmuga iritsi eta gero, atseiko ematen nahi dien laguntza eta harrera ona korrikalari guzti, ez? Momentu kritiko ditan. Bere alitxa jartzen nahi dela, Jon, oke? Ba, idudari gabe. Pozgarria, inklusio dotasunean murgilduta gauden garai honetan, aitzaki guztiak ona dira, bertan ikusteko. Hemen ikusten ditugu, korrikaria sartzen. Jendea itzalarako joera dauka, seinale, iristen dira guztiak, ezker eskubi itzalbia. 3 ordutan euskitan ibilianak, Jon? Bueno, hemen jarraitzen dugu, streamingen zuzenean, eta aipatu bezala, Tebite lasterketako 24 kilometro terdi osatzeko, atera diren lasterkarien gehiengo bat, bintzat, helmuga zeharkatuta, jendea, bueno, denetik ikusi dugu, baina orokorrean esan, jendeak badirudi indarrak errekuperatu dituela, erregulatu dituela, eta ondo bidean, ez dugula arazo handirik izango Gurutze Gorriko lagunei ahalik eta lan gutxien emateko erronka horretan. Beno, Iker, zer aipatuko dugu? Aurrenekok, aipatu dugu, ez da aldaketa handirik egon, lehen postuetan badago jende atzetikan aurrera atorna, Igor Amantegi bera ere 8. postuan jarri dago, aspaldiko laguna, hau ere ultreroa, hor ikusten da, bere 27. pasada Erniotikan, 3. ja 13. jarri da, mantendu du Uzturren, baina helduen ere izteko ja 8. postua errekuperatu du. Bestalde, bueno, jendea bestela nahiko regular, eta Ugaitze bera ere, 5. postuarekin, hortxe, lan haundinak inda, ure, Ger? Bai,
bueno, lehen aipatu dugu ez, ultreroak edo distantzia luzekoak azkeneko kilometroetan abantaila izango zutela eta hoxe ez, Igorrena hoi da ez, aurrera dator. Ugaitz, bueno, erregular, da mantentzen, bere lasterketa oso txukun eusten aizaiola, aurreko postu hori. Bueno, a ber, azken jetxiera gelditzen zaio, bueno... Ez da bere terrenorik egokina? Ez da bere terrenorik egokina, tartetxo bat badauke, eta minutu batzuk baditu gestionatzeko, baino gehiago esango nuke, bera atzea bida baino aurrea bida datorrela, orduan alde hortatiken, bere aldeko, ez? Hau, azer izarra da, Iker, honek ez du, bela-belako aukera pasatzen utziko, Ez, albali madui entzat ez du utziko, ez. Honek ormaiztiko zagurra nengo, arraparri pasar, Bai, ahal izan behar izaten da hori izaten joko merik, baino, bai, alba du, aurre egingo du, bai. Bueno, a ber, ez daukagu berri gehiorik, hemen pantailan azaltzen zaiguna, ez daukagu nola ematen nahi dan, ez, Laster leaburuko puntua, Ibarra, a ber, horietatik zerbait badatorkigun, informazioaren bat, tarteko pasaera horitatioken, a ber, jakiteko, ez, hemen zekin aurkituko gehan. Bai. Lehia estua da, esaten du moduan, minutu terdiren tartean baitira, podiuma osatzeko, 2. eta 3. posturako lehian. Esan ditugunak, berriro eguneratuko ditugu. Ismael Rasga, Jaime Romo, Odei Lujanbio, Hugo Aitzartola eta Josu Galvez. Bueno, Josu Galvez 5 minutu atzerago datorria, baina hortxe idango da lehia. Ismael, Jaime Rojo, Odei Lujanbio eta Hugo Aitzartolaren artean. Haze hanketako mina, jetxeko dena, jetxera hortan, haze sufrimendua. Lase jetxi beharren, Bai esan, nik ogondetenetik hain berdin du, ez dela inoiz eman, azkeneko 5 lehenengoak, hortxe ez, 5 minutuko tarte, 5 minutun azpitik daude 5 lehenengoak, azkenengo tramora iritsita, ez, oso lehiatu inoiz, esango nuke inoiz ez dela eman, Olako berdintasunik azken kilometrotara. Galdera guta bintzat, Iker, hemen topatu ditugu oraintxe datuak, Gerruizpiko gainean, Jasanek Kataraine 4 minutu ateratzen zizkan, Katarainek bere beste hainbeste Xabileteri, 15 minutura ere bai, eta gero ja, 2 minutu, 3, 4, 5, beraz, Ikerrek aipatutakoa. Inoiz ez da, lehia inestua izan hemen. Ez, bai, eta horrek daun baldintzakin, gogortasuna guaindik gehitu egingo du. Azkeneko kilometrotara etorri eta hortxe dena jokatzea, bai, eta horri izaten da, ez? Eango nuke, baino ezin naiz gelditu, jango nuke, baino ezin dut hartu, eta... Balditza guzti gorre, Iker, banu balde gota balitz. Bai. Beno, Mikel Lopetegik antolakuntza taldeko kideak aipatzen digu, Jasan haitxagu Ibarrara iritsi omen da. Beraz, azkeneko 2 kilometroak, badirudi, posto mantenduko duela, eta aipatuko bezala, Jasanek zerbait badaki medila esterketez, indarra gordetzen ere badaki, ibilbidea ere 11 aldiz egindako izango da, azkeneko urte honetan, eta hori, badirudi, bera iritsi dela Ibarrako postura. Zeukela esango dut, ze momentu honetan ez dakit, ez? Zenbateneko margena dauken, dakiguna bakarrik da Ibarrara bera iritsi dela, besteak ez dakigu nola dian. Baina, bueno, pentsatu dezakeguna, hoxe da, ez margentxo bat bintzat badula, eta behin ja Ibarran horre sartu balima da, minutuko tarte bat izan da, hortik honea izango du, nik uste, ja, minutu bat balima du Ibarran, baina euki dezakela. Nik oraintxe momentu honetan, bertan dauket, lasterketa barruko sensazio berdintxo ez, referentzia nahi, atzera begiratu, inor ikuste ez, berriz begiratu, zer informazioa nahi, eta nola... Ez da, albizte txarratzea bideuta inorrez ikuste ere. Baina, momentu honetan daukagu intriga berdintxoa da. Beno, bi laguna bega aipatu bezala, badirudi Jasanek indarrak ondo gorde dituela, eta hasiera batean mintzat bera izango da. Irabaziz gero, 3. garaipena izango luke, bera izango zen 3 aldiz irabazi duen bakarra, orain artean, 2015ean da eta 2019an
lortutako garaipenez hornituta zegoen, bere kurrikuluma, badirudi gaurkoan ere beste koska bat erantziko diola bere ibilbide oparoari. Eta norbait pentsa ez dake bere 3 garaipenekin zerbait erresa izan dela bezala, baina kontutan ematen badugu urtero izan den maila oso baloretan hartzeko moduko kontua. Bai, aurkari gogorrak izan ditu Hasanek. Esaterako 2015ko garaipenean lehen aipatu dugun Miguel Ángel Sánchez Cebrian izan zuen 2. postuan eta 19an berriz Beñat Kataren Euskal Selekzioko kide Zegamarra. Bai, eta garaipenak eta denborak egin izan du ditun denborak, ez? Eta horrek erakusten du denborak gaurkoa pixka jungo da, denboran jungo da, gaurkoak ez duelako erreferentzitako balioko, baino denbora honekin egin izan du beti. Hasanen kasun etxekoa da. Hau balore ziurra da. Bai, hau seguroa da. Honen alde apustu lleva. Bai, etxekoa da eta badirudi, etxekoa da eta bertakoak irabazi du eta ez, Hasan mundu mailan munduko kopan beste, garaipen lortutakoa. Bai, mundu mailako korrikalari bada eta mundu mailan punta-puntan lehiatu duen korrikalari bat da Hasan, eta Hasanek hemen irabaztea ez da, etxeko batek irabazi du, eta ez, mundu mailan punta-puntan dabilen korrikalari bat da Hasan, eta hala esan behar da, ez da, etxeko lagun batek irabazi dula, baizik eta mundu mailako korrikalari bat, eta beti demostratu du Hasanek, maila hoi, hemen eta kanpora jundan garaien erreferentzi bat izan da, beti kontutan eukitzeko pertsona bat izan da, eta Hasanek hemen 3 aldiz irabaztea ez da zer gauza. Baina ikarrik aipatu bezala, Hasan ez da hasi berri bat mendilasterketan, esperientzia handiko korrikalaria, eta hemen 3. izango du, baina munduko hainbat lasterketan bere zigilua utzitakoa da, Bilagonako mutila. Korrikalari antolakuntzarentzat ere etxekoa bezala hartzen deguna. Eta izugarrizko sorpresa datorkigu helmugan. Ismael Razgatzetik aurrerako ibilbidean biak batera datozenaren oihuak entzuten ari gara. Azkeneko zumardian, azkeneko metrotan, biak batera sartuta ote dauden, ere irudien txirrindularitzan bezala, azken finishak. Aurrez genu, espero Iker. Esan dugu, ez? Hortxe denak pilan zeudela eta atzetiken aurrea. Lehia da, polita da, bukaeran beraientzako da gogorrena, ez? Guretzako gozatzegoa da. Lehia baten etortzea bi lehenengoak elkarrekin horre burrukan eta hemen, lehia onditu iten du horrek, ez? Bukaeran zer gertatuko da ez dakigu, baina hoxe da. Suerteko gu, ez? Hoi kontatzeko aukera. Niri bapaten etorri izan galdera da, batera sartuko teia, Ion? Du deiten dut. Nik ez esango nuke. Nik ez dakipa, Nik ez dakipa. Ez duke eskua zuntan jarriko, baina... itxusien ez izango esprimaten ikustea, Eger? Zergatik ez? Politia izango litzeke. Aipatzen dute Ismael Razgak aurre hartu dute dion Hasani, ointxe aipatu dutena. Hor gaude, mantxe gaude, azken segundura arte... Gure pronostiko guzti pikutara botako etxe, hola sartuz gero? Datorren urtean beste norbait ekartzazu honea, bat behar ez deula asmatu. Hasan aipatu dugu, 3. garaipena lortu dela, baina Ismael Razgak lortuko luke 3. garaipena. Beraz... Razga. Hemen dator, Ismael Razga. Izugarria, beste egin izan da, egin duena. Eldoendik onera egin duen lasterketa izugarri izan da. 8 minutu kandiz gara, Jon, egin indikan, 10 kilometrotan. 10 kilometrotan. Eta detaile bat oso garrantzitsua nik uste, kontuan ematekoa, ordu eta minutu batean sartu da Eldoendik onera. Izugarria, kardoen kondiziotan demora horietan sartzea. Eta gure atzetik lasterka segitzen du oraindik. Aurkakoa petxatuz ibiligea, denbora askoan, indarrak xautu ote zituen ere bai, esan dugu. Baina zerbait bazekin, honek? Ez dakit bazekien, baina...
izugarria, eman digun eta badirudi, jasan uste genunaren aurka, tartetxo bat, atera dio. Hemen txe ator jasan. Hemen da. Hemen txe. Pena izango dizugarria honek, Iker. Bai, bere betiko irrifarrea. Ez du galtzen, baina, zoriotekoa. Baina, aukera latza galdu, Iker. Hirugarren txapela jazteko, ez? Bai, ez da aukera galdu. Saiatu da, esango nuke saiatu da. Irudiak ikusi besteik ez daude. Azkeneko momentura arte hortxe saiatu da, eta lehiak ematen duna, ez? Berak, oaingoan bigarren izatea tokatu zaio, lasterketa guztia aurren egin da, gazia izango da, momentu enten berak barrunen dauken sentipen hori, baina, lehiatu da, azkeneko momentura arte lehiatu da, eta hobe batek irabazi. Aleretzun asko esperoko, Jon? Ez, eta normala oain sensazio gazigozok eta ezain honak edukitzea, ez? Azken 500 metrotan norbaitek pasatze izunen, sensazio horrekin gelditzea normala da, baina bihar hotzean pentsatuta egin duen lasterketa eta razga batek irabaztea, nik uste txapelak entzeko muko lasterketa dela betzako ere. Jendea indartxu sartzen ari da, mugan. Indarra gorde eta etorria baten bat. Animoso behintzat, bai. Ez da gutxi. Hola iristea hobe da. Humorea da bitarten. Dena den, aipatu, lasterketa kasu honetan, azken, hirugarren lasterkaria. Oso denbora gutxian aurreneko hirurak. Ikerrek aipatu duelen. Inoiz entzilea entarte estuak izan, baina ez genuen basko espero. Ode hiru janbiok, teiruteko estreinakoan hirugarren postua, Jon. Izugarria, bagen euskan bere gure dudak, maratoi batean ez genuen ikusi. Baita laugarrena ere, Jon. Ponferradako mutila sartu zegoela. Jaime erakutsi du, azkenean, aurreko asteburuko podiumak eta gaur partzialetan markatu dituen denborak ez dira kasualidade hutsa izan. Bueno, aipatu ditugu denborak, baina iritsi dezkigu, ofizialak ere. Eta azkenean, Ismael Razgak 4 ordu, 24 minutu eta 3 segundu gara izan ditu, teiruteko 43 kilometroak saiesteko, eta 49 segundura sartu da Hasan Aitxau. 4 ordu, 25 minutu eta 2 segundura. Lehen esaten asteran indoana, atzetik aurrera datorren lasterkariak alkar juntatzeko garaian mentalki asko zindartxoa dator. Eta nik uste Hasanei bera Razgak harrapatu denean, igual horreko baita, faktore horreko baita asko akusatuko ziola. Kontrakoa ere izaten da, atzetik datorrenak indartxo autortzen da, aurrena di Juana berriz harrapatzen duela ikustean. Aleiteko ere. Inoiz esaten genuen, begi bitak dauken indarra, ezuk begi zaurreko hartzen dezun garaien, badirudi zure motxila baten bere jartzen zaiola, eta aurren di Juana berriz ikusten dugaren atzekoa ja gainea datorkiola, badirudi, arpisua hartzen du, golpetioken, buruko gauzak die, buruko lanak die, baina jokatu iten duenak die, eta hor buru hotz mantentzen duna bere alde izaten du, baina ez da erresa momentu horietan egoera hoik ematea. Esango nuke 2 minutu tarte baten sartu dia lehenengo lauek. Bai. Eta izugarri. Hemen bitxikeri moduan kontatzen atxuk, Ponferradako mutilarena Iker, baino... Ez tankamotza. Ez laugarren egin du azkenean, Odilu jende gorreratu baitu. Azkeneko kilometroetan, baina Ikerrek aipatzen dena, ez da hankamotza. Jaime Romo Santa Maria, hemendik aurrera, gu bintzak gehiago jarritzen hasiko eran korrikalaria da. Urrengoan ez da joain sorpresa zarrapatuko. Bai, zorion du, Odei egin du lasterketagatik ez, nik uste mendigan maratoia lehiatzen lehenengo karrera duela, eta bere gorputzak nola responditu dion, ez? Txubilea postu egiten gora, baina, azkenean, 2 minutu mazazpira sartu da. Ismael Razgaren gati. Hori da, izugarria. Bai, lagundu izango die, nire ustez baita ere, jeitxieran 3-4 lasterkari alkarren ondoan jistea. Denbora. Hemen sorpresak ere ematen ditu, txipak eta ez dakit hau oraindik ziurtatzen izango dugu. Bai. Baina badirudi
sorpresa degula. Jaime Romo, bigarren kasuitik aterako zen korrikalariak, ez zuela urruti, Ismael Razga bere ere. 39 segundura bera sailkatu da, Iker? Bai, txipak ala esaten digu, postuan laugarren da, baina, bueno, txipak eta, juezei dagokien lana izango da, juezek esaten dutenaren araberakoak adirazi beharko itxegu ez, hemen bukaeran laugarren iritsi da, kronoak zer adierazten duten, txipak zer adierazten duten, baina, bueno, juezen lana ugaitz badatorkigu, aurre denak eman da. Oinez, Ikerre, oinez. Korrikak eman da. Gaitasun guzti galduta, ja. Hor bidean utzi ditu denak eta eman du berea. Eman du, bosgarren. Bueno, hemen zalantza dazkagu, ez dakigu. Jaime Romo, bigarren kasuian ateako zer edo txipak denbora markatzen du, baina ikusi egin beharko dugu. Podiumeko argazkia, hortxe. Hasan. Sorpresaz beteri dama goiza, Txipak zerra gintzen duen ari egin beharko genioe kasu, baina badiru azkenean Hasana etxau bera ere, 3. postura erori dela. Denboraren lasterketa guztian, bakarrik lehen postuan jonden bilagon atarra, azkenean 3. izan dela dirudi. Horreitik ikusi beharko ditu, denbora realak zein diren, baina lehen uneko irudia da, Ismael Razgak irabazitako lasterketetan, Jaime Romo Ponferradako mutila bigarren izan dela, eta Hasana Aitxauk 3. postua lortu duela. Baina, denbora ofizialen formato berri hauen hau ziurabetasunek, holako gauza ekartzen ditu ez. Antolakuta lan handi egitu jon, gutxi gara favorito guztie, baina Ponferradakoak ere hain errizkutulatzea ez da guretzat, eta hori da, 650 lasterkaritik denak kontrolatzea eukitza ia zinezkoa da. Ustez denak aurrean sartuta genituen, baina ikusi da ez zera hola. Ez da hola hartzeik, bintzat, Eta, bueno, baita ere guri nahiz eta nazte borraste bat sortu, goizean komentatu duen bezala, azken segundura arte ez da hola hanka altxatzen. Asko espero goizean? Hori da. Baina? Bai, detapau esaten genuna, azaldu zaigu, bistaratu zaigu, zein zen. Bueno, hoi da ez, egoera hontan irterak eman beharra daun bezala eman beharra daude, eta horrek igual pixkat segundo horieke korrikalarien gane sortzen du lako nahasmen puntu bat, baina hemen azkenen erlojuk agintzen du, eta erlojuak ahiazten duna, Romo hau bigarren izan dela, ez? Hasanen aurretik. Bueno, hoi da, demorak ematen duna, ez da besteik. Nork espero hartzuen egarrez, 43 kilometro eta gero ez, horrako aldaketa gaina bigarren kaixoian atera denak bigarren postua lortzea, lehen lemoan atena 3. jutea aldaketa askoko lasterketa izan dela. Bai, gora bera handiak izan die, bukaera azken metrotara arte, Hasane onda lehenengo postun eta hemen aipatu duna, ez? Garailetzate eman deu, eta inoiz egin beharreztena, baina garailetzate eman deu. Eintzat bezala eman deu, oso sendo ikusten genulako eta iruditzen zitzaigulako azula margena gestionatzeko, baina ez, atzetik pasatu diote. Eta gero, erlojuak eman digun sorpresatxo hoi, ez? Ponferradagarrak aurre hartu diola kronoaren baitan. Gertatzen dira, jo, nolako ere. Hori da. Eta sailkapena begiratuta, 20 segundoren tartea ikuste dugu Hasan eta Jaimeren tarten, eta Hasanek behin Razgak pasa ezkero igual burua jetxiko zuen, eta 20 segundo horiek oso baliagarriak agian galdu ditzen duzke. Postuekin geratuko zen, segurona, atzetiken
urrutik ikusteak, baina agian ez du detaile hori kontutan euki, ez? Atzetik zetorrena, bigarren kasoien ateratakoa, bai hori da. Bigarren kasoien ateratakoa izan dela, eta arek margentxo bat zeukela bere alde. Minutu baten barruan sartu dira lehenengo hirurak, Eta orduterdiko lasterketa batean. Askotan ez da gertatzen hori, Goiz guztiko izjarri hauetan, mintza zerbait asmatu dugun sensazioa badut hain. 4 eta 30 tarte horretan bost bat sartuko zirela esan dugu, eta mintzat zerbaitetan mintzat. Bueno. Gure ez gara perfektuak eta entzun erreixa askotan, ez da erreixa izaten asmatzen. Hemen jarraitzen dugu, Emakumeak bida, aitziber helduein dikan pasatakoa, Iker. 4 ordu eta 18 minututan, badirudi, 2 urteko geldio lehenen gaizkiri ez diolain, Iker? Ez, nabari da, bera dator lehenena emakumezkotan, eta hemen zoritxarrez esangoet, hemen ez dela ikusiko, gizonezkotan ikusi dan bukaerar arteko lehia hoi, ez? Hemen oso markatuta daude posizioak, lehenengoari dagokionez behintzat, eta hemen bai bere aldikon bat pasa beharko lukela, Aitziberrek lehenengo postu ez. Izugarria pasa beharko luke, Iker, ordu erdiko abantaiak kudeatzea, ez da 2 minutuko kudeatzea bezala, beraz, lasai etortzeko aukera izango dio. Aitziberrentzako ere gaur garaipena lortzea, moralantzako garrantzitsu izango da. Eta 2 urteko geldialdi eta gero, Aitziberri Barbi ere itzuleran da. Hemen txiguste juzu, Tebiteko nesken podiuma osatu duten 3 emakumeak. Garaipena lehen aipatu du, Leira Agirrezabalak lortu duela, lasterketa bikaina egin da gero, Ibartarra gailendu da nagusitasunez, 2 ordu, 37 minutu eta 33 segunduko denborarekin. Bigarren, Rosa Uribe usurbildarra izan da, 2 ordu, 55 minutu eta 52 segundorekin. Eta 3garren, Oiana Zubilaga Anoetarra izan da, 3 minutu, 3 ordu, minutu bat eta 2 segundurekin. Beraz, horixe, bitxikeri gate badeu, Jon, hemen. 4garrena, 5garrena eta 6garrena, Tolosako neskak. Bueno, albiste ona, ez? Tolosaldeko inguruntako jendentzat, bata lehen aipatu bezala neska asko lasterketan parte hartzaile izatea, eta baita Tolosako nivela. Bueno, hementxe dugu, gure estanaren aurrean, podiuma osatzen ari diren 3 mutilak ere bai. Hoi Raiz Navarreta, Txiki Garzia eta Mikel Etxeberria Azpeitiarra. Hiruak lasterketa bikaina egin dute. Eta hoi Raiz Navarretak eman duen erakustaldia aipatu da. Erronka gogorra zuen gaur, 2 ordutik jaisteko aleginan atera da, Durangarra, baina eguraldiarengatik jasan duen egurrak azkenean 6 minutuko atzerapena ekarri dio Durangarrari. Egoerak ala eskatu eta suposatzen dut, ez dela beste urtetako podiumaren kokapenik, baino nire proposamena beste urteetarakore aurtengo podiumaren lekua baino oberik ez dela topatuko. Benetan bikaina da, Oteizaren obra horren ondoan podium bat kokatzea, Oteizabeak ez dakit ze esango luken, agian purrusta bat igual botako luke, baina bikaina da, argazkia bikaina gelditzen da podiuma osatzeko, benetan oberik ez dut. Oberik ez zion ez, Iker, hori egia. Beno, elmugaratu dira, lehen seiak ere, urren botako ditugu, Ismael Raza lehen postuan, 4 ordu, 24 minutu eta 3 segundorekin. Bigarren Jaime Romo, 4 ordu, 24 minutu eta 52 segundorekin. Hirugarren Hasan Aitxau, 4 ordu, 25 minutu eta 2 segundorekin. Laugarren Odilu Janbio, Goizuetarra, 4 ordu, 26 minutu eta 20 segundorekin. Bosgarren Ugaitz Artola Bilagonarra, 4 ordu, 30 minutu eta 26 segundorekin. Eta 6garren Josu Galvez Eskoriatzarra, 4 ordu, 32 minutu eta 58 segundorekin. Ni gogoratzen naizela, mendi lasterketako maratoi baten, podium baten 59 segundarten lehen 3 sartzea, ni gogoratzen naizela, ez dut inoen ez dut. Hemerotekara joan beharko denun, hori da, izugarria, nik uste gaur bizitu dugu hemen.
gogoan detela Zegaman Zegamaren batean, ez? Zegamaren batean, bai, Kilian Luis Alberto, edo... Marko Di Gasperi ez dakit zan irurren edo. Burruka bat izugarri uste urte baten izan zela, eta holakoak egon izan du dira, baina ez da oizkoa. Distantzia hauetan, gaur zegoen eguraldiakin gainea pentsatu ziteken, igual gehiago puskatuko zala azkeneaino iritsi dan berdintasun hoi, hala pentsatu ziteken, lehenago puskatuko zala, baino ez, bukaera arte, Ibarratik honea. Erbeste gainean guk irudikatu dugu, Hasan, indarrak kontrolatzen nahi goteza, baina ez elmuan ikusi da... Bueno, Hasan berari, komentatu horko dugu, ez? Hoi da. Bai, badirudi indarra kontrolatzen naizena errazga izan dela, badirudi hor txakalaldiren bat, ez dakigu zer, baino momentu baten jaitsi aldi bat izan dula errendimentua, baina badirudi zakurzarra da. Hasan behar ez da hankamotza, mundu mailako lasterketak lehiatu eta irabazitakoak, eta bera izan da, bukaera arte indartsuena azaldu dena, bai. Bueno, hementxe, Jonas Piroz. Zalantza daukatena eta gaurko eguna ez da pasako, Jaime honekin bizpairu hitz egiteko, ez dakit zenbat urte ditun. Jakin behar zein da, nik errago, bai, ez dakit zenbat urte ditun ez dakit, ez dakit, baino, bueno, kontutan hartzeko korrikalaria dala esan dezakegu. Estatu mailan, distantzia hontan gaur emandun errendimentua ez da makala. Bueno, Iker, da hemen Jon abitxu zaigu. Ismael Razgaren bila. Tío. Espera, no quiero micrófono. Primero quiero hablar con vosotros. ¿Sabes qué hizo? De verdad. Te están oyendo, Hasan. No, yo llegaba. No. Vamos a hablar. Vale, hablamos. Bueno, aparekin, ondo ez dagoen arren, azkarratxea ditu makuluak, eta hementxe daukagu orain, zuen lastaketaren garailea, hitz egiteko prest. Iker Carrera de prest, Jon Beraia bai, beraz, carrera de Carasoa. Bueno, Ismael, felicidades lo primero. Gracias. ¿Qué tal ha ido la carrera? A ver, verdad que, ha salido muy fuerte el primer tramo para llegar arriba, el primero, ¿sabes? Y después acabar la carrera por el calor que hacía hoy, ha sido un rival muy fuerte, el calor, de verdad. Ha tenido que vivir mucho, llegar con fuerza al último kilómetros. Como lo conozco la carrera, el recorrido, hay que llegar al kilómetro 33 fuerte. Si no llegas fuerte allí con mucha fuerza, es difícil terminar esta carrera, es muy dura. Bueno, nosotros hemos dudado un poco porque te hemos visto pasar muy bien por Hernio, pero luego has tenido un pequeño bajón por Hernio por ahí. Pensábamos que igual habría sido el primer intento fuerte de subir a Hernio, pero tú tenías claro que tenías que llegar bien a 33 entonces. Sí, ha llegado el primer tramo, tampoco ha dejado toda la fuerza, ¿sabes? He llegado con fuerza también, y la bajada ha tenido que bajar mucho ritmo para que recuperarme de la paliza, ¿sabes? Y llegar otra vez con fuerza al 33. Esa era la estrategia. ¿Has salido con esa estrategia entonces? Eso es. Bueno, Iker Carrera, ¿qué tienes? ¿Tengo que preguntarte a mí, Iker? Sí, bueno, no, más que nada hemos estado, bueno, lo primero felicitar. Gracias. Volverte a ver aquí y ganando. Bueno, ya nos has respondido porque teníamos la duda, ¿no? De que en el Duayen pasabas tercer puesto y pensábamos o ha tenido algún bajón o qué es lo que le ha pasado. Parece ser que no, que era una estrategia para el final. Pensábamos que igual andarías ahí justo de fuerzas, pero nos era un poco extraño, ¿no? Que fuera así.
el punto más crítico de toda la carrera que has pasado? A ver, verdad, Iker, vale, te explico un poco, vale, la cosa. Es que llevamos un año y medio sin competir, ¿sabes? No tengo ritmo. Y cuando no tienes ritmo, no sabes cómo... A ver, hay que cambiar la estrategia. Es que es un maratón, hay que ir poco a poco. Pero como no tengo ritmo, preferiría hacer diferentes estrategias hasta que cojo ritmo de carreras. Por eso hizo esta estrategia, perdón. Y siempre mi estrategia sale tranquilo, controlando el ritmo de maratón, porque es maratón, sabemos todos. Pero hoy es diferente, muy diferente de los últimos años que ha corrido aquí, ¿sabes? Por el tema de ritmo. Como no tengo ritmo, hay que cambiar la estrategia, ¿sabes? Bueno, también tenemos ahí una actividad aquí, que seguro que tiene algo que preguntarte también. Buenas, primero felicitarte. Gracias. Otra vez. Yo creo que has hecho una carrera muy inteligente y preguntarte sobre la carrera. ¿Cómo has visto el recorrido, la gente en los montes, los avituallamientos? ¿Si has podido disfrutar? A ver, yo siempre agradezco mucho las voluntad de las carreras, ¿sabes? Porque sin ellos no podemos correr. La voluntad y la gente que aquí en el País Vasco ya sabemos que aquí tienen mucha cultura de montaña. La gente viene, anima, hay mucha gente en el monte, no te agobias, ¿sabes? Además en Tolosa había mucha gente en toda la carrera, ¿sabes? En todo el terreno, nunca te estás solo, ¿sabes? A ver, yo hice carreras que llevas solo 20 kilómetros, no se ve nada, pero aquí cada un kilómetro hay gente, 2, 3, hasta en la cima hay mucha gente, en las cimas de la carrera hay mucha gente, y eso también te da al corredor, como sabéis vosotros, te da al corredor una fuerza. Cuando estás solo pierdes poco el ritmo, pero cuando hay gente siempre estás más animado. Bueno, Isma, tercer triunfo aquí ya en Tolosa. Gracias, Primero que consigue 3 triunfos aquí. Sí, hombre. ¿Qué supone para ti volver a ganar de nuevo aquí? A ver, quiero decirte una cosa de verdad, es que he llorado, porque eso es un empujo. Para mí es volver a correr a Tolosa y tengo que venir preparado, si no, no vengo a Tolosa porque es un maratón duro, sabemos que 2.800 no es fácil, Y fíjate, es que tiene cuestas muy largas. Y a ver, yo no venía de alta montaña tampoco, ¿sabes? Venía de Bilbao. Y si no vengo entrenado a Tolosa, no vengo, ¿sabes? Prefería venir aquí y hacer las cosas bien. A ver, no ganar tampoco. Hacer la carrera por lo menos bien, ¿sabes? Y muchas gracias a vosotros, de verdad, por abrazarme y por aceptarme, porque yo lo he hablado con vosotros, ¿verdad? Muchas gracias por tenerme, ¿sabes? Verdad, que parece que tenemos un pequeño problema. Cortado. ¿Aún sartzen da? Bai. Bien. Vale. ¿Cuándo has creído que ya podías ganar? A ver. Sí, hasta el último kilómetro ni sabíamos que estabais ya tan cerca, o sea que... ¿Sabes? A ver, yo cuando he ido la última subida, me dijeron que llevo 5 minutos del primero. Es mucha ventaja, ¿no? Claro, sí. Mira, esto no falla. Has pasado de Roispe, que era el último, a 3 minutos y medio de Hassan. En la cima arriba. Te dice más, ¿no? A ver, gracias a la gente también, ¿sabes? Porque hay gente, Sí. Esto es bueno, Hay gente que dicen, mira, vamos bien, vas 5 minutos, pero a mí hasta que no llego aquí, no me importa la ventaja del primero, ¿sabes? Respeto, con respeto, ¿sabes? No me importa, a ver, no me importa la ventaja que lleva el primero con el tercero. Respeto al de atrás como lo que está adelante, ¿sabes? Respeto a los dos. Oye, el cuarto que viene del cuarto. Porque el maratón siempre
ganas a los últimos kilómetros, ¿sabes? Siempre. Y es verdad, 5 minutos es mucho. Yo he recuperado Crillo subiendo, no bajando. Porque tampoco bajando ha bajado la hostia, tampoco. Y el último tramo donde ha cortado mucho. El último tramo de Llano. Desde Ibarra hasta aquí has cortado. Sí, ha cortado 1 minuto. Y subiendo Crillo ha cortado, no sé. Subiendo, porque arriba no me ha dicho cuánto lleva Hassan. Bueno, Jon, ¿alguna última pregunta? No, felicitarle otra vez y que siempre será bienvenido aquí en Tolosa. Gracias, tío, gracias. Bueno, ¿dónde te vamos a ver? A ver, buah. ¿Dónde? ¿Dónde te veremos corriendo? A ver, ahora tengo duda todavía, porque quiero hacer una carrera corta antes del Campeonato del Mundo. O sea, que luego vas a Andorra. Sí, voy al Campeonato del Mundo el día 11. Y a ver, tengo que hacer una carrera cortita para coger poco chill. Pues nada, felicidades y que lo disfrutes. Que recasco, chicos. Gracias. Bueno, hementxe, Ismael Razgaren hitzak, garailaren hitzak, umiletik jodu gaur, bazekien, garaipena kostata izan zuela, baina garaipena lortzeko gai izan da, eta esan duena, bazekien indarrak ondo neurtu behar zituela, ibilbideare gogoratzen zen, lortutako garaipenez, eta bazekien heldueien gora oraindikan izango zuela ibilbidean, denbora errekuperatzeko denbora, orduan, pozik dago, aurreratu digu, munduko txapelketan izango dela, Andorran jokatuko diren, Uztailean jokatuko diren munduko txapelketan, eta hementxe lortu du, bere 3. garaipena, teiruteko lasterketan. 6 urteetan, erdia beak iragazi ditu, beraz, zoriondu besterik ez, Ismael Razgari, eta demostratu du, izugarrizko korrikalaria dela, eta oraindikan ere sasoiko dagoela eta gauza handiak egiteko moduan izango dela. Beraz, urrungo urteetan ere, hemen inguruetan izango dugu, ziur 4. txapelaren bila. Bueno, hemen jente iristen ari da. Habe, gustora daude, ikusten juzue 3 korrikalariak. Historia kontatzen, Iker Carrera, Jon Azpiroz eta Ismael Razga. Ismael Razgak lehen ere izan zuen Aririo, Iker Carrera, baina behira hori. Irudi ederra da hau, hirurak elkarlanean historia kontatuz eta hori da. Bueno, gu bazi gaude, Ismael ere bai, beraz hau aurrera doa, eta aipatu bezala, korrikalariak sartzen ari dira hemen. Eta datuen begiratzen ari naiz. Eta hemen zalantza Ismael Razga berak jarri dugu guri. Ernioko kontrolgunean ematen den saria. Ez dakigu, txipakatzen du Hassan Aitxau izan dela. Lehen postuan, segundo baten gora berak, baina txipak esan beharko du nori izan den garaia. Zalantzak argitzaldera, txipak markadutako denen arabera, Hassan Aitxau izan da lehena, ordu bete, 4 minutu eta 29 segundo, eta bigarren Ismael Razga, Hassanen gandik segundo batera. Beraz, hori ez dakigu. Jakin egin behar benuke. Epailean ze geldituko gara, txipa markatzen duen denboraren zain, beraz, horri utzi gertuko diogu. Venga, hostia. No os falta de nada, Venga, la hostia, un día, ves que asko. Leie, mate yo. Beno, errekuperatuko dugu berriro ere streaminga, eta
Otra vez aquí, ¿eh? Bueno, ya te dejo la puta más completa ahí de puta madre. No, Provida no se ha caído. Ah. Siempre pasa lo mismo con esos dos. Siempre pasa lo mismo. Los huevos ya no son así. El pie, un cachón. Vale. Menos volumen y más fácil de sujetar. ¿Qué les pasa? ¿Lo pillan del aire o qué? Pero esto es en marcha. Claro. Lanak amaitzen dute Igor Amantegi. A ver, yo hoy lo que no quería era empezar en el 25, porque era mi primera carrera, pues dije, yo lo que no quiero es... Joder, he salido, claro, me iba viendo bien, me iba viendo bien. Yo lo he visto y es que abajo... Hoy dator honea, ezin mineko movida da. Hau que quiero No. No se lleve para allá. Muy bien, y le quité un poco y me llamé.
las 4 también a otro monte. Estaremos aquí. Un cari. Vaya. Un cari. Estamos en este programa esta vez. ¿Qué pasa? ¿No esperabas o qué? Ahí, vamos. Bueno, ¿qué pasa? Bueno, retomamos. Sí, cuando quieras. De cero empezamos, Zuek ibiliko zuei, mikrofroi. Bueno, hemen arazo txiki batzuk izan ditugu, baina badirudi dena ondo bidean. Elektrizia ere juni hemen da, beraz. Irtera, elmugako arkutaenak erori dira, eta hemen txejarretuko dugu. Bueno, gurekin dago hemen Jaime Romo, gaur ezautu dugun korrikalari gaztea, Ponferradatik etorri dena, hemen pasatu 4 ordu, berarengatik bitxikeri moduan kontatuz. Que estaba comentando Jaime, que hemos estado 4 horas medio anécdota contando que había venido uno de Ponferrada. Y le veíamos por aquí, el 12, luego el 8, el 9, y hemos dicho, a ver si al final... ¿Y al final? Pues al final, segundo, me iban cantando referencias la gente, que bueno, como podéis imaginar, yo ni idea, tristemente, de vasco, y me iban cantando referencias y era gracioso porque, claro, cada 100 metros, pues una referencia. 20 palabras seguidas en vasco, oye, que yo no entiendo un carajo, por favor. Y ya la gente, nada, pero la carrera espectacular y bueno, pues yo he ido muy reservón, o sea, claro, era la primera carrera larga que hacía y nada, pues poco en progresión. Y luego ya en la última subida, al empezar a subir, me han dicho que ellos iban caminando, yo iba bien y he dicho, bueno, pues... ¿Has subido corriendo, el último? Sí, claro. O sea, he dicho, me la voy a jugar, o sea, quiero decir, iba bien, claro, o sea, como nunca había hecho nada tan largo, yo iba con miedo de petar, el calor, que aunque yo voy bien, pero bueno, me daba miedo. Y ya me han dicho que les llevaba ahí a 3 minutos, luego me decían a 2, y he dicho, bueno, pues vamos a jugar y a ver si bajo, a ver si soy capaz luego de bajar bien. Bueno, antes de que cruzas la meta, Jonaz Piroz aquí te ha investigado un poco, hemos visto que has corrido una carrera la semana pasada, o no sé dónde, ¿no? Sí, en Ávila. Vale. Bueno, 24 años. Efectivamente. ¿Cómo Cristo se te ocurrió venir aquí a correr? Pues la verdad es que ya tenía muchas ganas de... Bueno, yo empecé a correr por montaña no hace mucho, 2 años o así, y tenía muchísimas ganas de venir aquí. Siempre todo el mundo que viene aquí, joder, las carreras vacas son las mejores, la gente, que lo confirmo, porque yo, vamos, o sea, no vuelvo a correr una carrera que no sea aquí, bueno, sí, pero esto es otro ambiente, la gente sale al monte y se nota, se agradece mucho. Y tenía muchas ganas. Luego al final, pues eso, pandemia, etcétera, pues... Y a la primera que me enteré que eso, pues dije, pues bueno, vamos a ver, vamos a debutar en el maratón. Bueno, a nosotros nos ha sorprendido porque yo la verdad es que no he oído tu nombre nada, John tampoco, Iker tampoco, pues tratamos y decimos la verdad que no te conocíamos nada. Sí. Pero bueno, hemos sido que iba a ser progresión y tampoco nos ha sorprendido, ¿eh? Sí que hemos visto que salías en el segundo cajón y eso. ¿Cómo ha ido la carrera un poco? ¿Tú cómo tenías planteado? Pues eso, salir pues sobre todo con calma, porque yo la semana pasada en la carrera esta de Ávila salí bastante tranquilo, o sea, salí como a entrenar un poco el ritmo para hoy. Y yo acabé muy entero, acabé muy contento y me daba miedo, pues es un poco la 4ª hora. Yo hago también mucha bici y bueno, yo o sea, cuando mejor me suelo encontrar, pues con los compis de grupeta, cuando nos picamos y tal, es en la 4ª hora. O sea, es cuando mejor me suelo encontrar yo. Pero claro, nunca había hecho una carrera tan larga. Entonces traía un poco la incógnita y la esperanza de... claro, de que a ver cómo se me daba ese... Bueno, a estos me imagino que les conocerás de algo, no sé si te suena alguno. Tú eres demasiado joven igual, pero... Iker Carrera, segundo en UTMB, algo les conozco, sí. Tantas carreras, igual te tiene algo que preguntar. John, Iker. Sí, como bien has dicho, ha sido la primera vez que has corrido aquí en el País Vasco. ¿Qué sensaciones has tenido dentro de la carrera respecto a la gente, la organización, los voluntarios, el recorrido? El recorrido, guapísimo. O sea, a mí o sea, ayer nunca había venido, de hecho, aquí a Euskal Herria y, joder, el otro día cuando aparecí por ahí, el viernes llegué aquí y dije, joder,
esto es otro mundo, o sea, y eso que yo en Ponferrada tampoco me quejo de montañas, pero bueno, esto es otro mundo. Y luego pues la carrera espectacular, o sea, el recorrido muy chulo, tiene un poco de todo, y nada, pues sobre todo el ambiente, es que el ambiente es algo que se te queda, o sea, es que no tiene nada que ver, o sea, sí, vale, o sea, se organizan trails muy guapos, con recorridos muy chulos en otros sitios. En mi pueblo se organiza, bueno, al lado de mi pueblo, en el de Dávila de Ribera, se organiza un trail que se llama Secretos del Duero, que también está muy bien organizado, pero aunque hay muchos voluntarios, la gente no sale al monte. Aquí en el País Vasco, bueno, pues está claro que hay otras. ¿Has visto gente? Joder. Es que el recorrido es eso, bueno, pues lo que he dicho antes, me iban cantando referencias cada 100 metros. Yo, al final te crece y sobre todo eso, en una carrera corta, pues bueno, vas cegado, así que tampoco te da igual que... Pero en una maratón de ya 4 horas y 25, pues a las 3 horas tener a alguien que te dice una upa, pues agradece. ¿Y eso que no entendías nada? No entendía nada, pero bueno, ya me iba quedando con Egurre, Utsi, Chipichapa Con el calor, porque ha sido un poco la nota del día, ¿no? El calor que ha hecho. Bueno, hemos tenido, ahí tienes el termómetro desde la mañana. Hemos ido siguiendo desde la mañana, habéis salido con 20 grados y luego hemos ido como subía. Pues una cosa es aquí en la sombra y otra cosa es fuera. ¿Cómo has llevado el tema del calor? Yo voy muy bien en calor. Y yo al revés, o sea, yo cuando íbamos subiendo... Estabas deseando que... Yo estaba deseando que se quitaran los árboles. Yo decía que empieza a pegar el sol, a ver si la gente se queda cadáver, o sea... Que se entienda un poco Yo iba diciendo, yo no quiero sombra, o sea, yo quiero que pegue el sol en la espalda de la gente y que pique, o sea, que a ver si... O sea, a ver, yo el calor... O sea, esto es yo lo mínimo que estoy acostumbrado un poco... Lo llevo bien de por sí, o sea, y bueno, también cuido bastante el tema de alimentación en carrera y bueno, o sea, quiero decir, además de que lo llevo bien, eso también es algo que influye, que hay gente que lo deja un poco siempre también a la... ¿Qué le voy a decir a estos? Pero... Bueno, o sea que vas a volver. A esta y a las que pueda correr por aquí, de las que me entere. Ayer vino un colega el que me trajo, y que es de aquí, de Eibar, y yo ya le dije, oye, mira a ver si me haces una lista de carreras que hay por aquí, y en plan, bueno, no sé, carreras, hombre, no todos los días voy a correr una maratón, ni todos los días voy a venir, pero carreras guapas que pueda venir. Una vez al mes, ¿no? Una vez al mes. Una vez al mes yo sí hago una escapada, joder. Bueno, supongo que la Cegama, ya después de esta, la Cegama lo tendrás... Hombre, a esa me tienen que invitar, Iker, a ver si, mira, a ver si me mueves tú papeles. Méritos estás haciendo para que te inviten, ¿eh? Me mueves tú unos papeles por ahí. Alberto hoy ya te conocerá un poquito más. Ayer subimos al Chindoki y yo dije, joder, o sea, es que... O sea, me quedé flipando. Dije, claro, también me he quedado con muchas ganas también de ir a la zona de Discorri y demás. Pero claro, el fin de semana da para lo que da. Pero sí, o sea, mira a ver si me mueves tú ahí unos papeles, me deslizas ahí algo. No. Muy bien, bueno, no sé si tienes algo más que preguntarle, No, que otra vez felicidades. Muchas gracias. Que con 24 años, para hacer esos tiempos, con el tiempo que hacía hoy, entrar en esos tiempos, pues es la hostia, tienes una clase impresionante y que vayas para arriba. Muchas gracias. 24 años, trabajas, estudias, patrocinadores, porque de este mundillo algo sabemos. Patrocinadores, pues las mejores ofertas que pillo yo para comprar zapas, bueno, es normal, o sea, hoy en día es lo que hay, tampoco me... ahora este año he hecho el máster de profesorado y pues nada, el próximo año seguramente haga magisterio con vista a opositar y tal. No me importaría venirme aquí, que ya tuve un amigo, un triatleta que se llama Alberto Bravo y se vino aquí un tiempo muy... Sí, estuvo aquí viviendo unos años en Vitoria intentando sacarse el idioma para quedarse a vivir aquí. Bueno, al final volví a Salamanca y bueno, pero vamos, que no me importaría venirme aquí de profesor tampoco. Está el tema del idioma, pero aprovecho a meter también la cuñita. Si me sale algún trabajo, yo pues... Bueno, por ahí, Ponferrada, por ahí, tendrás la zona del Bierzo, todos estos, bueno, las carreras que están por ahí. Salamanca tampoco te queda... Salamanca, yo soy de Salamanca, o sea, yo soy de un pueblo de Salamanca, de Barroco Pardo, luego por el trabajo de mis padres siempre he vivido eso en Ponferrada y tal,
Y bueno, pues ahí... Algún pase con Miguel, igual te... Uf, eso también son palabras mayores, ¿eh? Bueno... Ya salgo allí con alguno y ya eso son... Andará por ahí. Son carnicerías. Andará por ahí. O sea que, bueno, pues nada, Pues encantado de tenerte aquí. muchas gracias a la organización por todo. Muchas gracias por el recorrido, por el ambiente y bueno, pues por hacer esto posible. Viene, ¿no? Ya. Sí, hombre. Claro, el año que viene ya solo te queda un escalón. Bueno, alguno más. Yo soy bastante bajo, pero bueno, poquito a poco. Pues Bueno, muchas gracias por todo, pues nada, ¿vale? Gracias a ti, Jaime. Muchas gracias. Y que tengas suerte. Bueno, eso es lo importante, ¿vale? Venga, Bueno, muchas Jaime. gracias. Beno. Beno, entzun duzu hemen, Jaime Romo, inork ezagutzen ez genuena, ni egia esan harrituta utzi nau, 24 urte, baina beak esan duena, behari eguraldia bikain etorri zaio, edozer gauzetarako, orduan gaur, unika proposena beak zuen Iker, dudik gabe, eta, bauxe, zer iruditzen zaizu Iker? Bueno, urpizkateaten eutziko jo Ikerri bestela. Hainbeste hitzen dugu, eta gu desidra daude azkenen Iker. Bueno, ezagutu dugu, lehen gure artean komentatzen nuna, ez nula eune bukatuko berakin hitz batzuk egin gabe, eta, bueno, euki dugu aukera hoi. Bueno, esan du eguraldiak bere mesedetan egin du, gainantzeko gehienei... Bakarra izango zen, Iker? Gutxitakoa, beroak mesede indiona, entzun dugu, ez? Beroa, beak ez zenbait eta bero gehiago hobeto. Bueno, aldeko, bueno, bai da, ez? Kartak aldeko etortzen zaizkizuen garen, jokatzen jakin, eta beak jokatzen jakin du, lasai atera da, ala esan du, eta bukaera arte, hortxe onda, ez? Kasi sorpresatxo bat emateko modun. Bueno, kontutan eukitzeko izen bat izango da, ez? Erakutsi du, bere gaia badaukela, eta urrungo urten balima dator, ez gaitu sorpresa. Bueno, izenakin gelditu gabintzat, ez Iker? Jaime, ikasi deu. Bai, bueno, ikusi da, ontan hasi berrie dala dirudi, baina, bueno, kirola iteko afizioa bintzate badu, bueno, baina ni gelditzen naizena da, gazte askok... Postalia utzi asko ezautu dugu, Iker. Bai. Datorren urten agian ez da, ez dakigu, ez, holakoak ikusi ditxe, urte baten izar bat jaio da, eta urrungo urten hortzen mugara behidatu, eta ez da izarroi, ez zu topatzen izarroi desagertu inda. Aber, bueno, maila badauke, aber inguruneak laguntzen dion, aber egoerak laguntzen dien, maila baduta. Itxurakin editu nahi Iker asera baten, txikie, hanka honakin, fuertean, gerritibera indartxue, iruditu zait, eta gaurko egualdikin, erroizpe guztiek, korrika jo balin badu, esan du bezala? Bueno, emision zehar nik uste konturatu gala, igoeratan ondo ikusteke nola, ez? Berriz, aipatu dula nik uste. Bai, bueno, aserakotan igual baina ez, ostara, bukaeran, zeun egualdi honekin, erroizpe guztie, esan du bezala, korrika jo balin badu, zatik naturaltasun zatea zaio, komo no, esan du ez? Gorpuzkera, ondo detalle egokie da, ez, gorpuzkera bikaine dauke, distantzia hauetarako bikaine dauke, eta beroakin ibiltzeko baitare. Beroakin esate dute txikiek hobeto moldatzen diela, ez, gorpuz txikik eta bilduk beroakin hobeto moldatzen diela, eta bere kasu ere, eta gaur esango nuke aurren sartu dien bostak sobra gehiegi ez duela inoke, ez? Bueno, gorpuzkera bikaine dauke, emateko eta eiteko. A ber, bai, hoi da. Zer ikusi egire Jon, bea, zeiken da, natural, Bai, mutil gazte bat, kriston zubideak intzeuna, normala emezela, eta oso janoa, oso mutil
ezerrin ez balu bezala, eta nik uste gaur lortu duna, beha konturatuko dela biharko dunen, biharkiko dela, zein duen, zer nibeletako lasterkarekin lehiatua, minutu baten barron zen lasterkarekin sartua, eta nik oso muti gona, eta progreso desentekoa. Sorpresa batetik gertu dengo zan hau, hau, igual bereekin juni izan balitza horrenko kajoien, azkenen bigarrengotik atea eta referentzi faltare bai, tarte hoi, behak esatezuna, euskera zetzun ezen ditzen gaina, esateziena ez? Baina, detalle bat konturatu, Hernion, nik uste lehenengo igoera, bai saiatu dela lehenengo taldea gerturatzen, zatik Hernion ez dakit bain buruz ze denboratan sartuan. Hernion pasada Amabigarren, Hernion. 6 minutua. Orduan, bai, 2 minutua da, orduan Hernion nahiko lasai hartu, eta bigarren zatia ikusia oso indartsu iritsela. Bai, bestaldetiken esan hau oporretara astebukera pasatorri da. Ostiralen etorri, atzo txindokitiken buelta intzula, eta gaur golpetiken, Tolosalden, ez dakit, otxabio, eta askoz gehitzaizkio gelditu, ez? Astebukera baten, Tolosaldeko tontor gehina pasaitu, eta bai joa, hau etxea. Bueno, horrek beak ikusten du, hau ondo pasatzea etorri da, gozatzea etorri da, astebukera bat honea etorri, ondo pasa, eta korrika, ez? Bueno, lasaitasun horrege lagunduko zion. Zama gutxikin ateak, Eiger? Bai, motxilarinak inatera da. Askotan esateo motxilarin horrekin ez. Bueno, segi ez dala hola, mutila eskertu da bintzat, antolakuntza egiko, jendearekiko, behin ez zemintzun lagoek ezautu, eta bueno, gure horrekin gelditzen ez. Eta apuntatu dugu, bere izena, Jaime Romo, Ponferrada, 24 urte, segiko dugu. Bueno, etenaldi txiki bat igualingo dugu, jendea sartzen ari oraindik bero zaparra da hundia, hemen oraindik estanean 32 gradu terdi, beraz ez dut pentsaturik nahi hor goikalde hortan, zer da hon. Baina bueno, hemen izen... Eta datu bat, bost portu eta lauren pasatzea doazen hontan, hemeritzik lasterkari bakarra iritsi dira. Haze kriba! Lehenengo bost postutan, denbora oso gutxin pelea izugarri honda, baina gero ikusten nahi gara, kriba izugarri, kriba izugarri ez. Nik esperantza pixkat, Inu garantzemendik ikin haukan, Iker. Zuen bigarren indako urte baten, hirugarren intzulako bai, baina bueno, 8. emeatu da azkenen, ez da txarra demora ditxarra. Baina honek beroa. Badirudi. Izango zuen etxea hundin igual, ez? Bai, badirudi, bai. Lorra mantegire, hortxe ikusten dugu, saikapenean 10. Bai, bueno, gora berak, ez? Hor ja... Lorra mantegi, Jon Ugalde ando indarrare bai, hortxe 11. Hora jende esperimentatua da. Ez, aurreneko urten atea zan Iker, Jon, baina ez uste, bai. Baina hemen... Horre ikusi litekena da, azkeneko momentura arte podionan lehia posible ikuste zuen oik hortxe tiratu du aurrea, eta podionan lehiatik kanpora gelditu dien guztik ja tarte handik. Beste lasterketa bat horren dora. Beste lasterketa. Izan laike baita ere, lehia hortatik kanpo ikusi denen hankatxa, eta karrera bestera bate hartu. Aldamo bukatuta ez? Bukatu. Ere sufrimendu barrun, bera, disfrutatzen. Bueno, hemen ikuste zerrendane bai, lehen gonbidatu berez izan deun Iñaki Apalateginen launa, Aleix Bautista ere, elmugaratu dela 5. postuan, eta 5 orduko muga hortan ibiltzeko asmo ementzakan, da bueno, azkenean 5:49 hemen 49 markatu dio, beraz, bueno, ez da txarra. Baita, aipamen merezie, Jokin Gijarro laster Zumaiako lasterkaria. Istripu baten ondorioz lesio garrantzitsua izan zuna, baina berriz bueltan deuna. Pozen bateik, Iker, gu egon gineanetik handa, oain, berriz hemen ikustea? Aldearreko kontuk, hauek, bai, beste aurpegi batekin. Beste aurpegi batekin eta beste talante batekin hitzeiteko modun gea, ez, hauek dien nahiko genituzken egoerak eta ez ematen diena, baina, bueno, gauzak gertatu iten dira eta eramanin behar. Adirazte de, aurpegi dela gorputzeko isla, ez? Nik igual oso okerna hoi, baina azken lasterkarik iristen ikuste ditutenak nahiko alaitxu ikuste ditut. Beste asmo batekin atatare bai, ez? Hoi be, izai txokatzen nahi, bai? Bueno, hemen txega, lehen emakumearen zai,
badiru pixkat, onetik denbora pixka bat itxoin beharko degula. Aber, bantxa aerea. Aitor heldoienek aurreratu du. Hemen azkeneko metrotan bista hundirik ez dakaguk, baina Aitor heldoienen hitzen arabera, lehenera aipatu digugu izan, Aitziberrek 5 ordu terdiko muga hortan ibiliko zala, baina ez dakipa. Aitziberri garbiak 5 ordu eta 9 minututan zeharkatu du Erroizpeko gaina. Beraz, oraindik puska txiki bat gelitzaio. Gu bitarten hemen etenaldi txiki bat ingo deu, urtrago bat eman eta bitz egiteko. Voluntario izatea mundua ulertzeko modu bat da. Ez dago denean, ilusioan eta konpromisoan baizik. Guk ondo dakigu, laguntzarekin dena posible dela. Horregatik orain jasotakoa bueltatu nahi dugu. Gai gara eta hala erakutsi dugu. Badugu mugaren bat ere, baina laguntziko 1000 modu bururatzen zaizkigu. Probatu dezagun. Gure txanda da. Ez didazu esan naiz pasen nuenik. Nirema da. Lizone Nature, edertasun eta zaintze naturala.
Ura pasa. Entatu baitu baino. Ale, sentendik usimetan. Guzturrea ez dira ditxiz. Anitza jartzeik, Ibane familia gogitxo, galdezka iria, da iratik jartzeik guzturrea ez dira itxi. Irurara jaisten nahi dira, bai. Oidek, Hasanek egin Hasanek ontzat ematen bali mazio, Hasanek rekonozitzen bali mazio, baina bi batean jatu. Osea, batean jatu zuten egin. Bat, aurro ditu hartan zutik. Ikorrika, Ernioko txipea, Ernioko txipea, bat iristenek eta bestea. Bati hartzetea eta beste hartzetea, tarte hortan. Hemen, atera ditu, batea ditu. Horrek harri. Yo primero. Hasane bonartzen bali mazio. No, has sido tú, primero, vaya, y a jugar colegial, pues a ganar, te salga colegial. Alde batean dita, Hasanek konozitzen bazio, bai,
Beno, hemen jarraitzen dugu, berriro itzulia, hori tarteko txiki bajan dugu, eta berriro ere lasterketaren amaiera kontatzeko asmoarekin gabiltza. Mikel Lopetegi hemen dakau, antolatzaileeko, torre, Mikel, torre, venga, jarri, bizkat. Kontatzea, histori batzuk. Bueno, hartu mikrofona, Mikel. Bueno, Mikel, ni gaur hemen egon du nauk, zean azpin, karpan azpin, baino zemuz jundek, orokorren, a ber. Berozeon, hasiazkibia abisatzen Alkizako aurkezturik jende asko aizala erretiratzen, ikaragarri. Alkizan, ja? Alkizan, inoiz baino gehiago. Jendea ere noski, hiruran jarrita daukan ordu batak, baino lehenako muga hori jendea denboraz kanpo goritu zaigu. Eta gaur bere honekin urdubitasuna nagusi, ez? Egia esan jendea justu da iristen, baina erretiratu asko, eta bueno, erabetene hori Arazo txiki batzuk hemen ditugu mikrofonarekin, eta orain berriro eguneratuko da, bai. Arazok. Ez, esaten eginen bezala, bueno, lehenengo goizetik antzan beroan, ez, bero ondorioz, Alkizatik hasi esaten, jende asko aizala erretiratzen, inoiz baino gehiago. Datuak 2017ko baino okerragoak, Mikel, erretiratu aldetik. Bai, Alkizan, nik kontatu ditut utxoera 20etik gora gutxin ez, osea, guain arte ikusi ez genduna ez. Eta hortik aurre ere, hiruran denboratik, kontrol denboratik kanpoa sartu duan jende ere bai, osea, lasterketa bertan bera atxilari izan duna. Eta, bueno, beroan ondorez erretiratu asko, bai Uzturren, Elduaienen ere. Eta, bueno, egia da, guain datorren jendea nahiz eta denboraz luze di joan, irudi, buruz bokatzen nahi dela, lasaiago hartu dutela lasterketa, eta beraien helburu bakarra ondo iristea dela, ez? Nik esango nuke, lehenengo postutan itxian jende horrek, eman duen burrukagatik eta denbora hobetzeko edo, ez, afan horregatikan, nik uste gehitxo sufritu dula, edo bintzat zaukan guztia gehiago, ez, eman dula. Bueno, hemen helmugar ikusi ditu, une batean gurutze gorreko ikusi ditu alde batetik bestea, ezer larri pasada, o ezer badakau horren zerbait txarra gertatu eran berriek, o numaite edo, Mikel? Momentuz ez dakagola ezer txarrik esatea denez, eguraldi beroan ondorioz gertatzen dien gauz normalak, positazioa dela, kalambre giela, ez? Egia esan, ni uste orain arteko edizio guztietan izan den, ospitalea buelta gehienak indituen egunak gaur dela, baina ez larrin zentzuk ez daukau, eta, espero gola bukatzea, ez? Baina, nik uste guanik ez daukau, inungo txosten ofizialek bukaeran izango dugu, baina uste gurutze gorriko gaur sekulako lan egiten nahi dela,
eskertu bertzaile bai mendien eta gehiematen mugan bai ematen egin laguntza eta soportu egiaz. Oso ondo, Mikel, dena ondo jungan esperantzakin, aber bukartzian valorazio hori egite dut, Oso espera, eskerrik asko denoi. Ez da entzuten? Hau puztuta zen. Ni zerbeza kartzen duen. Hau ez da entzuten orduan? Bai, komenta. A ver, sartzen da edo? Guain? Sartzen da guain edo? Arazo txiki batzuk, joan mikrofono batzukin da konprobazio lanetan gabiltza. Ez dakigu sartzen edo ez dan sartzen, botatako itzan erdik, airek igual eman dituta. Honekin? Estela musiko jo. Bueno, Mikel Lopetegui izan dugu. Azken izketa gai, izketa lagun, lasterketa buruz eta berak esandako arabera. Inoiz baino erretiro gehiago, hasteko ja Alkizan 20 pertsonatik gorak utzi hemen dute lasterketa. Hiruran ere besteko pilatakeak egon hemen dira, beraz ikusi beharko du helduen azkeneko kontrolgunean zenbat jendek uzten duen lasterketa. Orain dela gutxi borrometa mota dugu, Iker eta Jon, baino erdik iritsiko baliare. Ez dakinik, Ni koain utxarte txiki honetan lasterkari batzukin itzitiko aukera edukidet, eta irura iriste komerik eta hidratazioa, ustez hidratazioa eta dena ondo eman da, baina ikusten ez, gaur goizetik oso gogo die eta irura igotzen hasi da jendea uzturra bidene, buelta eman eta beraz etxeitie bizente. Bueno, premisio okerrenak orduan bete dira, jaunzatik hemen guk itzalpen oantxe bertan, 32 gradu eta terdi dazkau, beraz pentsatu nahi hemen euskitan ze bero zarriangoan, Hori da, naturak proban jartzen nahi gaitu, urte zailo baten ondoren, proba hori jarri gaitu, eta, bueno, ea alden hobeto ematen denak, eta disfrutatzeko egun bat izan dira. Bueno, igual dia, hemen duinor kontrolatzen da eskerrak, ez? Dudik ezin, bestela... Bueno, Iker, Jonekin aipatzen nun, erretiro asko... Erretiro asko izan hemen ditugu, lasterketan zehar, Mikel Lopetegik aipatu duia, Alkizan 20 pertsonako utzi dutela, Alkiza gutxi era 5 kilometroa da. Pentsatu nahi dut orduako ja, bueno, bero pilaketa latza izango zala, helduenen beste utzi hemen dute, beraz, suposatzen da, konfunditu egin ez, beraz, iruran beste utzi hemen dute, beraz, helduenen kribo oraindik handiago izango dela. Eta leheno mikrofonoz kanpo aipatzen genuen ez, erdik iritsiko alia, baino lanak izango diela, Bai, a ber, ikusi behar dugu ez, jendeak uste hor momentu bat egoten dela lasterketan hoi gainditzen dezuen garaien ja bukaera arte. Eta igual erabat izulatuta zaude, baina momentu kritiko bat pasatzen dezuen garaien ja ez daude atzea bueltaik nolabait esateko, ez da... Hemen askotan pasatzea, ez, helduen nahi iritsi, 33 kilometroaino, eta 9 kilometron faltan etxea bueltatzeko hortan ez, askotan aurrea, gero pena dute izan arren. Hor gertatu liteke, jende batek igual buelta hartu beharko lukena jarraitu ingo dula, eta gero horre kalbarioa euki dezakela, ez dakit ze gertatuko dan, ez, aurreatzea, baina aurrikusi liteke, heldu hainen jende mordo batek. Hemen 32 gradu eta erdi dauzkeu, eta heldu hainen ez die gutxigo egongo, segurona, zulo hartan, eta ez dakit, azkenen zenbat izango hien, baina mordoska galanta izango da. Bueno, hemen saikapenan behira jarrita gaude, ordenagailuan, eta azkeneko kontrolgunea heldu egingoan, bueno, Aitzi Berri Barbi Erroizpeko gainetik ere pasa hemen da, baina heldu egingo kontrolgune izango da, lehen irura pasatako lehen kontrola, eta bertan, Aitzi Berri Barbiak 4 ordu 18 minutu eta 32 segundo, Uxua Barandiaran bigarren postuan 5 ordu 00:34 segundu, eta hirugarren Emilia Ugarte 5 ordu 20 minutu eta 56 segundu.
hemen denboak aurre da, Iker. Gaur aurreneko neskak 6 ordu terdin hortxe inguru biliko ez. Bai, erloju ez da gehatzen eta aurra di, joa, bai. Lehen esan dugu ez, Aitziber oso garbi, ja, ontsa aipatzen zuten ez, ja, Ibarrara iritsi dela, ja, Ibarratik aurre datorrela, eta, bueno... Vodafone beste Movistar nahita, kobertura hobeto zebalako batekin da bestekin. Eta alde hortatiken, bueno, gainantzeko neskak, bai, ja, tarte handiekin eta atzea, ja, bueno, beste bigarren eta hirugarren datozenak, hoieke, Baneko garbi ez, ja postua finkatuta daude eta behin postua eutxi eta hoiena izango da erlojuaz neurri handi baten ahaztu eta eutxi postua eta iritsi. Eta hoiek ja berdin die ez, 6 ordu terdi, postua eusten duen bitarten, ja hortan daude. Podiumeko... Askotan amaitze irabazte izate ez, Iker, olako unetan. Bai, baina gertatzen dena, bigarren eta hirugarren dauden horiek podiuna nahi dute. Podiuna nahi dute eta noski, eta podiu nahi eutxiko dia, hortxe iraungo dute podiu nahi eusti. Azken txampal aurrera emateko indar berezi emango dira. Bai, okerrena, egoeraik okerrene laugarrena dator. Ez dauka, nola esateko laugarren, bosgarren datozena, hor aurren datoz, baina eukiko hauen sari bakarretakoa, bukatu ingo dutela eta kitxo, ez, besteik ez. Bigarren, hirugarren, podiuna burrukatzen nahi diet, eta horre bere poza eman egiten du, unen bukaeran. Eta horretxek eusten die lehiai momentu hontan. Badirudi, Aitziber, Aitor Eldoienei entzun diogu, Aitziber Ibarriaren izena, eta gu ere alertan jarri gea, hemen, helmugan. Eta, oraintxe, 5 ordu, 53 minutu eta 24 segundu markatzen ditu honetan. Badirudi, Aitziber Ibarria. Nik uste Aitziber, lasterketa ondo bukatzen nahi dela, kontuan emanik 5 ordu eta 9 minutukin pasadala erroizpe. Oso jetxiera, ona? Oso jetxiera azkarra, oso jetxiera. Hora esan edu indartxu datorla, zatik hor minutu galtzeko ere ez du ezterrear, jetxiera hortan. Eta ez dauka zertan bere burua estutuik, eta ala ere, orderdi pasatxon, helmugan presentatzea, nik uste oso jetxiera ona egiten egela. Pena laien arrozpidekin, Jon, guk bagenitxun esperantza batzuk jarrita hemen ez, demoraldian nahiko ondo, lasterketa batzuk ere irabazita bazen, eta herrian korrita, eta pentsatze genuen, bueno, gaur ez, Aitziber igual, baina ikusi dugu, uzturrera ja ez dela iritsi, beraz. Bai, lasterketa distantzia honi bai zion, hasten zehar hitz egindakoangatik, bai zion beldurra, ez bai zion egin sekula lehiatzea etorri maratoi bat ez. Orain arte egin dituen lasterketa motzagoetan, bai ondo ibilia, baina beretzako zerbait sensazio berria ezan, eta bildur pixka bat zen, eta gero kondizio ikusita, ez da gizet pasako zitzeo, baina... Hemen txe, mitiko bat, Tolosako mitiko bat. Jose Mari Beldarrain, zenba karrera indako ote hau. Jesus. Arri baino gorra hau izan da. Baina, baten bagorra balin bada hau izango, eke? Dudik gabe. Atzo korrarillo bat ingen antolatzaileetan, eta esan genuen, ez dakit zenbat iritsiko hien, baina bat seguro zein iritsiko da. Bai, honek gutxitan fallatzen horitakoa da, gutxitan. Bueno, Jose Mari Beldarren iritsi zegu. Karate mundutik datorren gizon, Europako txapeldun izan dago gizon fuerte eta on bat. Broma, gutxi. Horri ezin zego kartera lapurtu bintzat. Bueno, Aitziberrek hemen txe behar du, aurki behar du hemen, zergaitik erroizpeko gainetikan, Jose Mari Beldarrenetikan oso gertu pasamen da, denboran arabera, minutu batea pasada, beraz, galera hundik ezpalimadu, hemen txe behar duia. Bueno, Aitziber Ibarriak lasterketa hontan 2015ean egin lehen edizioan ja 5 ordu eta 10 minutu egin zituen, eta bigarren edizioan inoiz egin duen denborarik onena egin zuen 4 ordu eta 58 minuturekin. 26. helmugaratu zen, sailkapen nagusian, beraz lasterka asko egin zuen seinale. Osora urte azkarra izan zen, eta Oiana Kortazarrengatik 8 minutura helmugaratu zen Tolosako trianguloan. Beraz, gaur izango du lehen txapela. Aitorrek orain esan bezala,
hiru aldiz podiuman izango da, gaurkoz, baina lehen txapela gaur jantziko du Aitziber Ibarria Zizurkildarrak. Bueno, justizia indio, gutxien espero zuen igual, Jon? Bai, eta igual presio gutxina zeuken garaien baita igual, ez? Askotan, kanpotik itzeitea askotan erresa izatea, baina barrun presioa daunen gorputz eta buruk asko sufritzeik, ez? Orduan, nik uste ez dela kasualia gaur iten nahi dan karrera. Karrera guztia bakarrik eta demontan sartzen nahi daneago, nik uste behar oso gogotxu etorriala. Bueno, hemen txepestatuta godeia helmugan. Aitziber Ibarbia noiz iritsiko zain gaude, denak ere, eta antolakuntza behintzat pozarren gaude. Asko eman dio Aitziberrek teirutela esterketari, eta presentzia izan dugun aldiro asko gozatu du berarekin. Gozatzen dator, azken metrotan irribarretxu, hemen txekurstatuko du Kastillago gurutzea, eta hemen irribartxu seme alabak ondoan dituela, hauek ez dia geldik egotekoak eta hemen txeator. Irribartxu honek ere errekuperatu du Irribarrea. Azkenean 5 ordu 57 minutu eta 59 segundotan helmugaratu da Aitziber Ibarbia. Ez du alde itxain utzi nahi. Aitor heldu egin Aitziber Ibarbiari. Mikel Lopetegiren eskutik jasotzen ari da. Haintxe helmugaratzearen zita. Eta seme alabak ezker eskubi dituela. Gozatuz, Irribartxu, ez daka asko sufritu izanaren arpegiri bintzat. Gaur itzuleren eguna izango dugu. Lehenik Leire Agirre Zabala, eta orain Aitziber Ibarbiaren ere bai. Hoi da, albiste eguna. Eta denbora konparatuz, egoen bi urte irabazizun amaia amantegi baino, 2 minutu bakarri behar izan ditu, erreizpetik helmuga. Nik uste datu esanguratxu dela, horrek erakuste dula, oso indartxu bukatu dula. Ibarri Iker, veteranotako bat haure? Bai, haure ez da gaurkoa. Lasterketa batzuk indakoa. Bai, eta hor segitzen du, gogoz, itzuli da eta honek emango dio berriz post pixka bat, ez, aurrea eiteko, ona da. Lehen esan dugu, ez, gaztek behar dira, honek segida ukitzeko, baina, hauek hor jarraitzeak... Garrantzitsua da. Bai. Hartze kontatzen dio nahi torreldo egini. Bai. Austurria lasaio eta gero benaldietan gozatu eta hori, primera guntzai, baina azkeneko erroiztek ez du barkatzen eta kalambonak oso mantxo guntzai gero dena. Iruten txapeldu. Bai, gira, baina hartzen zeukan, eta iruteko txapelek eta ez da ere ziren, gaitor, gehien bat pasaik duten, bi urte zaki hauek edo gero, eskerrik asko. Beno, hemen digutxire izango dugu. Gure estan honetan azte kontatzen dugu nahi zibarrek. Utzi ezaion aurrena bizkat arnasa hartzen, gorputzei buelta eman, eta... Izango dugu eta denboare. Guk ez dugu emiti alde ingo. Horain dikan bairu di bigarrengoari puska handixa marratera diola, ordu erditik gorako abantailarekin igaro du erroizpeko gaina, beraz, zer kontatzen dugu nahi zibarri barbiak. Posteko adira olako emaitzak, Jon, itzulerak eta olako berriro ere irribarretxu ikustea. Neska langilea, mendia gustatzaiona, naiz azken aldin ez kompetitu beti mendin zehar ikusteana, bai oinez korrika familiekin, eta dudik, olako garaipen bat ikustea beti apolitia. Hain balema lasterketa indako izango mundu barrena, baino deitun aldiro gure pozearrekin hartu izan dugu gaitzi horreti, eta lehen jasanekin komentatu duen berdine, komentatu honekin, ez? Balor seguro. Aitziber, dauke bere ritmoa,
baina balor segurua. Eta, oia, asko baloratzen. Horrek asko balio bai. Bueno, Iker, noiz batxe kontzidatxu, aldez oso gaitzi horrekin, karrera ematen, ez dut uste, ez? Bai, bueno, hemen behidatzen egon, eta 2006 hortan hemen bertan ginen, eta... Bila bigarren indagaina, bigarren postun. Eta ez dugu gehiagitan koinziditu, bakarran bat hau besten bai, baina gehiagi ez. Beti generalen maratoi harteko distantzian ebititakoa. Bai, eta nik gero ja seiun salto amanun garaien, gero ultretara pasatu nintzen garaien, baina ja bide diferentek, eta horrez dugu gehiagi koinziditu, baina, beti, karreretan ez koinzidituagatik, hemen ikusten zea, hemen ikusten... Hau generalen hemen din ikusteko errexago izango da Donostiko zentru baino. Bai, errexago topatzen geha olako lekutan, bai. Bueno, hemen txe, helmugoratu da horreneko teiruteko lehen emakumea. Zarren, oandik itzitzeko ere habilidade bauka, sobran, gue lagun guztik horrei da, atenditzen da, alako baten, hemen txe izango duguke. Agertzeko zen digun, ze posibilian, itzulera, 2 urte hauetaz, eta izango du, haitzi horrek iztun hona da, eta ze kontatzen digun. Hemen txe gaude bitarten. Eta izea pixka muitzen nahi dula, Mateo, bintzat, azkeneko, mesede pixkaia, zehozer nahi bintzat. Azken aldi honetan behidan hau, eta ez da asko moitu termometroa, bere hortantxe gehatuta dau, izoztuta hula ez dut esango, baina hortxe dau, gehatuta. Bueno, señaliko bena hoikeldik egotea, geiste izango, Bai, geiste izango liteke señaliko gora bintzat etzalai. 32 gradu terredin daukeu, momentu honetan hemen itzalpen, eduzkitan, batea kontuk. Nahiko indula. Bai, nik elmuga iritsi dien lasterkarin aipamenain, obeaiekin hitzeiten egon da, ondoren da, nire konklusio xume bat iritsu zait. Jendea oso preparatuta, etorriala, maratiko bat. Landerri esan igual. Bueno, hemen txak egia bandikan, ez da bai da bete-beten, Ernioko. Hemen txak jaso behar dugu, irabazlea. Hemen txak aitzi berri barria, gure estanean, atenditzeko prest. Beraz, iztun hona da aitzi behar da, izango duze kontatu. Hemen txak etorri zaigu orain antolakuntza okide bat, eta orain di badadoi, zalantza daudela Ernioko bidutze horretan, zeinek izan dan aurreneko postun. Bueno, Inar semea ondoan duela, esertzeko gokin, aitzi berri gaia, bueno, aitzi berri zorionak horrena, konta egutzu pixka da horrena, karrera. Karrera hasi, lehenengo tramoa Ernillo arte ikeragarri guztua jo naiz. Txuen, mikrofonoa hartuko dugu? Nonek hartu bet? Bai, hartu. Ernillo arte oso guztua jo naiz, egia da rekorridua ez dautzetela, etxeko sofa... Etxeko patioan bezala, leire bezala. Porque sofa baino ordu gehiago pasai jutela usteet, rekorridu ontan gora eta bera. Eta Ernillo arte oso eroso jo naiz, eta hortikan alkizare, pixka bat ritmoa jetxiet propio, gero banekilako kalambrek etorriko ziela, etorri dira. Baina, aguantatu diate, desente. Gero ja, iruratikan, susturria jotzeko, hor ritmoa izugarri jetxidet, pila jetxidet, bero ondia zeon, konturatzen nintzen deshidratatzen aioten nintzen, eta hor ritmo asko jetxidet, gero belabietan asko zarrago eman dio, disfrutatuet, hasieran ere helburua izan, baina zara jetxina izenean, helduaienea jetxina izenean, ikusten egon erroizpeko egoeran hasiko ziala kalambreak, gaina, labietatik zara jeisten, helduaienea jeiste, kiston kuadroak ikustezia, jendea zebilen oinez ere ezintzula denak pila kalambrek tiaka. Eta, banekin etorriko zitzaiala. Eta azkeneko, erroizko hiloera oso mantxo inde, tarteka atzeraka, beste batzutan aurreaka, saiska, kalambreak ebitatu nien. Baina, goien gel bat eta hartu dut, eta berakoan desente errespetatu jate. Baina, banekin jantezia atzeko neska urruti zala, eta ez dut esan gehiagi estutu eta gozatzeko tarte bat hartu dut bukaeran. Bueno, guk hasieran hor ikusi dugu, laian erospide zan pixka zure aurkari ondina, Aitziber. Uste dugu alkizan edo hor, ez dugu markatzen ja, iruran utzi du laiara asterketa, ez zatorrela atzetikan. Ez dakit hoi, batzen horren informazioik, zure karrera itxajuntzean eta denak inaztuta zina?
Neukan inongo, ez neukan informazioi, bakarrik neukan, bueno, lasterketan zehar pertsona batek esatzia, bigarrena 5 minutura edo bigarrena 6 minutura. Eta heldu haienen indoala esan di 6 minutura eukala bigarrena, orduan ni referentzio horrekin etorren, baina bueno, badirudi ez dela zuzena, ez? Baina bueno, referentzio honekin etorren, baina 6 minutu, bueno, azkenean mundu bada, ez? Olako karrera baiak edo ez, kalambre jotzen baizue. Baina bueno, nik beti pentsatzen dut, nahi ematen bai beste emango, zein horiek emango zidek eta esperantzekin. Bueno, Aitziber, hemen bi launtzaile arrabaz Junik, bilakeok makina kilometro indakoak. Jon Azpiroz da Iker karrera, eta oke, zerbait galdetzeko izango bezuekin. Ez, hasteko zorionak, eta guk hemendik ikusi deuna, nik pertsibitutena bintzat, zutzakore hain karrera erresa ez da izan esanet, bakarrik horrituzu, presioa, baina alare ikusi dut denbotan oso partzial honak itezen jula, sensazio honak eukitezu, ikusi zaiteu oso ondo. Bai, hasieran esateiz dut, hasieran oso guztua jo naiz, eta jo naiz nire karrera egitea ez nekilako, 3 urte eta gero ere ez nekilako zen itxeko gai izango nintzen da ez karrera hasi ezkiore, letxia horretorri daiteke ez. Eta pozten naiz, partzial honak eta egin baldin baditut, egia esan ez daukat arrastoik, gero etxea jundakoan saltzeatuko pixka bat zeibili nahi zen eta nun hartu eten lo, porque denbora junda, urrutia junda. Nik uste beroak ebaita zer ikusi bat zerbait egiko zula ez? Bai. Hidratazio asuntua zerbait aldatuzu karreran zehar, o...? Ez pila batean dut, eman dut bidoi bat eta abituaiamentu guztitan gelditu naiz litro erdi batean eta beste litro erdia biderako hartzen nuen gatzak neuzkan gero galdu intzaizkit bukaeran. Gatz pastilla pare bat reserbatu ditut, erroizpen hartzeko eta haike galdu zaizkit. Baina, bueno, ondo hidratatzen saiatu naiz, baina balare beru honekin. 6 minutua zen neukela bigarrena esate zizun laun horri, ez dakit, horreloju geizki dauke, o ez dizu, ez dakit, geixi, bai... Bestien ekipoko izango zen. Ez dakit, revisatu beharko zu, ez dakit. Hemen gugia aspaldi izten genuen ez, tarte haundi irikita, eta esaten hau lasai dator, neurtzen dator, nik laun horri ez dakit. Bueno, igual, alde hortatiken, karreran barrun sartuta seitzeko, mandizu horrek ez, referentzioi, ez dela hain lasaitzekoa. Ez, lasai hartzekoa ere ez da, baina ezin nun, kalambrek hasi zaizkitenean ezin nun, eta nire burura etortzen zen azan, leheno 6 minutu ete baldin baizkiot, guaine, ez dakit, ere gaizkiko, ni gaizki baldin baizkiot, beti hori etortzen zaizkinei karreran, da gero olako hostiak hartzen joteatzen din pasa eta aurrean da olakoak, baina, karreran zehar saiatzen naiz positibo pentsatzen. Beroak inda, leku itxarrena, helduaingo inguru hortan edo jetxiera hau? Helduaingo, jetxiera gero ondoin. Helduaienetikan hor jo, egiten dan tramoa azkeneko helduaienea bukaera, gero hormigoiko puska egiten dana, gero ja basoan, hortzoaz basoan, ez? Baina herriko pusketa hori herria jatu aurretik, eta gero herriko pusketa hori izugarri astuna egite zait. Eta urtero gaina, Eta gero, behin gora hilo gehanean eta gaur goiti bera bitutakoan, ondo, baina metroa geizten aizian, buru baino gora gan jasik hola, pero patxa batzuk etortzen. Eta guatzen itzan, Ibarrako eskailera gero neukan 2 kilometroko asfalto mierda hori. Eskerrak launtzaile fina neukan bizeketan da kontu batzuk esanez. Bueno, Aitziber, aurretik bitan, bigarren indazina, aurreneko 2 urtetan, 2015-16, urte batzutan ez zaitu gero hemen ikusi. Gutxina espero zunen, irabazizu, hau? Alaxe da. Alaxe aurreko 2 urtetan ustez prepatuta, baina orduan kontra joak gorrak. Oian atartzen zion. Karra bakoitzean kontra joa zen izatean, txapela emateko. 2 urteko geldia aldi eukizu, arazo fisikoa zu medio eta bena. Goizen komentatu jazu, aizela berriro, pixka forma hartzen, minigabe zabiltzalantzat, ez tala gutxi. Hori da bena, minigabe nabil eta... Eta gutxi gora bera, noiz pentsatu zen berriro lasterketa korritzeo, nundik etorri zaizun pixkat? Otsaila aldean edona berriz korrikasi eta minik ez neukanean, esan hau, gaina, sare sozialetan nola teiruteko dorsalak aterako zian, da, esan, bazpare apuntatuko naiz, lista de esperan gaina, apuntatuko naiz, eta tokatzen bada ondo, eta bestela are, bai. Eta hor, zizurkilko kuadrilla bat badago, gaur hortzi etorri geha, parte hartzea. Eta, esan ziaten nola igande goizetan biltzezia beti entrenatzeko, 30 kilometroko oso mantxo juten, baina, eta haiekin animatu nintzen, desatu, 30 kilometro ere aguantatzen zizkian, eta, ari hortatik apuntatu nintzen, gero hau eire galdetu nien, amatxo berriz ekorrik hasten baldin bazan, da, bai, eta, venga. Argia pixkat ikusi zuten hasi zea orduan, Aitziber, ez? Bai. Ze esperantza egin zaten, hemendik aurrea ze
segitzeko asmokazu, gaurtzan pixkat mugarrio. Bai, hor zaldi ben igual helburua arrautza gora iotzia izango puskatu, porque, bueno, analperrik egiteko naiz aurrenekoan atzetik. Baina, bai, eta gero, baukat asmoa, udaran, bai, karo, inskripzioketare gehientxunak itxita daude, baina... Bai daukat asmoa, udaran, igual Pirineoetako lasterketaren egiteko, edo, bueno, izugarri gustatzen dizkit, hango parajeak eta bestela, bueno, aurten hasi naiz, bakit hasteko guain ondo nagola, minik ez daukatela. Beste helbururik ez dut jarriko, bestela presioek eta agobiatu jen haue eta... Alperrik lana izatea. Bueno, bakoitzak galdera dukatzezko balimakazue, Jon, Iker, hementxe bestela gemelotik eta dena sufritzen hasita. Bombilla bat jarriko bagin izuz piztu ingo litzak, Bueno, azkeneko galdera bat, Jon, da Iker. Ni getxuteten sensazioa, edadek ez dula limitei jartzen, oso gogotxu ikustetela, eta poste gala denak, berriz, bueltan ikustea. Eskerrik asko, Jon. Bueno, nik beste gabe, denantzako poza da, etorri, lehen komentatzen egon geha. Gaztek etorri behar die, lehen ibili geha nahi, dabiltzen nahi, ostiko haman da bialtzeko, baina ostiko haman da bialdu gaituzte. Eta bitarten irabazi egin behar du, eta dena errexare etzaile jarri behar, irabazi egin behar du lekue, hala izan behar da, eta bueno, hortxe batzu bintzate eutxi, euste zuen bitarten, irabazi dezatela gaztek lekue. Hori. Bueno, haitzi gara gure partik, antolakuntza aldeti bezala eta kriston poza hartu dula, berriz hemen ikustea eta irabazten ikustea gaina, eta hoxe, ondo segitzeko eta berriz hemen ikusiko gara. Aber, datorren urtean hemen gehan berriz. Seguro, ez? Venga, eskerrizko. Bueno, hementxe, haitzi herri-horria, beti ezen jator, antolakuntzarekin, eskerroneko, beti bezala, eta bere laguntza behar izan dugun aldiro. Bueno, eskua botatzeko gai izan duana, eta gaur ere, antolakuntza bezala guion, bintzat, poza handiakin, haitzi ber irabazi izanak. Dudik gabe, urtero beti laguntzeko presto ondana, beti hemen gure inguruni ondana. Aukera izan duenetan, beti hemen ondana, gaina ez. Hoi egia esan, gero eta normalidadegoa da emakumeek eta lasterkariak ikustea, baina haitzi berdazelako lasterkarik lehenengo urtetiken babesoi eukitzea guregan eta gaztekiko ikustea beha nola esfortzatzean eta urtero gurekin ikustea, gutxak hori baita alde positiboa. Itziar gaina gorra da, hau bota inberda, beha ez da eroitzen. Lasterketan zehar jasan da bin artean komentari berri, hau zeitit, lehen esan dut zela, edak ez du hemen... Ok, ja, berroita lau, itziarreke berroita lau ja, baina... Mejoratzeko ikuste zaion gogoakin... Bi urte lehiatu da bilio noitan, oik, ja, kendu ditu eta berroita bin berriz jarriko, Jon. Bueno, hementxe, Jon Azpirozekin, berazteiko korrikalari ondiarekin eta Iker Karrerarekin. Hementxe, haitzi herri-horriaren nondin orakoak entzun ditugu, gozotxu, gogo ondiarekin dago, semea ondoan duela eta semeare irribartxu, beraz, dena pozik. Bueno, hementxe garritzen dugu, haitzi herri-horriaren helmugaratza ikusi dugu eta beste emakumeen zai geldituko gara. Hementxe, bai. Eta gaur lan handi egiten ari diren Gurutzorriko kide bat eukiko dugu hemen gure artean. Iker Gartzia, gaurko, bueno, hemengo buru egin duena edo denak martxan edo jarri dituen erizaina esango beharko genuke, baina aber ze kontatzen digun. Gaur ganantzi handi izan du Gurutze Gorriak eta aber zer kontatzen digun behar. Gurutze Gorriko Iker ekarriko ditugula, ze kontatzen duten gaur. Bueno, agian Iker lekutik atera eta hemen dago, eta besteren bat gerturatzeko edo aukera badaukagun. Beraien, impresioak eguna nola bizizan duten, eta zer gertatu dan edo nola amaitzen duten kontatzen digutenak. Esan izala, erretiratu asko, lehenik Alkizan, ondoren Iruran, eta gehiena pentsatzen dugu Irurako anoagunean izango zala. Irurakoen, barkatu, heldu egingo anoagunean izango zirela, erretiratu gehien. Bueno, sorpresa daramagu, goiz guztia, sorpresaz, guk
erretiratzutat hartu dugun Laiane Arrospide, lasterketan zerremendoa, eta handiak ikusteko jaioa ginela, baino badirudi Laiane Arrospide lasterketan zehar datorrela. Beraz, bere zain egongo gara, eta, hemen gabiltza, denbora behiratuz, eta orain arte biztaratu ezten bi kontrolgunetan bere denborarik ez genuen, ez uzturren ez helduenen, beraz lehen unean erretiratzuzat eman dugu Laiane Arrospide, baina erroizpetik 5 ordu, 54 minutu eta 8 segundotan igaro omen da. Beraz, aldaketak datoz. Aldaketak. Gaur. Esperoz genituen gauza askei pasatzen ari hemen, baina albiste nadia, lasterketan jarraitzen duen bitarten. Ba genuen esperantza, Laianerekin gukero bai, eta bai, horrelako albistea jasotzea hobea da. Denak erretiatu jo ikargo, baina hemen jarraitu joela. Gu hemen gertatzen dena kontatzeko gaude, ez asmatzeko, eta kontatzen ahal egintzen nahi gea, iristen zaigun informazioan arabera. Ez pentsa hemen asmatzeko gaudenik, eta inor erretiratzeko ez, ez tare. Ba, hoxe. Gu pozik gaude, Uxo Barandiaren, errizpetik igaro eta hemen da, 5 ordu eta 53 minututan. Zegamarrak, lehen ere parte hartutakoa da, tirute lasterketan, eta gaur goizean irteran esan digu, goiza pasatzera zetorrela, baina ez di joain egora txarren. Haze jeitxira okena, bi neska hauek, Erroizpen pasadie 9 minutukin, baina ikusi dugu mutiletan, jeitxira hortan da. Guk hobena pronostiko egizitxe izango dugu hemen gaurrea. Baz parezatik sorpresa latzak hartzen egea gaur goizen da. Baina, bueno, postekoa da, Laiane Arrospide Tolosarra berriro lasterketan zehar ikustea. Eta aurrera doala ikustea, jakitea. Hementxe ikusten ditugu, beste elmugaratu batzuk sartzen ere bai. Txomin bustindui haundia ere bai, ondarrutarra. Haure, harrikozkorra baino gorroagoa gizona. Eta honetzako aproposa gaurko gualdi. Honi 50 gradu azpitiko, 50 gora, tartortan mugitzen den gizona. Beraz, gaurre ez du fallatu, txominek. Bueno, Iker, ze gauzak ez du, berriz Laiane eta Uxoan arten. Berriz ez du, bueno, emozio bizka jarri behar da, eta hauek jartzen nahi dira. Ondo, bueno, ikusle antzak ore hola hobea da. Erabat arte batik eta, bueno, podiuna irabazi egin behar izaten da, eta hauek hortan daude, ez? Bueno, a ber, hemen ze sorpresak aurkitzen gian, hemen... Dena sorpresa doa, Auriker, dena... Bueno... Bena, oraingoz, 73 korrikalari sailkatu dira, orain arteko 77 korrikalari, gutxi gora sartu dira, eta denbora aurrera doa hemen, 6 ordu eta 9 minutu, beraz horrek esan nahi duena da, lasterketa izugarri gogorra izan dela, eta jendea 8 ordutatik ere, desente ikusteko aukera izango dugula. Beraz, oraindik jende asko gelditzen hemen da mendian, eta haien zain geldituko gara hemen. Etenaldi txikitxo bat ere egingo dugu, arnaz pixkat hartzeko, eta berriro gehazunekin. Animo... Venga, artista! Voluntario izatea mundua ulertzeko modu bat da. Ez dago denean, ilusioan eta konpromisoan baizik. Guk ondo dakigu, laguntzarekin dena posible dela. Horregatik orain jasotakoa bueltatu nahi dugu. Gai gara eta hala erakutsi dugu. Badugu mugaren bat ere, baina laguntziko 1000 modu bururatzen zaizkigu. Probatu dezagun. Gure txanda da.
Ez didazu esan naiz pasen nuenik. Irama da. Lisone Nature, edertasun eta zaintze naturala. Bueno, hemen gara berriro ere. Bigarren eta hirugarren emakumeren zain. Erroizpe gainetikan pasa hemen dira. Lehen hirurak, beraz, Aitziber helmugaratu da. Eta Laien Arrospide Tolosarra eta Uxua Barandiaren Zegamarra noiz helmugaratuko zain gaude oraindikan. Lehen aipatu dugu, baina gustatuko litzaiguke ea posible dugun Gurutze Gorriko kideren batek kontaztan goiztan nola eraman duten gaurko guraldian kontutan hartuta ze nola doan gaurren orain arteko helmugaratzen gora bera eta ea inguruan baten bat harrapatzeko moduan gauden. Bueno, Iker, lehen ere bota izue galdera, baina orokorrean azkeneko helmugaratzeak eta nola ikusten izate jendea? Bueno, oain azken aldin iristen aidienak neiko itxura honen datoz. Ez dut bintzat nik hola ikusi inor erabat esatezun hau erabat jota dator eta ez neiko oso iristen aidiela iruditzen aizait. Ja, jendea esan nuke ja regulatzen ari da, hartzen ari da bere denborak eta oain datozenak die esango nukena, ez, heldua ingo korteoi pasatu duenak. Jende honen helburuak ere beste batzuk izango zian, ez? Bai, eta amaitzea, helduaina osoi xamar iritsi dienak, ornun bai, eta aurrea seitzeko garantiak ikusi ditun jendea dala esango nuke, oain iristen ari dienoik, eta hartu du beste modu bateak arrera, bukatzea datoz, bukatzen ari die,
bakoitza bere erronka pertsonala edukiko du, baina osoik, nahiko osoik ari da iristen jendea, nahiko itxura honen, horrek ez du esan nahi, bakarran bat hor bideen egongo da, segurona, jota, ez, bakorrik ikusten nahi dana, baina orokorren ikusten nahi gehan aileaerak momentu honetan, nahiko itxurosok, bai. Nena aipatu dugu, baina lasterketa luzeek hori dute, ez, askok errendimendua bilatzen dute, beste askok amaitze hutsaia garaipena da, ez? Bai, txukun esateana pertsona bezala bukatzen balin bada, ez du... Gutxi ez dala. Ez du zentzuik bate behintzat ez zait iruditzen, niri behintzat ez zait iruditzen zentzuik dunik horra arrastaka ibiltzea eta arrastaka iristea, hemen ez dago ezerre iritsi eta ez dago ezerre. Orduan alde hortatik ez du pena merezi arrastaka ibiltzeak. Eta hobe da, bere garaien geldituta kitxo, ez? Ez da erresa izaten askotan? Ez da erresa izaten. Jakitia noiz gelditu, ker baino. Baina, bueno, hainbeste zentzukiko aldeu, gaur bintzate baldintzak ez die txorakeritan ibiltzeko, temperatura hauekin eta ez die bromak, ez? Horre bide erdine gelditzen balimazea ala moduz, erreskateak diela, historiak diela, gauzak komplikatu litezke, eta denak zentzuz jokatzen balimadeu, gauzak hobeto jongo dira. Ondo. Bueno. Dirudi, ez dira izan, gu ez teula nahi jendek lasterketa maitzea, baina ez aurretik bai kontutan eman, ikerrek azpimarratuak, arrazoi guztiakin. Bai. Beno, eta hementxe ondan daukagu, beste eguneko beste protagonistetako bat. Jasan Aitxau Bilagonarra, aulki hementxe luzatuko diogu, Jasani ere. Eta ni pixka mugitu, beste aulkia errekuperatu, eta hementxe jarriko naiz Ikerren ondoan. Jasan, zorionak! Edo ez? Bueno, bai, ezkerrek asko, bai. Bueno, suposatzen nuen, banekin bukaeran gaizke pasako nula, bai, gutxi. Bai, ne banekin gutxi, bai, distantzia luzi ez ditin. Ondo nion, baino mutxen. Eta, bueno, eta gaurko beruakin, jakin da nik biti gaizke pasatzen nuen beruakin. Eta, bueno, posik lanakin, osake, bai, erogarren, posik egoteko. Gazteekin ezen da, bai, fuerte datuzte. Bueno, guk hemen aipatu dugu, ja, 3. garaipena, jasatzako, ikusi dugu, erroizpetikan ja, 4 minutuko abentaiakin pasatzeala, ja eginak kontatzen, 3. izango dugu. Honea gerturatzen nahi zinala, konturatu gai Ismailek arbatu zaitula, eta gero atzetik, sorpresa etorria, beste gaztearen gana ez. Nun egin duzu, ozure baxualdi izan da, edo Ismailen goraldia, edo nun harrapatu zaituzte hor pixkat? Nek luainen banekin oso gaizki, gorputza etzon, bai, gorputza biruakin, ezin, bai, eta orduan erroizpe gionon justo, dina honiez, mantxo, eta gero aina pentsatzen nuen, biraka, igual, errekorbatuko nuen, eta justo jarri zait bizkarreko minea, eta orduan, auspua ezin arnaza hartu, eta orduan, mantxoi, jetxin naiz, tartek hauniez, eta arnaza berrizkoratzeko, baina, ezin, eta orduan, banekin asko aldu nuen hor, jetxiran. Baina, barra eritxin eta izan diate batzuk, ez, goran 15 minutu daukazu, lasai. Eta orduan, lasaitu nintzen, baina, ezin zan, bai. Eta Ismael ondo indu, bigarren zatea, oso ondo indu. Eta zoriontzeko. Bueno, nik hemen baitu bi laguntzaile handi gaur, Jon Azpiroz, eta Iker, zerbait galdetzeko izango bezutzako, Jasan, eta hitza beharteko jet. Bueno, hasteko eta behin, zorionak, ze emateko da gaurko. Bai, hoxe ez, guk goien erroizpen 4 minutuko tarteakin, eta kontatzen jungea gure kontakizuna demorazin izan da, Jasan aurrena dijoa, sendoena bea ikusten zaio, tarteak mantentzen ari da, eta ez geneukena zan, zuk guain kontatu diguzu, ez? Barrundiken bizitzen ari zinen, eta guk hemendiken
gauz bat ondorio batzuk atera ditu eta realitatea beste bat zan, ez? Batez hoxe, esan duzu, heldu hainen, ja, jota, baina ez duzu inungo momentutan beheran eusteko aukeraik ikusi? Ez ondo jo naiz, porque bai, lehenengo zatia bai, ondo izautzen, azkena hori guzti naiz, entrenatzen egunero. Eta regulatzen jo naiz, hidratatzen asko, inoiz baino gio jandet, eta jane bai, baino ez daigit, justo helduainen ja iritsi, eta ez daigit, gainea izik ez, zuluan eta nabaretu non ja gorputza ja ez da joan. Bai, estuta ja biruakin, bai. Eta ezkerrak jendea eta ura botatzen, eta ura eskaintzen, eta baino alaria gorputza izan du, jazta. Bai, eta, bueno, zaiatu naiz alare mantentzen, istutu, eta aldana dena eman, sufritzen, bai gura, eta berakari bai, baina, atzetik etorri dira hauek, Ismael eta Javier da, ez, atzian atera nahi. Jaime, ez? Bai, guk gaur deskubritu dugu. Hoi, Leonekoa, ez, eta, bueno, gazteek fuerte, eta, bueno, zoriontzeko. Emisioan zehar, konturatu gara, jetxierak nahiko azkarren ditezula, eta erroizpen ikusi duenen 3 minutu terriko tartea zen eukela, esan dugu, jasan izan lehike kudeatzen nahi dela indarrak, azken jetxiera lasaiago egiteko, ez? Baina ikusian ez, etzan nola, baina hainbesteko bildurra bai zenuken lasterketa bukaera rasgak harrapatzeko? Ez, rasga, rasgak ez dakit, rasga joanga zeran ernio arte, lehenago ja biak izan zian, ez dakit egia da, no, ez? Biak izan zian bira de joala lehenengo premioan bia, eta gero ja ikusiko, gero ja igual reiteratu, iritsi, bai. Baina, eta nik regulatuet, baina gero azkeneko zatia, ernio zabaletik ernioa, eta horria ikusi non, berriz bia puntu bat jistin nahi dela, eta eta justu ernion iritxegia batea. Ni justu bia zartu eta ni atzitik, segundo batea, hola. Eta, ni banikin jitxera, zaiatu naiz, jitxera teknikon, tramo teknikok bintzat aldan bizkat iztutu, eta erraizgatu bizkat, eta bentaja hori ikentziko. Eta, erniotik zelatu nia iztutu dut bizkat, eta gero ja lasaitu naiz, regulatzen, beti gorditzen puntu bat hobi, baina, biruakin ez netxan konturatzen, paliza jarra jaso dugu. Eta azkeneko momentun, pasa izunen, lasaitu etxea, zetik azkenen gero sailkapenan atzetik zetorren mutilak txipan arabera ikusia 10 segunduren hau iritsi dela, eta horrek igual penalizatu zaitu zerbait, o... Penalizatu? Rasgak pasa izunen, igual lasaitu intzea, bigarren... Lasaitasun horrek kendu dizu bigarren plazako... Baita ere ezin non, egia izan, iritsi naiz oso justu. Ez iritsi naiz, barra, oso, ja mantentzea eta meta iristia zan helburua. Hola, pozik lan da gaurko lanak. Ez da gutxago, indezen lasterketan gatiken. Uste dut lapurtu intzaitxeula momentu baten sari emateko ekitaldirako kendu di. Eskatzen ari dira sari emateko... Saria jaso, sariekin berriro etorri. Vale? Bueno, hemetxe, Hasan Aitxauren hitzak, humil beti bezala, Hasan. Baina berak aitortu du. Bazekiela, kilometroz juistu zetorrela, eta azkeneko kilometroetan zuen susmo txarra bete eginda. Helduen era ustuta, igoera guztia oinez egin omen du, erroizpera, beraz, luze egingo zitzaion, Hasan berari ere, eta hortxe galdu du, ez, bigarren.
Eta hirugarren, bueno, lehen eta bigarren postua. Baina pozi dago, Hasan etxerako, beti. Eta hementxe gaude. Bueno, bigarren eskaren zai jarraitzen dugu. Hemen, teirute lasterketaron egitaldian. Eta urrutu behar ja, Laiane Arrospide berak ere ez luke urruti behar, baina hemen denbora azkar pasatzen da. Eta edozein txakalaldi, edozein momentu txar, hortxe ordaintzen dira. Beraz, hemen zai jarraituko dugu. Eta bai Laian eta bai Usuak egiten dela ditu dela ere, izugarrizko emaitza izango dira bientzat eta indarra aurrera segitzeko urrungo lasterketa bide. Bueno, Iker, Hasanek aipatu du, helduenen ja txakalaldia handi xamarra izango tezan, dena oinez egitako zerbait izango zuen honek ere? Bai, handi izan beharko zuen, erroizpeko joera guzti oinez egin bali madu, bai, galanta izango zuen ez txakalaldi ez. Bueno, inor baino beto ezagutzen du, gauzek garbi azaldu ditu, ezer gorde eta txukundu gabe ez, gauza dien bezala kontatu du eta bere mugaraino iritsi da. Eta, bueno, onartu behartzaio, baita ere ahalegin hori ez, azken arte segitu du, bere indarrakin. Bueno, nik uste hortxe ez gertatu zaiola, errazgak aurreratu dion garaien erlaxatze puntu bat izan dula, eta horrek igual ekarri dio bigarren postu hori galdu izatea, ez? Pixka bat horre relajatu eta igual, postua ustez ja bigarren abintzat berakin lotuta zeukelako, txiparen gora bera hoikin galdu dula. Aipatu duguna, Iker, gora berri honekin, ez da ziur ere beti. Ez gaude ohituta horrekin korrika egitea, ez da egoera naturala ez da, eta orduan gorputzak eta buruek emate izuna da zure atzetik datorrena, zure atzetik dator. Ez dezu pentsatzen zure atzetik datorrena, zure aurretik datorrela. Buruek ez dizu hori esaten, eta horren kontra egitea azkeneko kilometrotan konzentrazio maila hori mantentzea oso zaila da. Burua hotza behar du horrez? Bai, oso hotza eta oso ondo kalkulatuta eduki behar dezu, eta gaina ezinezkoa da pertsona batek karreran dauden dorsal guztik kontrolatzea, korrikalari guztik kontrolatzea, bakoita noiz atera dan eta zer ezinezkoa da, eta holako egoera normala da, pertsona batek ezin ditu hori dena kontutan euki, zein atera dan bigarrengoan, zein atera dan hirugarrengoan, zenbate atera dan. Nahikoa izateak horritzeakin bakarrik ez? Nahikoa, eta azkeneko kilometrotan nun zauden eta zutik korrika segitzea, nahikoa. Orduan normala da egoera hortan relajatzea eta ez kezkatzea, zure atzetik datorrena, zure atzetik dator. Eta kitxo ez? Bai, baino egoera honeke gauzak hola pixkan hasten ditu eta oire badaukeu. Hementxe, Xabi Lakaia, Xabi, etorri honea. A ver, ze kontatu izango egete Ike? Zorionak, Xabi, zorionak, hemen irabazi aurreneko bakarrik ez du lehien, ez? Ez, hemen denok irabazten diau, sobre todo atzetik hasita. Agola da, hemen jende guzti dauke bere meritua. Zer guztunda bestela lasterketa? Ondo, ni asko regulatzen gure naiz, hasieran lehenengo kajoin irten da, jende asko pasatzen ziren, baina bueno, ni neurrin da nire ritmon, da ondo, disfrutatzen, egia esan. Bueno, beroa, guk hemen ja notatzen du. 32 hemen itzalen markatzen jo, beraz goien 34 bat errexizatea pentsatzen. Nun nabaritu zabezu, bero gehien? Erroizpetik jetxit, erroiz bai. Hor, gainez aizeatzen beroa, ja kalambrek, eta bai otzikarak, eta orduan ja regulatzea azkeneko jetxira hori. Bueno, ok, laguntzaileok zerbait galdetzeko ere izango, Xabi? Jon Azpiroz da Iker Karrera, orduan korrikalari popularra ere galdetu erkaidu zerbait? Jon, beste bi, Xabi, azkeneko, aurreko ediziotan atea izan doa, noizbait bukatu gelditxero bai, baina gaur kalambrek eta mareoik eta kudeatzeko baita ere, aurreko ediziok balio izan di, ez? Bai, azkenen hasieran ikusten nun jendea oso fuerte jotzen zala, eta geho jendea oso denboa gutxi abitu egin behar duen zala, eta ona azkenen kilometrok dauzkeo banketan, da honek asko du, hemen beste sekretu ez dago. Xabi, denetan gelditzen juntzea, abitu egin guztietan? Denetan. Inoiz baino denboa gehiago gainez.
bai, denetan. Galdu ala, inbertitu. Bai, bueno, galdu ez, netzako normalen inbertitzea, izatea. Bueno, bakarran batek badirudi kaso indigula, hoize esan da esan egon, goiz guzti hemen denbora hartuko aldu jendeak eateko eta behar bezala, bakarran batek bizta kaso indigu. Bueno, etzen igun guri kaso ikingo, baina bueno, gu hemen aigea botatzen da tira. Helburuk bete itezu, edo? Bai, bueno, oain azkeneko helburu dauket, uztailen, Gasteiz Iruña, luzea. Eta, bueno, gaur guztua geuta, beste postasun batekin. Bueno, ez da gutxi? Gaur bai, gaur entrenamenduna. Gaur, kaliadeko entrenamentu, Gaur denbora gutxineko zan. Oso gau, Xabi? Eskerrik asko. Gozatu eguna, Deskantzatu baina, Gorte. Bueno, hemen profesionalez bakarrik ez dela bizi bat eta popularrak ere bere iritzia izaten dut hemen. Eta hemen dator, hain espero genuen momentua, Laien Arrospide, bigarren helmugan, azkenean, sartu da Laien ere, Bueno, parrez. Arpegi hona da, nik uste bere ritmo seguruakin ekarri dula, guk, karreraz kanpo euki dugu, ordu pare baten. Eta ikusian oso garbitzoke bere ritmoa zeintzan. Eta nik uste, osasu sanuntxona, eta ikusi dugu, elmugan ikusi dugu, neska eta mutiletako bat. Bueno, hortan Iker esateko ez, neskak beti gizonezko baino buru gehiago eta gaurre, ziurrenik ez, geixio. Bueno, Aitor eukatu, Laienekin inbeharreko elkarrizketa, hemendik ere pasako da, baina gaur, edizio guztiak inditun, Josu Odriozola, zait Amaroztarra, o Tolosarra, o independentzia eskatzeko ere, Bai, bueno, Amaroztarra, inauteritan Tolosako geha, baina, bueno, gaur denaga Tolosarrak eta, bueno, ez duk esan bezala, suertez bai edizio guzti bukatu dituzela, eta, bueno, gaur bat gehiago, eta oso pozik. Bueno, zuri galdetzeko muna hor du, Josu. Bostak indakeo, 2017 bai, egontzan hemen izugarrizko berotea. Gaurkoa, ue baino gorragoa, o paretxu nola izan du da? Netzako ua gorxeago izan zen. Naiz goatzen zenbat bero intzun, baina, bueno, egia ez dela oso urruti gaurkoa, eta guain dela 3 urteko edizioi, eta gorra berdin-berdin. Gortasun azkeren horbea jartzeio, eta, bueno, baina gaurko xuabetik ez zeukanen zerbeintzat. Bueno, bestela, lasterketan nola junda? Nola zenuzu pixka pentsatuta itea, o pentsatu bezala atea zaizu? Bueno, hasteko nik atzen atea nahi nuen, baina, bueno, lehenengo kajoien ateatzea tokatu zait. Eta, bueno, banekin aurten kontramendukin, zinun la marabia hondikin, orduan nire ida hasieratik xuabete ate izan da.
Eta hola, naiz, bai egia hasieran, jende asko aurreatu itela, eta bueno, horre beti desmoralizatu itegu bat, ez? Baina, bueno, nire lekua bakin duen dagoen karreran, eta hoxe, nire ritmo hartuet, txipi-txapa, eta egia esan, puntu baten, ja, gozatzen da nahi hil naiz, Luisek esan dio, eta Luisek esan dit, bueno, bakarretako izango aiz, baina bai, gaur oso gusta. Eta ez nik indako laskerta gadi, maizik eta antolakuntzak indun lanakin. Netzako ikusgarri izan da, azpimarratzekoa, eta netzako, bueno, edizio guztik inalizatek, balioite esateko goi mailako lasterketa daukeula eta goi mailako bolondrez eta antolakuntza daukeula, eta, bueno, hemendikan ere zorionik berona biartizkioten nahi. Zuri, galdetzeko mogun hau, ja bostin da gero, ibilbidea gutxi bezala osatuko zuia, ez? Itxez aparte lasterketa itxez aparte, makina bat aldiz ibiliko zeinako hemen entrenatzen doi. Gaur, momentu ikokerrena, ibilbide guztin nun pasa ezu? Momentu ikokerrena arroiz beti bera izan da, beti handa dena gehatzen zaiguna botatzeuna purroi eta hoi seintzait gorrena. Azkenengo metro dira, azkenen buru bakizu esatunen, bueno, ja 2 kilometroak harri die, baina 2 kilometroi bakarrik ite luzenak. 60 izango bazien, seguru aski 42 kilometritza egun luza ingo, baina hemen luzein da, baina, bueno, azkenen merezideko saria erantzako, eta meta pasatzea, lorpen bat, eta jazta. Zer galdetzeko izango, Josu izueke, zer? Bueno, nik pentsatuta neuken galdera kendu iazu, baina, bueno, gehiena nun gozatu zu? Gehiena gozatu belabietan, usturrea fresko aiatu naiz eta geroan, bueno, egia esan gutxi jungea, bueno, bakoitzak bere toki hartu karreran, dan izan daia pixkan norbeak, espazio libroi eukidu momentu hoi, ez? Aglomerazio handi gabe, abiez hernio biden, konstantea zan, jenden pasoa, eta nikan belabita ingurua beti da polita, eta Tolosako beti usturre ingurua hoi deukutxunena, eta nik horrekin gaten naiz. Helburu beteta? Helburua beteta, bai, nire helburua ez ala gutxi bukatzea izatea, eta bueno, azkenen gozatzea, ez, antolakuntzak itegun lan bikainontaz, eta orduan privilegiatu bat, nahi, nina privilegiatu bat, horako karrerak burutu alizaren. Zorionak? Bai, zuei, da antolakuntzagatik, eta... Bueno, hemen txaldi beren, Josu utzi baino neno, Uxo Barandianan barneatu da, elmugane bai, eta ja podiumak osatu ditu bintzat, bila esterketako podiumak, eta ez dira, emesteko demorakin sartu azkenen, beraz, bueno, biak, bate hartzeko aukera dugu, Laien eta Uxoa. Jon, ikizerbe galdetzeko? Galdetu baino gehiago, elkarrizketa hasieran hildu ditu nintzek, kasualitatea, baina eske bost maratoi, bost urte ediziotan itea, kasualitatea bakarrizta, zerbait ondo indan seinale dela, eta zer duen berezi lasterketa honek. Bai, goatzen iz gaina, lehenengo urtea larun baten izan zen, eta papel hortatik handatik ginen, eta bueno, orduan ez zeuken hainbesteko igual arrakasta gaur egun dauken bezala, ez? Eta goatzen naiz gero, lehenengo edizioi bukatu ondoren, antolakuntzako batek galdetzen nion, nahizu, bigarreneango alda, eta bueno, beak ez ziten baiezkoik esaten, ez, ikusikoa, ze balorazio indan, baina, bueno, zorionez ikustea jenden erantzuna bikaina dela, eta erantzun hori, azkenen lanon baten isla da, ez, eta ikustea, bueno, eske goi maileko karrera bada, eta, bueno, esate izutena, netzako, hore bat hemen parte hartzea, eta hoxe. Orduan, 6. bat, bai. Bai, noski, nik aldeten bitarden, bueno, etxeko txiki guztiaten bitarden entrenatzen, eta, bueno, osasunak laguntzeku bitarden, askotan pentsatu izan dugu iker, hemen behar lukela, meta pasa, daukera, ja izena emateko datorren urteako. Zenbatek emango luken da, zenbatek ez, Bueno, askotan gehienetan ez, iker igualik baino, ez? Bueno, segun. Nik esango nuke gehiengoak baiezkoa emango lukela. Oso geizki bukatu behar du batek esateko gehiago ez. Bai. Gehienak baiezkoa emango lukeala. Oso ondo Josu, zorionak, behon dikela. Eta horrengo Eta, bai, segi, gozatzen. Venga, ondo segi. Bueno, gusto bukatu bintza, Josuke. 5 edizio gozatu ditun korrikalarietako bat.
7-8 baimendia bera harrapatzeko aukera izan deu. Eta hementxe, podiumeko argazkiak, Aitziber Horria, Laien Arrospide, Dausua Barandiaran. Aitziber Garaile, 5:47 eta 43 segundurakin. Bigarren Laien Arrospide, 6 ordu 32 minutu eta 43 segundorekin. Eta hirugarren Usua Barandiaran, 2 minutu, pixka gehiago izan behar izan ditu Laien Arrospide baino. Eta oain, hiruak ez, Aitziber harrapatu delako, baino Laien Arrospide eta Usua Barandiaran harrapatzeko moduan gehan hemen. Bueno, hemen gaude Laien Arrospide noiz etorriko zain. Eta numatxe hemen gelditu da. Hirugarren egin duen Usua Barandarianarekin hizketan. Beraz, keinure ematein da sartzen dugun edo. Bueno, hemen erlojuak 6 ordu, 43 minutu eta 6 segundo markatzen dituen honetan. Hemen gaude, protagonisten zain, eta aurki emanaldi ere 33 gradu egiten ditu esaten ditik errek, mai gainean, itzaletan gaude. Beraz, kanpoan dagoen sufrikarioa, latza Iker, Jeste ez da bakarra, hoxea. Gainantzeo gaidi jetxi, baina hau beren dau. Beno, hemen Laien harrapatzeko gai gehan edo... Bueno, irripartxu, ikusten bintzat, Jon, emendikan, Bai, nik uste beak bere karrera indula, bere erritmoa hartu dula, eta helmugan ikusi duen zela, nahiko intera esaten zela bukatu dula. Izate askotan garrantzitsune ez, bintzat, ondo bukatzea, horrenekoa, behantzako maratoie, distantzi bintzat, eta ez dara mazza urte askore, Laien ekorrika ez? Ez, zatik gaina amatasunakin da eduki nik uste... Jaldi txiki bat izan du. Eta ban berriz bultatua eta zego beto, ez? Ea, keinure luzatzeko aukera daukagun. Ez dakit, ikusten digun. Baina, bueno, podiumak osatu ditugu. Aurro ikusita genitxun izena gutxi gora bera. Iker, baten gora beran. Ponferradakoak. Apurtu izkigu hemen, plan guztik. Ez. Oire aurrikusi deu, esan deu, tapau, bakarran bat zehola. Ez genekila zeintzan, baina bat zehola. Progresio egiten izala eta bai, aurreatu deu, baina... Azaldu zaigu, azkenen azaldu zaigu. Ez genuen, espero bigarren ikuste hemen, ez? Ez genuen, hainbesteaino ez genuen ematen, bigarren egitea iritsiko zanik, baina, bueno, hola, diez, bestela, gutxiora bera esaten genuna, ez? Errazga jasan, horiek ibiliko ziela, neskatan gutxiora bera emandako izenak haidia emaitzak ateratzen, eta, gutxiora bera, hornu baita da ematen, ez? Importantena, ni momentuz bintzat, importantena gora bera, iristen nahi dienak orokorren nahiko ondo idiela bakoitza bere gora berakin, kalambreak, gaur denen kalambreak pilan jarriko bagenituzke bateria galantak argituko genuke, baina, bueno. Beno, hemen txakago, gaurko protagonistezako bat. Laien Arrospide, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak esaten izun, Bueno, konta iguzu pixkatzea diguk, anekdota txiki bat eduki duzukin. Ez dakit ze pasatuan hor, bilekutan karreratik atea zaitugu, erretiratu duzat eman zaitugu, 2 ordutan, da gero berriz ikusizu, sartu gehala, orduan, konta iguzu pixka zure karrera barrutikan. Jo, ez dakit, ernio pasata belaxe konturatu nahi, dorsala zintzilin neukala. Bakarrik zea batekin, imperdible bat bakarrik, eta zen den, saiatu nahi motxilan barrutiko la jartzen, da bat ez azkenen kendu, eta atzen sartu esan den, bueno, Hori izan du orduan gure, claro, txipak markatzen zulako, eta bale. Eta hemen atzean ez du txipa markatzen. Bueno, ez dakit hori ja, bi gunetan mintzat, hemen ikusten da hor, hemen ikusiko du bain. Usted, erroizpeko eta
hortxe, Uzturre eta Helduaienen, hortxe galdu zaitu pista, eta pentsatu dugu, bueno, igual, etxealde hartu ja buelta, baina, bueno, postu gea gero berriz, Helduaienen zalantzatan egon naiz, Erroizpen berriz markadunen, postu gea, erki, Bestela, debuta, maratoi distantzin, izan du uste zurea, ez? Bai. Zenolako esperientzia izan du hau? Jo, esperientzia egia esan polita. Bakarrik kalambrekin hasi naizela Uzturre pasata belaxe, eta Helduaien arteko biden sufrituet pila bat. Bi aldiz lurren geldituta etzanda, buia baten, lagun bat ere gora kaio da, abisatu diotelako norbaiten eska bat etzanda zehola, eta hor zalantza handiekin ditut jarraitu edo ez jarraitu. Eta, bueno, egia esan, larteko igora niretzako aproposa zen igora oso erreskuten naiz, eta esan, venga, probatukoet. Esperantza kondena duta gelditu ze ordunan, ez? Eta esan, venga, probatukoet. Eta egia esan gero ja oso ondo. Oso ondo. Gorakoan oso ondo, berakoan justu etorri naiz, baina, bueno, aguantatu dugu eta pozik. Bueno, hemen hasi ganean, streamingak ingoizian, ikuste genuen, pixka lehia zurta Aitziberren artean nengo zala, Aitziberren geldialdia eta gero 2 urte eta gero, nik aurretik jartzen zituen pixka, baina, nun gelditu zeate, nola hasi zeate, ja, lasterketa biak? Hasieran, Erniozabaleko hortaino edola nahiko biztan eraman dut, baina gero ja seitun ja galdu dut biztaz, eta esan dut, bueno, ni nere aitea, Aitziber jungo da, eta ni nea. Inungo momentutan ez duzuki esperantzik, harrapatzekoik, edo? Ez, hombre, olako distantzia luze baten edozein gauza gertatu daiteke, baina ez, nik esan dut, lehenengo maratoia da, lasai hartukoet, ez naiz, ez pentsatu hor zehatzea, eta, bueno, ni nerea egin dut eta listo. Bueno, zerbait galdetzeko izango Obilak eta behakin pasako dizuet. Bueno, nik lehenengo zorionak eman, edo barkamenako dugu lapsus horrengatik eta hasten zehar komentatu izan diazu, bildurra respeto pixka bat zenukela maratoi distantzia lehenengo azalako, eta zure ritmoa ateago zinela, eta uste bezain ondo sentitu zera, gaizki beroangatik hidratazio asuntoa nola mandezu, luze intzaizu lasterketa, disfrutatu duzu? A ber, sentsazioak oso onak izan dira. Azkenen kalambreekin egon naizen denbora guzti hortan, eske oso pulsazio bajutan oinez ni joan, orduan ez de, osea, fisikoki ez naiz nekatu. Fisikoki oso, osea, Uzturre ere bai ondo igo dut, eta larte ere bai oso erresigo dut. Orduan, Geraibarrako plazatik honea artekoak kriston beldurra ematen ziten bezala, etorri naiz, bizikletakoakin kontuk esaten, poz-pozik, alde hortatik egia esan sentsazioak onak izan dira. Pena ematen zitena da, kalambrena. Bueno, pentsatu nahi dut, hori entzun da, ez dela lehenengo eta azkena izango. Bueno, ez dizut presio jarriko. Zekin gelditzen zea batez? Gelditzen naiz egia esan, jendearen animoekin, izugarria da edozein lekutan, edozein txokotan jendea daukazu, denak animatzen, horrek ematen dizun subidoia, ez? Eta beldurra kenduta baita ere, ez? Naizta zailan distantzia handi hauetako entrenatzea, eta ni etxean lana eta 3 umeekin lana egiten da, posible da laitea, ez? Eta lortu deula. Hori izan behar nitzun, oainatik ezen nuen lasterketa distantzitik, lasterketa antolatzeko garaiago entrenamentu, aurreko astetako planitza zurea asko aldatua, Egia esan ez, inditut 3-4 bat 25 ingurukoak edola, eta gero beste lasterketa batzuk 20 ingurukoak eta hola, eta horrazkenen lasterketa horietan ritmo azkarragoan juten zean hola, gero handiagoak iteko, esaten sentsazioak onak izango dira, baina bestela egia esan ez da erresa, entre lana eta umeak, aldana. Bueno, ordu nitzuliko, zea? Bueno, ikusiko dugu. Guten nahi berdina galdetzen egea. Baina guantxe paper bat egiko bagenu firmatzeko bueltatu ez? Bai, nik uste bai. Bale. Orduan, gehiena baietzik Bueno, hoxe, hemendik aurrean, unik usu gazaitu, beste lasterketik baukazu pixka pentsa duta, Bai, zinitzan Nafarroko kopako lasterketa bat korritu nun, lehenengo gelditu nintzen, gero bigarrena korritu nun baita ere irabazi nun. Sei beharra dago, ez? Eta kopako beste 2 gelditzen dira, osea, bietan parte hartu beharko dugu, hemen bali magaude behintzat.
Bueno, beste gabe, zorionak, suerteko nena, mendi aurrea, gozatu, txiki ikuste izuen bitarten, gozatu, bai. Gutxu bera imaginatzen dut, ze ajustea egin beharko itxezun minutu gateatzeko eta dena konpontzeko, meritu galanta, eta, bueno, emaitza hauekin, animo. Eskerrik asko. Bai, nik esan izun, retransmisio guztien zehar, behazterik zema animo iriste zien zure izenen, así que handiken bultza handiek bizu. Ez dakin antzako behaztin handerino ez dela dola, hain partetik ez zorionak. Oso ondo, eskerrik asko. Oso ondo, Laiane, eskerrik asko, zorionak, eta guan deskansotu bizkat. Oso ondo, zuei. Vale, venga. Bueno, mentxe, Laiane Arrospide, teiruten debuta, eta bigarren postuarekin etxera, bildur pixka bat estrenekoan, maratu distantzin, baina, bueno, erakutsi du, maila baduela, eta gaia ere bai. Orduan, hemen badaukagu beste bat, hemen txeda torkigu, kaso egitera, bigarren sailkatua, hemen txea urtzen dugu, Jaime Romo, azkenean hau beste pixka gixo eta hemen txeka ditugu zen ikar. Bai, baina, bueno, entzun ez palima ez dute, hau da, kirol honen realidadea, bukatu du, jantzita zeon bezala segurona sartuko da kotxen, eta Ponferradaraino hor dijoa. Honek ez dauke beste glamurrik eta ez dauke beste historiarik. Inberdan kasun, nik uste buelta, espero baino igual, alai itxuko izango dela, ez? Nik uste beak etzule esperoko, honea etorri zanen, hola, ez? Beste post honekin jungo zanikan, ez? Bueltengo zunikan, ez? Ez uste, baina, bueno, horrekin dijoa, bueno, oire zerbait bada, ez? Norbait hemendiken Ponferradaraino jun eta pozik jutea, bueno, zerbait bada, ez? Oire bada, zerbait, bai? Bueno, 24 urte esan du, maratu distantzin ditzeko gaztegia igual, bueno, guan jaz. Gaztegia eta zaharregia eta inoiz ez da gaztegia, bai, urte batzutatik bera guaindiken gorputza ingabe dau, baina 24 urte ja badia, errendimentua emateko ja bada. Beak aipatu du, baina, txirrindularia, distantzia luzen da hautxutako, ordu luzetan bai. 24 urte nahi nituzke. Eta nahi arraro intzaitik, baina aipatu denean laugarren ordua noiz iritsiko zaio ondala. Bai, da, hoi benetan adin horrekin horren kostiente balin bada eta benetan ala balin bada, besan liteke ultretako lasterkari, etorkizuneko ultretako lasterkari bat hortxe daula, ez? Distantzia hontan ja adin horrekin lau ordu noiz etorriko deseatzen balin badau ordun hasten delako ibiltzen, bueno, distantzi luzeko lasterkari bat euki genezake, hor aurren. Bai, 24 urtekin, beti izan izan da, ikarre, gaztegia 24 urte oso gazte zala, baina gero kilian aliatu zen, Montblancea 19 urtekin da. Teoria guzti hankazora bota zituen, eta horrek erakusten du teoriak alperrik diela, hemen realitatea da. Hemen kagu, Jesus Pagolare, hemen jarriko dugu, beste batez ikindu du, eta beak ere ez du askoz garbi gutziko, beraz. Bueno, Jesus, zorionak. Ekarrik asko. Bosgarrena, ja, dena bukatuta. Bosgarrena, ez? Seigarrena. Seigarren urtea, baina bosgarren edizioa. Barkau, egia da. Bueno, zemuz konda? Ondo, gogorra, gaur kristona gorra. Lehen aipatu jo Josu Driozolari, beste kide bat, bost edizioak egin dituna. 2017koekin alderatuta, aber zeiru ditu zeion gaurkoa gorragoa edo ordukoa. Arek esan du ordukoa gogorragoa gaurko baino. Zu? Neria ere bai. Gogorragoa? Bai. 3 urte gogorra ere bai, porque kriston beroa. Baina gaur, ostras, ni sentitzen kristona. Ere bai, bola, iaia, txe falta, bai. Baina bestela, ondo, gero jana, zerrez. Ez, bajarri irugela, eta pizka jana, eta obligatuta, eta... Dios! Ean eta hoi bai, baina jana, ez da sartzen. Irteran egon da inizuekin, talden bezala ateratzeko, gero bakoitza pentsatzen zuen kaxerateko zinatela. Iruride guztia, azkenen nola egin dezue? Bakarri taldeka edo nola egin dezue? Guarrena atea taldeka, baina, karo, segun dago beste ondo preparatuta, ni ez da hola ondo preparatuta, eta azkena bakarri. Bakarri, zein segun momento, Josukin, ibili ere bai,
besteekin bai konjetxu, eta pizkana, baina jaia, bakarrik. Bueno, lasterketa guztiko momentuko okerrena zein izan du ba? Gaur. Ni igual, bela bieta, gogorra korri oinez, korri gabe eta ez erre. Baina gogorra, igual errozpei gotzea. Hain gertu, helmugatik hain gertu, baina urrutik ikusten da erroizpez. Bai, kristona, baina nuna pasada. Baina, bueno, azkena, guztua, porque esatea, ostra, errozpe igual nigotzea, hola, eta ostra, eta azkena pizkana, txirritxarra eta oso ondo. Jesus, ez dakit, Miñon Azpiron da Iker karrera, zer galdetzeko, badukaten edo? Bai, nik gehien bat, aurreko urteko beroko konparatiba ekialdea, aurtengoa gogorragoa esan du, zergatik, errimo ezberdina, bero gutxigo, planteamendu ezberdina. Claro, ni lehen ibiltzea, bueno, preparatu oso ondo, hau urten gutxi. Eta, claro, hoi azkena pasatzea faktura ere bai. Claro, eta hoi beroa, ez da zein du beroa guain, o 3 urte nago, ez da seguro. Ez da bio, kriston beroa bio. Eta guain sufritu gehiago, claro. Hora ikarreke, a ber. Zenitun helburuk bete itxezu? Gozatu aldezu? Bai, pues bai. Bueno. Baina bai, azkena, bukatzea eta dena, eta hori da un privilegio, hemen bukatzea herri eta dena, que la reoka. Bueno, ez da gutxi. Bueno, Jesus Pagola hemen, gure fideletako bat, datorren urten berriro, ez, ja? Asmoa bai, a ber, gero ikustea, nola. Gaina Iker, nahiz eta sufritu, errepikatu itxeiek, ez diek, igual gutxixio, eta segi itxeiek. Bai, pizkana, taka. Ez da señale txarra, Ez da señale txarra. Bueno, Jesus, eskerrik asko eta zorionak. Bai, berdin. Zain du. Bueno, hementxe, Jesus Pagola, 5 edizioak osatu ditun beste kideetako bat. Bueno, Ikerri, dena bueltatzeko, esati galare, Sufritu, baino denak, tak, berriz bueltatuko gela, Bueno, hoi da, azkenen zeuzkean helburuk bete dituen seinalea, neurri handi baten, ez? Eta gustora joazen seinalea. Bueno, bihar minen unbaite izango gue, baina sufrimentuik ez. Eta horrek balioik? Horrek asko balio du, ez? Berriz etortzeko. Bueno, hoxe dau, ez? Kirolak, uste kirolak hoi dauke, eta modu afizionatu nahiten dan kirolak, hoxe da. Gustora etxea eta segitzeko indarrakin. Ez dauke beste saririk, ez? Afizionatu egiten dan kirol honek. Bueno, Iker, hementxeak hau, 3. emakumea. Oain dela gutxi helmugaratua, baino, edozinek esango luke maratu egin dezunikan. Izerdik ez duzu godata, Bueno, aurkezturi ez deti, baina usua barandiaran, Zegamarra, o Zegama biziana, ja Zegamarra izango da, ez, bai, hola gotan izatez. Bueno, usua, zuketzen nu hemen aurrenekoa, ez dakit noizan, 2000 aurreneko igual, de bai? Ez dakit dala 4 bat urte hola, badakit Zegama 3 urte hortan, eta handik aste betea, o 2 astea, o koinzituko nahi. Eta orduan ikaragarri, asko disfrutatu nun, ez dako errekordoik egualdi ere txarra ateazonik, ikaragarri disfrutatu nun. Zegama indet 5 urteta, baina ez da nire karrera. Ez zait ondo ateratzen. Perfilek ez laguntzen, ni harritanen aizabile, eta nik ez tolosako gehiago laguntzen dit. Korrikaragoa ez? Korrikalari goa? Bai, eta orduan etorri nintzen gogokin eta entrenatuta. Gaur ez bezala. Gaurkoa egiteko gehiago entrenatuta etorri beharko nintziko, baintzen luzeixiok. Baina, bueno, bere ala izan da. Irtenan esan zu, aurreneko kajoien ateratzen nu, baina atzeago ateatzeko aukera bat zenun. Baina, banekin. Orduan, ze asmokin etorri zea, xera baten? Etorri naiz bikotekin eta biok bukatzeko asmoa gendun. Gero batzutan karreratan galdu iten dut biztaz eta galdu indet gaur eta atzetik. Zetorrela banekin, eta gero iritsi zain dezue, erretiratu indela eta esan dut da noa. Eta orduan bakarrik indetia dana. Baina asmoa zen, hori biok bukatzea, banekin sufrituko nula, esate izot, kilometrek baneuzken sartuta, baina egun bakarren ez, egun diferentetan. Eta, bueno, gero bautek ere bai, eta ez, akumulatuta bai, baina egun bakarren ez geneuztun asko sartuta. Desnibela bai, orduan banekin, igual muskularki
baino ez muskularki ondo, baino berokin, tartetan buruk faiatu dit, bai. Bueno, gaur gorrena, egualdiaz aparte, beste zerbait aibatzekotan? Roizpen aberkoa, Jesus, usturre gogorra intzait. Igoera ja, iruratik... Gogorra intzait, eta gero usturretik heldu aienea, hor berok harrapatu nahu bete-beten eta gorra. Heldu aienen eixeritan pixka bat eta uztekotan nio naiz baita, Baina laugarren ez du nik usten, esaten nuen, baina ez naiz, retiro behar, dios. Ikusiko banu, esango nioke igual behira, pasat hemen gitzen naiz, baina ez du nik usten, esan da, venga, tiratu inbardet. Telefonotik nitzein dut, baita pixkatu nahi, animaten naiz, da, venga, aurrea. Eta zan bukatzea gehiago, ni banekin denbora iteko ez niola, eta, bukatu. Bueno, gaur etzan denbora iteko egun bate, bai, ez? Ez, eta nini honek ez da, banekin, orduan, netzako ikaragarrizko sorpresa ez duen espero ez da. Gehiago postu baino gehiago denbora, Ni ez naiz ez puntan ibiltzen, eta ni badakit noaino iristen naizen. Eta, esatu dala laburte inunen ere, antzeko denbora inun, Eta entrenamentuk erabat diferentek nentorren nintzen, orduan, bueno. Hain ez gauden seinale orduan, Urtek aurra digozten ninen, haizu. Bueno, nik hemen bi fenomeno batut. Orduan, zoze galdetzeko izatu generalen, da, ber, zerbait gauen. Nik galdetu nahi nioke, beak esan duen harira, Zegama maratoia egin eta honea, izaleike presioa herrin korritze ez aparte, honea etorri eta lasaitasun horrek beste mentalidade batetik ateatzea. Baita. Eta hemen lasterken gaur barrun ikustek, zatik guk ikuste genuen, erroizpe gainen 8 minutun bano zebiltzatela, ikusizu noiz bai, laian harrapatzeko aukera, planteatu dezu. Ez nire, ez neuken hernio, igo deu laugarrenak hernio nire uzturre igo deu batea, Sara naiztak, ez dakit nola duken izena, laugarren, bai, biok batea igo deu, ikusten nun beha patxal xamar, zetorrela ja, eta bueno, biok igo deu lasai, eta gero da goien buelta eman diot nik. Beha ez dakit, lagunekin, zerbait erateko eta eman die, bat beste, baina ni nerea nahiko lan neuken, eta bigarna errepatzea baino gehiago, perkupatzen zin, laugarrenak ni ez harrapatzea. Eta ikusten nun ni askoz gehiago ez neola. Orduan pixka mantentzea eta esan dezuna presiona bai, posible da, Posible da, nahi gabere eta gero esatez, asko perfile da, nahi zegamako kristerion denbora asko juten zait. Eta gero iristen naiz, arbelargo jetxiera eta txabolatako buelta hortan ikaragarri izatzen dut. Muskularki ez sekula ez dut kalanbrek euki. Eta orduan, asko disfrutatzen dut, baina horreixek faiatu iten, harrikarioik Bueno, denai galdetzei, baina, bueno, helburu bete itezu, edo? Bai, egia esan, karrera hau geneukun, bikotekera biok, Goierriko bi handiaken apuntatuta gonden, dala 2 urte, eta hor, aitzak horrekin apuntatu ginen, azken Goierriko bi handik ez da hin, eta pentsatzen duen hori igual, ez zala ingo, eta egia esan relajatu ingia, entramentuan hori segatik, baina azkenen inindala eta kauen da, atea inbia, eta orduan pixka bat, oizan baino helburue, nik erabat bete dut, bai. Gehio zan, behize, igual irai arte berriz ez eduriko, karrera izte jadanak bete eta daude, oain gehienak dienak, baina, bai behize pixkat. Azkenen bihume lana, bat beste, kosta, zesango izuet, danok dakizu ez dema kostatzen dan. Ateatzea orduan, holako denborak esate izut, postu baino gehiago denborak bat ez pixkat emate izue, ez zordutan ibiltzen ganoitan, azte bure iritsi eta, hori, zazpitan ez natzek janen, esateko, tira, bagoaz. Bai, hori da, bai. Bai, baina, egia da baita, konfinamentun asuntorrekin ere asko disfrutatu dut umekin mendin. Erloju etxen utzi eta behar non pixka bat esate izute. Dala 6 urte inun Goierriko bi handiak, eta gero 5 urte segidan Zegama. Eta, bai. Eta orduan ondo etorri zait. Eta goin berriro, ber. Kontroletan, habituallamentutan, azkenen gauden egoeran gaude, lasai, korrikalarik, lasai sentitu... Bai, oso ondo, gaina asmoan euken esateko, ikaragarrizko lana, bai. Eta, bai, COVID-en neurrin aldetik, eta baita ure. Osea, nahi, batzan apura matentzin ure buruti botatzea, azkenen, gero atzetik jendea dator, eta erateko behar due. Baina inongo momentun, ez diate esan ez bota, ez zer. Ez gaur denatako zion, botatzeko, eateko eta... Batzutan igual gertatu izan doa, zu bota gainetik eta gero igual atzeko keztautiera, ostras. Baina ez, antolakuntza primerakoa, bai.
aitzakik ez. Listo. Bueno, zorionak. Bai, eskerrik Eskantza asko. pizkatuan da, Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, hementxe, Uxo Barandiarekin hizketaldia osatu dugu, eta gure amaiera iristen nahi gaia. Gusta gabiltzen, beste... Ez naiz bakarra zegamak eman aina kentzen dula, pentsatzen duna. Hau herrikoa gaina, Iker. Bai. Azken, baitare elkarrizketa honetan ikusia, presioa irabazteuna barrik ez du ematen. Nahi gabe, gure buruai entrenamentu aurrera joazten egin, ze presioa nahi gabe gure burui jartzeion, eta lasterketako eguna iritsi, eta zergatik etzen datea. Ikusteztan gauzu ege, askotan gure gorputzen, ze... Hau gaina zegaman biziek, ez? Behantzako ere bai herrin jazeatzea eta... Nahi gabe herritaren aurren... Bueno, ba hoxe, hementxe gaudegu, Gaur zenbat ordu bat, ja? Ger, 7 bat ordu. Bai, bueno. Gaur esaio, guk. Eskerrak urki hemen bialduko iguen bestela, hemen segiko genuen guk, beste 7 bat ordu bai. Horrendik ez dago albisteik, ez dakit eguna, pentsatzen ja eldoengo kontrola itxita ongo dala, Hori bestea, ez? Kontrol mugak. Lehen Mikel Lopetik komentatu dugu hemen, ez? Elduen, ez? Iruran jende esente hartiatu hemen da. Kontrolez kanpore jende esente iritxe hemen da gaur. Pentsatzen dut, goikalde hortan nahiko lan izango zala. Orduan, hori faltatzegu pixkat. Elduen kontrol gunea. Aurreko edizio guztietan, bat edo beste bakarrik izan baitie, irura kontrolez kanpo iritsi denak. Ba, ez gaur... Hemendik uste da biela irurako antolatzaileko ardura duentakoa, igual gerturatzeko esate maiu. Bueno, edo Mikeleki jengo du gehiago berriro ere. Hementxe, aitzi berri horrendik, Garaikurrarekin, paseuan. Bueno, a ver, Iñaki Sausti, geldu egingo... Bai. Bueno, sartuko nik, eni guztak gurutze berriko ematez. Iker hemen balima do bintzat edo. Iker bakasen aipatu dugu. Gurutze gorriko ardura duna gaurko egunean. Tolosaldeko 3 tontorren lasterketa honetan. Eta, a ber, berarekin bitz egiteko aukera sortatzen zaigun. Bueno, Jon. Ahí va. Bueno, hemen jendea elmugaratzen ari da oraindik ere. Pozi bintzat, denak gripartxu, semetatik helduta. Guandik gripar pixkatekin sartzea, ez da txarra. Aurreko astetako lana, balio dula izan ikustea. Hemendik aurreko entzago, Jon, iristea garaipena da. Dudik gabe. Hauen erronka irteran seguro alazala. Norbaitek egiko zuen denbora marka bat gurun, eta gaur oso jende gutxik beteko zuen denbora marka hori. Eta hauek garaile batzu dira. Irrifarre horrekin 7 orduta gero iristea helmuga. Bai, aurrenekotik azkenekoa. Aurreneko irabazi dutelako, baina besteak ere helburuak betetzen doazen heinean. Bueno, hemen txaude, gurutze gorriko ardura denarekin, Iker Gartziarekin, eta seiarik onena izango zen, gaur lan gutxi egin izana. Ez dakit Iker, nola gauden? Bueno, arratsaldeon guztioi, lana badago oraindik, eta lana eduki dugu. Uste genuen bezala beroa ez dugu lagun izan. Eta, baita ere, nik uste jende gehienak burujabetasun handiarekin behartzun momentuan proba utzi duela, eta horrei ere nik uste txalautzekoa dela. Eman behar zai horri ez? Honea iristearen ere bai, eta horrek lagundu du asko, dudarik gabe. Gero, badaude buru gogorrak, eta horren kontra, Euskal Herri ninu baino gehiago? Euskal Herri ninu baino gehiago, horren kontra pazientzia, eta, batzuiri zehatu zaie, eta beste batzue, txarraka bilatu dira, eta, horrela. Guain goz, 7 ordu, eta 10 minutu, guaz, Iker, ze balantze bat inberko eno, zenbat jende hartatu dezue, nolako eguna izan da pixkat? Nik uste urte honetan hartatu den urterik garrantzitsuena dela, ez naiz gaizki oroitzen orain arte 13 pertsona hartatu ditugu, kontatu gabe zauriak eta horrelako gauzak, ez? Patologi gehienak, hipertermiak, hipoglusemiak eta kalambreak izan dira, txonkatilen bat ere egon da, baina gehiena hipertermiak eta mareoak eta
horrelako gauzak, ez? Jende gehienak esaten, baino edan dut, eta gatza hartu dut, eta ja, baino eske gaur da ez da egun normala, orduan gatza ez da normala bezala hartu behar, da biderbi gehi lau, ez? Beste batzuek ere uda gehiegi edan dute, eta horrek, bueno, ez da komenigarria izaten, bestela gorputzare, ez di horrei buelta ematen, eta horrek, bueno, denetik izan dezu, ez? Denetik izan dugu. Bueno, larririk, ezer, Iker? Larria... Jende asko falta da, sartzeko emendikan. Ezagutzen dugun bezala larria ez dago. Dena kontrolatua, baina bai hartatu behar izan dugu mendian, todoterrenoekin, eta hemen ere bai metara, ez? Eta asuntzen eraman ditugu, trasladatuak, eta bueno, larri puntu horretan ez, baina bai kontrolatu beharreko gauzak izan dira bai. Bueno, 2017ko hone bai, bero hartan, Iker zure hemen zinen, bai, zer izan zalarrigua, ura edo gaurkoa? Zu pixkat oso barruti bizi izatulako, ez? Bueno, bai, nik uste egua bai egintzula, baina ez dakit, gaurko bezala etzan izan. Nik uste gaina gaurko eguna emanda zeola, bero asko egongo zela, orduan, bueno, nik uste jendea psikologikoek ere... Ja, pixka prestatuta zone bai, prestatuta zeola, ez? Eta batzuk neako eta bestek txarreako, bueno, influentzia izan du horrek ere, ez? 2017an ere lana egontzan, baina gaur bezala ez. Gaur, bero, haundia egiten zuen. Adibidez heldu haienen, jo naiz leno gauza bat ikustera, ez zegoen aire puntxa bat ere ez. Ez zona ez da izik. Ez da izik ere ez, orduan horrek ez du laguntzen, ez? Bai, gehieneko batut, ez? Heldu egingo puntu hori, zulo hori, ez? Bai. Bueno, hauek, bi korrikalari hauek, inoiz etzian pasako kurro jatikan pentsatzet, baina igual, zalantzan bato izango, zeuzuek egion, ez? Zer? Ni desgraziz ez lasterketa honetan, baina pasa gari izan dut. Baina, bueno, galdeketa baino gehiago, mendian zehar lesio ehondienetan jende kolaborazioa, laguntza, prestatuta ikusi zuen korrikalariek. Bai, jendea prestatuta etortzen da, ez? Goizean hitz egiten zuetako lagunkideekin, komentatu diet, horrelako lasterketak nik uste 97% prestatuta dator. Badaki zer datorren, badakia ze denbora egingo duen, jende askok proba hau egin du, badaki. Orduan, gehientsuenak prestatuak. Gauza asko gertatu daitezke eta gertatu dira gaur. Gaur hartatu ditugu jendea prestatuta zegoena. Gorputzak ezezkoa esan du eta horren kontra ez dago gauza handirik egiterik. Baina normalian, nik esango nuke jendea prestatuta, badakiena zer egin behar duen eta badakiena noiz geratu behar duen ere bai. Benetan esaten dizuet, txalotzeko adola, geratu den jendea esan ez, honeaino eta ezin dut gehiago. Bueno, hori ere txalotzekoa dela. Eta hori esan nahi du, jek badakiela eta prestatuta dagoela. Tokatu zoizue baten bati, Iker, ikusi ez dutena ibilbidean zehar, pixkat gaizki dagoena, gomendatzea ateratzeko edo? Zan ez dute olako kasuren bat edo? Bai, izan dugu. Bai, Iruran izan da kasu oso argi bat, eta, bueno, guk azkenean, beti esaten, gu ez gara polizia, gu gomendioa egiten dugu eta 1000 gomendio botatzen ditugu ez, baina gu ez gara poliziak. Bakoitzak izan behar du, beharrekin koherente izan behar du ez. Orduan nik uste momentu horretan, guk zuekin kontaktuan jartzen gara eta hortikan aurrera pixka bat organizazioak izan behar du bideratzen duen personak ez. Badaude, gutxi, baina badaude. Bai, bueno, nik esan, eskertzekoa dela, egiten dezuten lana, bueno, hemen gaude eta hemen aurrek aldena dauzezuen aparato guzti hauek koordinatzea, ez da makala. Korrika egitea bere histori guztikin, igual erresagoa da. Nik beste gabe, galdera baino gehiago eskertza adieraztea, ez? Gure ibilbide guztin, uste inoiz ez dutela beharrik izan, baina irteera iritsi eta Cruz Roja eta dauda ikusteak ja lasaitasuna emateizu eta ja esaten duzuna ez, lo das por hecho ez? Hor daude eta lasaitasuna emateizu eta ez beharrik izan inoiz, baina beti horre onda, eta lasaitasun horrek asko laguntzen du behar dezuna egiteko. Suertez beharrik ez du izan, baina behar izan balitz, hor da haula badakigu, ez? Eta bueno, beti horre da
Gero emaitzak ateratzen die, baina hoi denak hor, bai. Bueno, Iker, Eskerrik asko. Aipatu dugu zure izena, gaur pixka dena koordinatzea, zenbat jende ibilizate gaur egun guztian zer, goizeko 8-tik, 7-tik aldeako jamen zinaten, ikuste dituzugu, baina zenbat jende mutxuzate gaur egun guztien? 21 bolondrez gaude, bai sanitario, bai teknikariak, bai erizainak eta medikuak. Eta gero horietatikan ditugu 5 ibilgailu todoterreno eta 2 bizi euskarri ambulantzi. Hori izaten da dispositibo horrek ematen dizu dispositiboaren pixka bat tamaina, ez? Normalian, normalian, ez dakit, izaten dira rekurtsoa asko ez gutxiago, ez? Goierrialdean badaude beste lasterketa importanteak ere bai, eta badago baten bat oso izen berezia daukana gaina, eta igual gehiago daude, ez? Baina nik uste hemen bai guk eta bai zuek, esaten den bezala ez dena botatzen deula mai gaian, etxeko karrera da, eta gustora gaude eta hartzen ditugu baliabide ditugun gehienak. Horrek jagitun gehu, Gerre? Horrek jagitun. Bueno, gure aldetik, hemen gaude, Jolanda ni, Antolakuntza taldetik ane bai, eta eskerrak eman Ikerrek esan duen bezala, eta... Zein da ibilbide guztin, kezkari gehiena amate izuen tamoa edo gunea, zerbait gertatu ezkeoz, asistentzia aldetioken zailtasun gehien aukiko zen ituzketena. Bi daude, Iker, oso garbia gainera. Bata da, iruratikan gora, Uzturra aldekoa, hor garo batzuk eta dauden zea pista hortaraino, hori bat, eta bestea dudari gabe niretzako bentat erroizpe. Erroizpen ja kilometro desente damakizkizu, ja oso gertu ikusten duzu, larte hortxe eta esaten duzu, hemen ja dena bota barret, ez? Eta nik uste erroizpe jartzen zaitula beretokin. Honeako eta txarreo jartzen zaitu beretokin, ez? Hoiek esango nituzke horrela, ez? Ernillo oso potentia da, baina hasiera da, ez? Eta agian jendea freskotasun horrekin, hori da, ez? Eta gaina oso ondo pasa dira denak, eta feedback hori eduki dut, ez? Baina nik uste hori, bai irura eta bai erroizpe. Oso ondo Iker, mila esker gure partetikan, eta dena ondo bukatzen den, asko ez zaigu faltaia, eta bueno. Egia den. Ez gara oso errezatu zalea, baina gaur errezatu imerko du bizkat. Osea, eskerrik asko. Zairi, animo. Eskerrik asko. Bueno, hementxe Iker Gartzia. Gurutze gorriko ardura nagusi gaur, lan izugarria egin duena. Eta haure ezin dugu bukatu. Iñaki Inxausti elkarrizketatu gabe. Atxaldeon, Iñaki. Atxaldeon, Dirukote, atxaldeon. Esateko modu gaude? Oain bai, nik behintzat oain bai, helduaienik nator da nahiko asperen egin ditut. Bueno, horren intikakin gaudegu, denak hemen, Zatik, pentsatu dugu, Iñaki gaurre ez zen asko geldituko, ez? Mikel Lopetik Antolakuntza taldeko esan digu, bueno, akizan ja jendea erretiratzen joan dela, iruran ere bai, baina kriba hundina generalen zean gertatzen da, heldu eginen, ez? Hango berri pixkat, handi jetxi berria zehazu, Iñaki? Bai, han ja lehenengoa oier iritsi danean eta bere atzetik iritsi direnak ikusitakoan eta luzekoak ikusitakoan. Eta bueno, ordulariari begira eta konometroa ikusitakoan, argi zegoen kriston egun luze izan behatzula unai. Eta, bueno, ze esango izut, zuek ez dakizuenik hemen. Elmugan ikusi dezuena, aurre ikuspen bazan. Bueno, ez dugu komentatu, baina Iñaki da, heldu egin dikan erretiratua geisten dituenan arduraduna. Lanetako bat hori da. Zenba jetxu ditugu gaur, Iñaki? Gaur, 3 viaje egin ditut, eta hango batzuk pena pixkat eman diet, eta beraiek jetxe dituzte beste hainbeste. Eta gero... Zeiten, 25 bat? Bai, jetxi, eta gero bertako jendeak lagunak eta dituzte eta geisten dituzte, ezta? Baina, bai, desente. Bueno, inorri etzaizu tokatu esan beharra, hemen gelditu hai, jetxuko hauteta. Baita ez. Baita ez. Oa indikan elmugaratzear dagoenen bati, esan diegu, baina bueno, badirudi ondo hobeto dijoala eta beste batzui dudaz kezka zeukaten, esan diegu, eta bueno, baiezkoa
erretiratzen aldeko aposta egin dute. Bueno, lehen aipatu dugu, hiruran kontrol muga izaten dela, denbora kontrol muga, helduaren izaten da bigarna, Iñaki, hori da beste gaia, zenbat jende iritsi da, kontrolez kanpo edo... Ba, kontrolez kanpo inor ez da iritsi, baino 7-12 minutuko margenarekin iritsi da azkenengoak. Bai, ordu erdi hau jeistek, ba, hoxe ekarri du. Oso justu sartu dira batzuk. Eguraldi honakin, segurazki margen gehiago eukiko zutela. Bueno, Iker, zure galdetzeko, Iñakiri, dena galdetu ditu ja, baino. Bai, bueno, gurutze barriko izan dioten bezala, ez? Ez dut inoiz beharrik izan, eta baina, bueno, hor daude, ez? Jakitea behar izan ezkeoz, bueno, bakarra mate jaitxiko nau, noa baite, nun baite ateako nahu hemen dioken, ez? Bueno, esan bizota, kaskagorra asko topatu itxezu. Bai, Iker, bai, kaskagorrak, eta gero askotan pentsatzet, ni ere beste adenagonean, ba, hola izango nahi zeda, ez? Baina, nik uste batzutan zentzu pixkatekin jokatu behar da, ze helduaienera dagoen aldapa txiki hori ja, ba, oinez iristen, esatezu, eske, falta zaizunak inoa indikan, eta zenba falta da, esate duzu, bau, ondo bideen, oinez azkar hemendikan, 40 minutu. Gaur geixio, geisten ordu erdi, ikiarria da, ja, dependen nola zoazen. Eta ja, bazte dira, bai, kontzientziatu behar dituzu, biolua joaztera. Eta, hola. Egoskorkerik, pila bat. Urte bateko geldialdia ondoren, ze azkeneko urtetako egingo kontroleko arduradun antolatzaile aldetiken zu izan zea. Nola ikusi ezo abite emte, herrie, jenden jarrera, lasterkarin jarrera? Bueno, batetikan herria beti bezala, ez? Han ez dakiz bat kamiseta more zeuden, beraz oso pozik alde hortatikan. Eta jendea ikusten herriko parten uste baino gutxiko. Bai, poliziran pixkatin behar izan leku batean, bueno, ez nulako nahian jendea pilatzik, baino beko granja aldean jendea, eta oso sakabanatuta, eta kotxea aparkatzea zion, hori urte oso gutxitan pasa dela. Orduan, bai, zabaldu indala jendea esango nuke. Pozik. Alde hortatik, antolakuntza aldetik bere bildur eo kezka puntu bat bagenun alde hortatiken, mendi puntetan ikiteun iruditatik baita ikusi dugu jendea ondo portatu gala, eta bain horrekin, bintzat, beste lasaitasun bat, ez? Antolatzaile ikuspegi hortatiken. Dudi gabe, Jon, dudi gabe, zuke oso ondo dakizu gaina, eta esate dizuet, helduaien behintzat, beste urtetan, baino, bueno, lan mota bat gehiago tokatu zai, baino beste aldetikan lasai. Eta jendeak ere oso, edozein gauza esan da, empatiko, orduan, bai. Irteran izan ditugu anekdotaren batzuk. Kontatu, gutxi gorekin. Baten bat esirik etzun atera ikota, ez? Bai, bat etorri zait, nahiko bukeran da, dena ez diete egin xirateatzea, baina behintzat ikutxu edo erakutsi eta, bueno, txaleko mabarin bat zion, bida, beho ondo jola, sartu bat ditziria. Baina batek esan dit, eguraldi hona diteu, eta ez denet, ja, baina oso argitzeon, txarra edo hona, gutxena, ez enten, mangaluzeko zerbait ekarri. Eta handika minutu bat etorri da, sudaeran batik, ez egit, ez enten, jabe, jazta. Baina olakoak ere bai. Beti izatea, Iñaki, urtere izatea, olako bat. Bueno, hoxe, ez zaigu asko falta ja, Iñaki, gu ja honekin bukatuko dugu ja. Zuek segi. Dena banatu dugu eta ja hitzeiteko askore, bueno, segiko, enun beste 10 bat orduz guk hitzeitzen da. Ez dakit benetan bada, baina hoi hosteleritzako establezimentutan eta gartzen dutena, ez? Se reserva el derecho de admisión bezala, antolaketake olako bat eukiko baluke, akaso, bai, ez dakit. Auskalo. Bueno, hoxe, Iñaki ekin hementxe bukatuko dugu bai hau, plazerra izan da, guke ultra antzeko bat indego hor, Jon, kilometro gutxixoekin, da, hoxe, eskerrik asko Jon, da, Iker berdin. Ez da azkenekoa izango, orduan, datorren urteno trikitilarik esatu bezala, eta zue deitu eta bueltatuko gea, Osea, denbora honetan arrautzak hon bali hemen azpin unuzko etxitak atera genitun, eman diun behotu bakin, silo honi, eta tira. Hoxe, bueno, gure partetik, itorri ja utziko jo ja, hemen jende askori ez da faltako, bukatzeko, eta guk hementxe bukatzen dugu ja gure lana, plazerra izan dela, lehiak. Bueno, berdin, goiz, ez berdin, nik uste hiruontzako, baina azkene... Guztak hori estreno hau, dena, osea, nik uste
egun guztieko entzuten ondana, norbait notatuko zula. Nahiko nobatok gala hontan, baina, haizu, Uztatik egunero, zerbait esan, Jon, orduan. Aspalditik esateana, gaizki esana barkatu. Eta ondo esana kontu hartu, Arek meritue, egun guztie guri hor haitzen ondan arek meritue. Bueno, baixe, eskerrik asko, dena partez da urren arte, gu berriz hemeneko gata. Eskerrik asko, saldo na pasa. Voluntario izatea mundua ulertzeko modu bat da. Ez dago denean, ilusioan eta konpromisoan baizik. Guk ondo dakigu, laguntzarekin dena posible dela. Horregatik orain jasotakoa bueltatu nahi dugu. Gai gara eta hala erakutsi dugu. Badugu mugaren bat ere, baina laguntziko 1000 modu bururatzen zaizkigu. Probatu dezagun. Gure txanda da. Ez didazu esan naiz pasen nuenik. Irama da. Lisone Nature, edertasun eta zaintze naturala.